Egunon, Jaun Andriak, eta egunon, eta ongi etorri gaurko udalbatzaren ohiko bilkurara. Gaur abenduak 17, goizeko 9:00, eta Elizako kanpandorreko kanpaiekin batera hasiko dugun saio honetan, berez, joan den ostiralean bidalitako gai zerrendan 10 gai aipatu genitun, jaso genitun, nion eskioztik bozeramale batzordean hala adostuta beste gai bat erantzi diogu gai zerrenda honeri, beraz 11 gai izango ditugu. 11 gai hoietatik 11 gai hoiek zehaztu ingo ditugu orain momentu honetan, eta azalduta gero eta zuen oniritzia baldin badu behintzat, aztergaien zerrenda berritzat joko dugu, eta hori onartu beharko dugu bilera honen hasiera. Telematikoki egiten ari garen udalbatza, beste udalbatza bat da, eta alde horretatik, hasieratik, hemendik bihoazkie pandemiaren eraginak jasaten ari diren guztiei gure elkartasuna. Ez dirudi berehala bukatuko den kontua denik, eta orduan alde horretatik datozen hilabetetan ere bide beretik jarraitu beharko dugula begien bistakoa da. Gure aldetik, eta denen izenean itzen nahi nuke, elkartasuna eta animoa ere bai. Ze gure bizian aurrera egin behar dugu, eta aurrera egin behar dugu ahalik eta modu seguruenean, binen baita ere ahalik eta modu egokienean, gure bizien garapenerako. Aipatu dudan bezala, eguneko aztergaien zerrendari erantzi egin behar dizkiogu bigai eta formulazioa ere aipatu behar dugu, eta orduan hortik hasiko naiz. Berez, 8. mozioetan, 8. puntu modura geneukan EH Bildu taldeak aurkezturiko mozioa Sahararekiko elkartasunaz, hori beste modu batez formulatu dugu, eta 8. puntu hori horrela geldituko litzateke. Sahararekiko elkartasunaz aurkeztutako mozioak eztabaidatu eta bozkatzea. Eta hor, 2 puntu aipatuko dira, 8.1 eta 8.2 nahi baldin bada. EH Bilduk eta EAJak adostutako mozioa, eta 8.2 PSEk aurkeztutako mozioa. Horrela geldituko litzateke 8. puntua. 9. puntua berriz, motivazio politikoko indarkeriaren ingurunean giza eskubideen urraketa jasandako biktimei laguntzeko proposamenaz eztabaidatu eta bozkatzea. Eta 9.1 izango litzateke EH Bilduk, Agotxanitzek eta EAJak babestutako Egiari Zor Fundazioaren mozioa. Eta 9.2 modura PSEren mozioa. Hortaz, gure gai zerrenda, aipatu dudan bezala, horrela proposatzen dugu osatzea, baina beste orden aldaketa batekin. Hain zuzen ere, Egiari Zor Fundazioko kideek hitza eskatu zuten mozioa aurkezteko, eta orduan beste batzutan hemengo funtzionamenduan hainbat elkarterekin egin dugun bezala, eta ikusita bereziki aurten, oraingo udalbatza hau, gai mamitsu ez hornituta dagola eta zaila izango litzatekela ordutegia programatzea, proposatzen duguna da 9. gaia lehenengo gai izatea. Eta horrela ingo genukena da, lehenengo gai bihurtu eta berez udalbatzaten 5 minutuko azalpena egiteko aukera eman Egiari Zor Fundazioko kidei, haiek azalpena bukatzen dutenean lehenengo mozio hori aurkeztu eta alde diren taldeek interbentzio horik egin nahi baldin badute egin, eta gero 9 bezena, 2 bihurtu dena, PSEek egingo du bere mozioaren aldeko aurkezpena.
aurkezpen horiek egin eta gero, banan-banan, bozkatzera pasako gara. Ados? Argi esan dut, zalantzarik, beste azken gauzatxo bat, hau onartzea proposatzea aurretik. Badugu esperientzia pixka bat, udalbatza telematikoak egiten, oraingoan bereziki zenbait botazio dituzten ezaugarriengatik eskatuko duguna da bai partaide guztiei eta bai jarraitzen ari diren pertsonei pazientzia pixka bat formalki gauzak erabakiak hartzeko gauzak behar bezala egin behar ditugulako. Ez dut uste gehiegi luzatu beharko genukenik horretan, gertalitek eta hala gertatzen baldin bada, barkamena eskatu behar dugu. Beraz, eguneko aztergaien zerrenda berriari onartzeko prest gaude, udal idazkaria galdetzen baldin badigu, favorez. Hasten geha. Txomin Zagarzazu. Bai. Juan Mari Altuna. Bai. Maria Serrano. Bai. Gotzone Larrarte. Bai. Juan Luis Silanes. Bai. Gonzalo Carrión. Bai. Edurne Etxeburu. Bai. Arantza Zurrojo. Bai. Silvia Mazabel. Silvia Mazabel. Galdo egin zait. Silvia. Galdo egin da. Ez da galdu. Espera, Josu, espera. A ver, ya listo. Bihatzakin izaten du baiet. Ba. Nik ez dut. A ver, Silvia. A ver, Marisa. Egon pixkat. Inaiz, bai. Blokeatzen zait ez dakit zergatik. Ez dut ikustenik. Silvia ez da ikusten hemen. Eta, hemen. Bai. A ber, esan dezu baietz, o dozetzi? Bai, baina blokeatzen da ez dakit zergatik, horregatik egin dizut behatzakin. Baina nire... nire... daukat audio. Bueno, baiezkoa, bale? Bale. Listo, bai. Igorren paran. Ni ere aldekoa naiz. Vale. Lupe Queiruga. Bai, alde. Estitxu Erziberea. Bai. Aitzol Arroyo. Bai. Vale. Bai. Jesús Ignacio Álvarez. Josu, bai. Bai. Noemí Odriozola. Bai. Vale. Xavier Isasi. Bai. Xavier Bengoetxea. Ados. Vale. Aho batez onartua. Orduan, ja. Hortaz, lehenengo puntuarekin hasiko gara. Oraintxe aipatu dugun bezala, motivazio politikoko indarkeriaren ingurunean giza eskubideen urraketa jasandako biktimei laguntzeko proposamenak eztabaidatu eta bozkatzea. Eta bat modura, aipatzen ari ginen bezala, EH Bilduk, Abotxanitzek eta EAJak babestutako Egiari Zor Fundazioaren mozioa aurkeztuko zaigu. Horretarako, aipatu dugun bezala, eten bat egin behar dugu, eta eten horretan eskatu behar diegu, atsegin handiz, Egiari Zor Fundazioko kidei azaldu ezaguten mozioaren nondik norako nagusiak. Mesedez, zuena da hitza. Kaixo, egunon. Ni Belén Zabala naiz, soy la sobrina de Josu Zabala, asesinado en fiestas de Hondarribia por la Guardia Civil en 1976, y nuestra familia sí ha sido reconocida como víctima de violencia de Estado, y esto fue un paso muy importante para la familia.
Fue un proceso muy duro, pero ha sido un paso muy importante. Yo creo que es importante aprobar esta moción en el ayuntamiento y que el ayuntamiento te ponga todos los medios para que los hondarribitarras puedan acogerse a este decreto y puedan denunciar la violencia de Estado que han sufrido en la vulneración de sus derechos. Mila esker. Kaixo egunon, Peio mindegia naiz, nik, aipatuko nuke Hondarribitarre bezala, orain dela, usakia, 40 urte jaia, Hondarribin gertatu ziren hainbat gauzak, ez? 82an, torturaren alorretaz aipatzen dugu, eta lege honek baita ere onartzen du tortura eman zela Euskal Herrian, gure kasuan, familia osoa Kosta 19an detenitu izan zen, nire emaztean ama, nire emaztean anaia, guztiak goizeko 9 eramanak izan ziren amezketeraino, kostako baratzeak eta itxolak miatuak izan ziren, eta horien helburua zein zen. Nolabait informazioa jasotzea, hori da informazioa jasotzeko metodoa, Guardia Zibile garai hartan, o polizia garai hartan, detenitu behar izan duzten familia oso bat, azken finean neri detenitzeko hurrengo egunean, eta pasatzeko 9 egun torturatua Madriden, eta azken finean epaitu ondoren desustatzeko, ez nolako ezer ikusi garrik inungo ezerrekin, ez? Hori gauz bada, eta bigarrena, ni bezala, hurrengo urtean, Josu bezala ni 83an, baino Hondarribiko jaietan, Zerrendiriko jaietan, 7 urte berandugo, jaia poliziak akatu nindun, bota nindun keazko pote bat arpegira, jaia hila egondu nintzen, ez dakitzen bat ordu, eta azkenean bukatu nuen, begigar galdua eta itxutua, guztiz itxutua. Bilon arteko harremana zein da, edo lotura zeintzu dira, azken finean jaia akatu gintuztela, Josuri bai noski neri jaia, herriko jaiak ziren, garaietan, herriko jaietan ere, errepresio ikaragarri ematen zen, ez dugu ahaztu behar German Iruñan eta leku askotan gertatzen zena, eta beste lotura bat zein da, Josu Zabala eta ni Lesakako langileak ginela, beraz, lankideak ginela, enpresa berekoak, eta nolabait esan beharra da, pasa direla ja urte asko, eta orain ari gera mozio hau nolabait aurkezten, ea garatzen duen, alik eta jende gehien oneri itxasteko edo lotzeko, edo turak lortzeko maila honetan, ez? Asko kostatu da onaino nahiatzea, aipatu behar dute Patxi Lópezek hasi zen, baina ni ja Joseba Azkarragakin hasi nintzen ja bileratan egiten, Ibarretxe jauna lehendakari zenean, Patxi Lópezek dekreto baten bitartez areagotu zuen prozedura, eta gero poliki-poliki gobernuak negoziatu dute Madridekin, eta orain gauden Helen Zabala aipatu duen bezala, nire ustez herrian eta hausnarketa egin beharko litzake gai honen alorrean, eta eman beharko litzake hainbat pausu herritarrek, eta represioa olako kaltetuak izan diren herritarrek, nolabait, jakin dezaten behar den bezala, zetik aurkitzen ari gera, gero eta jende gutxi aurkezten ari dela beraien azalpena o beraien eskaera nolabait jaurlaritzari. Beraz, ikusten ari gera, edo astuta daukatela jende asko, edo ez dutela berritu nahi, beraien egoera, hainbeste urte pasata gero, edo ez dugula ezagutzen benetan zeintu izan ziren kaltetuak hainbeste urtetako errepresioan, baita esateko, ez? Beraz, nik honekin bukatuko nuke, eskatuko nik zueke mozioa aprobatzea, eta ahalik eta gehien saiatzea Hondarribiko herritarrek jakin dezaten honetan gaudela. Eskerrik asko. Bai, mila esker, bidei, Belen eta Pello. Guk orain ondo iduritzen bali mazaizue, nolabait, Egiari Zor Fundazioaren aldeko mozioa, mozioaren aldekoek interbentzioa egin dezakete, eta gero
PSEek egingo du bere mozioaren aurkezpena eta aldekotasuna eta gero bozketarik egingo digu. Beraz, alde horretatik hitza hartu nahi dutenak, esan nahi dut hitza hartu dezakete, bai AJ, bai EH Bildu eta bai Agotxan hitzen ordezkariek. Bai. Bueno, lehenik eta behin egunon, eta eskerrik asko mozio hau Hondarribiko Udalaren aurkeztetik. Esan Agotxan hitzen partetik begi honez ikusten dugula mozio hau. Hau da, azken finean, eta hori udaletxeko bakeola lanketan haien oinarritan dagoen giza eskubide urraketa ororen aitortza egin beharra daukagu. Hau da, zuek zioan ekartzen duzutena, bai izan eraildako, izan torturatu eta izan pertsona zaurituek aitortza bat beharrezkoa daukate. Oraindik ere, eta zuek aipatu bezala, urte gehiegi gure ustez pasa dire, oraindik aitortza duin bat gabe, erreparazio bat eduki gabe, eta guk uste dugu, kasu honetan, baliabideak edo eduki badauzkagula, horrelako aurrera pausoak eramateko, ez? Oraindik ere lan asko dugu egiteke alor honetan, eta honelako egitasmoak edo ekimenak begi honez, eta gure aldetik behintzat horien babesa egingo dugula. Besterik ez, eta eskerrik asko ona mozio aurkezteagatik. Eskerrik asko Itzol. Bai, Xavier. Egunon, nenekeri. Eta eskerrik asko Egiari Zorren izenean etorritako azaltzeko haien testigantza. Egia esan, guretzat mingarria izaten da horren beste urte pasa ondoren oraindik horrela egon behar izatea, baina hala da. Eskerrak ematean guk aleginak egin izan ditugu mozio hau hona ekartzeko. Nahiko genuken hau batez onartzea, guk uste dugu bizikidetza denon artean eraiki behar dugula, eta biktimen kasuan aitortza, erreparazioa eta egia eskubidea. Eskartu nahi dugu azken urteotan Egiari Zor Fundazioak egiten duen lana, batez ere baztertuenetako biktimak azalera ekartzeko eta azaltzeko hori. Beraz, gure EH Bilduren izenean, gure babesa eta animoak zabaltzea. Eskerrik asko. Bai, EAJaren izenean guk ere bat egin dugu mozioarekin, eta alde horretatik gure ustea da adierazpen mailara iristeko moduko gaia dela. Eta horrelakoetan ezin denean, mozio izaerari eutsi eta ahalik eta adostasun handiena bilatu eta bozkatzeko. Bai, aipatu nahi nukela, Hondarribiko Udala ari dela bizikidetzaren alorrean alderdi politiko guztien parte hartzearekin zenbait urtez foro batean, gainera foro horrek ere izan zuen momentu jakin batean ere herritarren parte hartze foroa, eta beraz, gure ustez bide hori egokia da, bai gaur aipatzen ari garen gaiaren lanketarako eta bai beste hainbat gairen lanketarako. Beraz, honen alde gaudela adiraziz, horixe bukatu nahiko nuke, nire jardun hau. Eta, ondo irutzen bali mazaizue, orain talde sozialistatik aurkeztu den mozioa edo egin den planteamenduaren aurkezpenari guztizko zuzenketa, hobeto esan, guztizko zuzenketari hitz egiteko aukera eskainiko digu. Beraz, zuena da hitza. Entzuten da? Bai. Bai. Vale. Bueno, nik hartu nunean propuesta enmienda moción Fundazio Egiari Zorrei buruz,
ikusten dugu mozioa, nik uste dut bere borondate onak ditula. Nik horren borondateen kontra ez nago. Baina gure aldetikan ikusten dugu orain arte jorratu diran bideak baliotsua direla, eta gure helburua da dauden bideak jorratzea. Nik uste dut hortian kanpoa askotan erabiltzea gauzak askotan oso ez kontraesanak, bezina askotan bideak beste bide batzuk hartu lezakeela. Nik uste dut orain arte izan ditugun bideak honetan egia da onditu beharko direla, jorratu beharko direla, eta beste erabateko izan beharko dutela, baina nik uste dut bide bat asko onda dela. En todo caso, propuesta la enmienda de moción de la Fundación Guía Isor. Enmienda a la totalidad. El Pleno del Ayuntamiento de Hondarribia valora positivamente la labor desarrollada desde el año 2012 por el Gobierno vasco para el reconocimiento de las víctimas de abusos policiales recurridas en Euskadi en el contexto de la violencia de motivación política e insta al departamento competente a seguir trabajando en esta misma línea, siendo proactivo mediante campañas específicas en la detección de personas que pudieran ser objetivo de este procedimiento reparador. Gure mozio hortik handijoa, eta gure argumentarioa pixka bat horrei pixka laguntzeko izango litzateke hau. El compromiso del Gobierno vasco con el reconocimiento de las víctimas ha sido y es una realidad desde la 9ª legislatura del Gobierno vasco, año 2009, diciembre 2012, en la que se aprueba en el primer decreto liderado por Idoia Mendia para la reparación de víctimas de abusos policiales cometidos entre 1960 y 1978. Fue este un primer paso que tenía un ámbito temporal limitado, dejando para un ulterior momento la extensión de la política de acompañamiento a las víctimas. Y es así que en la 10ª y 11ª legislatura se avanzó en este objetivo, aprobando en el Parlamento Vasco la Ley 12/2016 del 28 de julio, de reconocimiento y reparación de víctimas de vulneración de derechos humanos en el contexto de la violencia o motivación política en la Comunidad Autónoma del País Vasco, para el periodo comprendido entre 1978 y 1999. Y así como la Ley 5/2019 de modificación de la anterior y el Decreto 20/2020 de desarrollo del procedimiento de reconocimiento, y desde el año 2012, al amparo de los diferentes instrumentos legales, se han reconocido 187 víctimas, Decreto 107/2012, además de otras que forman y están formando parte de la política pública de desarrollo del Gobierno en esta materia de reconocimiento. Actualmente, y después del trasiego de recursos que han tenido la Ley 12/2016 y la aprobación del Decreto de Desarrollo, está en activo la Comisión de Valores de Víctimas, compuesta por expertos, historiadores, psicólogos, médicos, forenses y juristas. Le corresponde a esta comisión valorar las condiciones de víctimas de los casos que representen. El reconocimiento es algo que fortalece al Estado de Derecho y todas las dificultades se han ido solventando desde la convicción compartida de que los gobiernos de España y Euskadi, en la necesidad de dotar de seguridad jurídica a todo este proceso, han realizado finalmente un trabajo expresamente avalado por el Tribunal Constitucional. Hau da gure objektiboa eta gure helburua hortik handi joazte. Horregatik, gure botoa enmienda honeri limizikoari kontrako izan da eta izango da gure aldekoa. Mila esker, Josu. Orduan, bi proposamenen bozketari ekingo diogu. Udal idazkariak esaten digun momentuan, bat izendatu dugun Egiari Zor Fundazioko mozioaren inguruko bozketa egingo dugu lehenengo. Txomin Zagarzazu. Bai, aldeko botoa. Juan Maria Altuna. Bai, aldeko botoa. Maria Serrano. Bai. Gotzone Larrarte. Aldeko botoa. Juan Luis Silanes. Aldeko botoa. Gonzalo Carrión. Aldeko botoa. Edurne Etxeburu. Aldeko botoa. Arantza Zurrojo. Aldeko botoa. Silvia Mazabel. Eskuarekin esaten du baietz. A ver. Vale. Es arriba, tenías en la otra pantalla. No, ya le he pasado. A ver. Claro, vale. Igor Remparan. Ni ere aldekoa.
Lupe Keiruga, Bai, aldeko botoa. Estitxu Ortiz Berea, Aldeko botoa. Aitzol Arroyo, Aldeko botoa. Josu Álvarez, Txon, kontrako botoa, ez da entzun, bai, orain bai. vale. Noemí Odriozola, Sí, voto en contra. Xavier Isasi, Bai. Xavier Bengoechea, Alde. orain bigarrena. Behatzi bi izendatu duguna, edo, bai. Txomin Zagartzazu, orain ez dioten zuten alkateari, gatziz dio. Barkatu. Ez botoa. Vale. Juan Mari Altuna, Ez. María Serrano, Ez. Gotzone Larrarte, Ezezko botoa. Juan Luis Silanes, Ez. Gonzalo Carrión, Kontrako botoa. Arantxa Zurrojo, Kontrakoa. Edurne faltada. bai, Edurne Etxeburu, Ez. Silvia Mazabel, Ez. Igor Renparan, Kontrakoa. Lupe Keiruga, Kontrako botoa. Estitxu Urtiz Berea, Kontrakoa. Aitzol Arroyo, Kontra. Josu Álvarez, Alde. Noemí Odriozola, A favor. Xavier Isasi, Ez, aurka. Xavier Bengoechea, Kontra. PNV, EAJ, EH Bildu eta Vox adostutako mozioa onartzen da 15 boto Eskaria, alde, izango da abotsa nitz. abotsan hitz esan dut. Ez, abots, esan duzu Bueno, eta. vale. Abotsan hitz eta Euskal Herri Bildu adostutakoa 15 boto alde, 2 aurka. Eta PSE Euskadiko Ezkerra aurkeztutakoa 15 kontra eta 2 alde. Orduan, geratzen da onartua EAJ, EH Bildu eta Abotsanitz taldeak aurkeztutakoa. Eskerrik asko, orduan, bai, eskerrik asko Belen eta Pello, eta, bueno, orain ja beste gaiekin jarraituko dugunez, eskatuko dizuegu, mesedez konexioa usteko, eta ondo izan, eta laizter arte. Mila esker. Eskerrik asko. Bigarren gai modura, ordaintzeko batez besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko 2020ko hirugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Bai puntu hau eta bai hurrengo bilek ere berri emateak direnez, eskatuko diot Ogasun Zinegotziari aipamen bat egitea, eta gero interbentziorik egin nahi baldin badire, egingo dire. Bai, Juan Mari. Bai, eskerrik asko. Udalbatzari berri ematen zaio ordaintzeko bataz besteko epeari eta merkataritza operazioetan dagoen berankortasunari buruzko hiruhilekoen informazioa. Kasu honetan, txostenak informazio du hiruhilekoen egindako ordainketak, bai hiruhilekoen pagatutako berandutze interesak, bukaeran pagatzeko dauden fakturak edo zuriketa agiriak, eta baita ere hornitzaile egindako ordainketen bataz besteko epea. Eta osotasunean ordainketaren ezarritako bataz besteko epea legez 30 egunekoa da, eta espedientian eranzten den bezala lortutako ordainketaren bataz besteko epea bateratua 13,46 egunekoa da, legeak ezarritako ordainketaren bataz besteko epe barruan. Eskerrik asko. Hitz hartu nahi du baten batek? Ez, aurrera egingo dugu.
Beraz, berri eman da, eta hirugarren gaia hartuko dugu. Eta hirugarren, egia esan, hirugarren eta laugarren gaiak gai berari dagozkio, baina epe desberdinei. Aurrekontuaren ejekuzioari buruzko 2008ko bigarren hiruhileko informazioaren berri ematea. Juan Mari? Bai, eskerrik asko. Berri ematia da, eta aipatzen den bezala dokumentazioan agertzen da, Hondarribiko Udala bete egin du eskatutako informazioaren igorpenaren obligazioa, eta epe barruan egin ditu, eta hemen kontuak agertzen diren bezala bai Excel horrian banatutako dokumentazioan, bai alde batetikan sarrerak bigarren hiruhilabetetan, hau da ekaina bukaera arte, eta baita egindako gastua bata besteakin. Eta hor agertzen da argi nolakoa den, egun bigarren hiruhilabetean naiz eta ja abenduan egon, tokatzen zen horrela ekartzea, eta hor dago dokumentazioa. Hitz hartu nahi du baten batek? Bai, Igor. Bai, egun on guztioi eta mi esker hitza emateagatik. Soilik adierazi puntu honetan hirugarrenean sakonduko dugulako, urrengo puntuan hobeto esan da sakonduko dugula gehiago, baina hori, bigarren hiruhileko aurrekontuaren gauzatze maila abenduan 17an eztabaidatzen egoteak bere balioa nolabait kentzen dio erraminta honi, eta sakonkeran uste dut egokiago izango dela hirugarren hiruhileko betetze mailari buruzko puntuan, hau da hurrengo puntuan gaiari buruz pixka bat gehiago sakontzea. Beste norbaitek hitz hartu nahi luke? Ez, orduan berri emantzat mango dugu, eta orain aurrekontuaren ejekuzioari buruzko hirugarren hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematea. Ez dakit, Juan Marien aldetik beste argibiderik behar den? Bai, aipatu den bezala ja abenduan 17an gaude, baina espediente hau orain ekarri da udalbatzara, eta alde batetikan sarreratan ikusten da nola dakon sarrera zerako aurrekontua, gehitutako aurrekontu ere, bete beharrak jasotako gordina bai bat eta bigarren rekaudazioa, eta gero urte bukaierako estimazioa kontutan izan, kasu hontan, Foru Aldundiko programa baten bitartez egiten dela egindakoa, eta kontutan izan estimazioan 32 milioi batzireun azaltzen badire onartutako aurrekontua 22.000 izan duzen borobilduta, eta egindako gehiketak kredito aldaketetan 10.000.000 izan dira aktibo finanzieroetan, eta horiek bai edo bai ezinezkoa dire sarrera bezala, naiz eta programan horrela egin, ez dira gauzatuko sarrera bezala, altxortegi gerakinetik atera direlako. Beraz, izan biharko litzateke 10 milioi euro horiek gutxiago, baina jakiteko sarreratan ez direla sarrera horiek egongo. Eta beste alde batetikan, gastotan, hasierak aurrekontua, baita ere gehitutako aurrekontua, bete beharrak, ordainketak, egindako ordainketak, eta estimazio ere, horra gertzen dira, datu guziak, bai pertsonal alorrean, gauzatutako ordainketak, zerbitzutan ere bai, transferentzia arruntetan ere bai, eta baita ere inbertsioan gauzatutako aurrekontua. Eskerrik asko. Bai, Igorrek lehen aipatu duenez, pentsatzen dut orain. Igor, zure txanda. Bai, mi esker. Bueno, hirugarren hiruhileko gauzatzen mailaren datuak erraztu zaizkigu udalkideoi taula hau atzo arratsaldez, eta, egia esan, azterketarako denbora nahikorik ere ez dut uste izango genuenik udalkide guztiok,
Baina, bai eskertuko nuke, nolabait aipatzen direnean berri ematea, baino herritarrei ere informazioa emateko tresna ere badugula hau, eta azalpen ulerkorrak egitea eskertuko litzateke. Eta hemen galderaren bat egitea ezinbestekoa da, baina informazio iturri interesgarria da. Interesgarria da, aurrekontuaren ejekuzioa hitz egiten ari garenean, ikusten dugulako beste behin ere diru-sarreraren atalari dagokionean 100-tik 100-dik gorako hainbat atal baditugula aurrekontu honetan edo ejekuzio honetan. Zergei dagokionean, zuzeneko zergak adibidez 100% jasoak ditugu 3. hiruhilerako. Eta, diru-sarrerei dagokionean urtero bezala aurreikusitakoa, baino diru-sarrera handiagoa izango dugunaren estimazioa egin dezakegu 3. hiruhileko honetan. Kontutan eduki behar dugu, adibidez, zerga zuzenak kobratzerako garaian udaletxeak ekitaldi honetan egindako prozedura berezia izan dela, gaixotasunaren ondorioz, baino baita ere zerga asko modu berdinan edo momentu berdinan kobratu izanak herritarrekiko gaizkiegonak sortu dituztela edo adierazi nahi dugu, eta hurrengoren batean horrelakorik gertatuko balitz, sentsibilitate gehiagorekin jokatzea eskatuko genuke. Aldiz, gastuei dagokionean edo programaen ejekuzioari dagokionean, hemen azalpenak ematea ezinbestekoa dela iruditzen zaigu. Izan ere ikusten dugu, gauzatze maila oso txikia dela urtarriletik irailerako tarte horretan. Azaldu beharko zaigu, estimazioak hemen aipatzen diren estimazioak betetzeko inolako programarik badagoen, edo izan ere ez dugu ulertzen nola urtarriletik iraila bukaera bitartean adibidez pertsonal gastuetan 155 gastatu dela aditzera ematen dela, baina estimazioa, urte amaierarako estimazioa 100%eraino gastatzeko estimazio bat egiten dela. Nola gastatuko dugu pertsonalean 155 9 hilabetetan 155 gastatu dugunean. Inbertsioi dagokionean ere, zer esanik ez. Aurreikusita ditugu 7 milioi eurotik gorako inbertsioak, eta lehenengo 9 hilabetetan onartutako obligazioak 350.000 eurokoak dira. Baina hala ere, adierazten zaigun estimazioa da 7 milioi euro terdi inbertituko ditugula 2020 urte honetan. Nik uste dut, azalpenak behar dituela. 9 hilabetetan 105 besterik edo 105 iritsi ez garenean, nola ingo dugu inbertsio programa bat 185koa geratzen diren 3 hilabetetan. Eta transferentzia arruntetan eta beste ataletan gastu finantzariotan eta berdin. Azken finean ikusten dugu gastuen atalean oso urrun gaudela, aurreikusitakoatik oso urrun, 33 milioi aurreikusi ditugu 2020 ekitaldi honetan gastatzeko, eta aldiz, lehenengo 9 hilabetetan 11 milioira besterik ez gara iritsi onartutako obligazio horietan. Hau da, bi eren erabili gabe lehenengo 9 hilabete hauetan. Hala ere, estimazioa mantentzen da urte amaierarako 33 milioi horietan. Nola gauzatuko dugu aurrekontu hau? Abenduak gaude, eta uste dut orduan, abenduak 17an, informazio hori izango du udal gobernu taldeak ja, eta azalpenak ulergarriak eta datu hauek nolabait
digeritzeko modukoak izan daitezela adieraztea eskertuko genuke. Bai, eskerrik asko Igor. Aipatu bezala, aurreko bigarren puntuan aipatu bezala, alde batetikan sarreratan hasierako aurrekontua, berriro azalduko naiz, gehitutako aurrekontua, bai betebeharrak eta jasotako gordina, bai bat eta bigarren zutabea. Eta hirugarren zutabe hori ekitaldi itxiak, eta hor agertzen dire kopuruak, bai 22 milioi laregun, 32.000 200 borobilduta, eta jasotako ekitalditan 10 milioi 700 eta 1.500.000. Eta lehen aipatu bezala berriro azalduko dizuet, estimazioa bai edo bai programa batean egiten den bitartez, Foru Aldundiaren bitartez programa batean estimazioa jartzen ditu hasieran onartutako aurrekontuen estimazioak. Naiz eta jakin lehen azaldu duten bezala, kasu hontan kreditu gehigarriak 8. atalean aktibo finanziaroetan 10.983.000 euroko sarrerak sartu direla, sarrera horiek programan horrela joan behar du, programa kuadratu behar dulako, baina sarrera horiek ez dire inoiz gauzatuko, zati diru hori, kopuru hori 10 milioi horiek, altxortegi gerakinatik ateratzen dira, lehen azaldu duten bezala. Eta gastuetan ere argi azaltzen da. Lehengo, bigarren aldiz emandako azalpen hori, berriro diot, gastotan ere berdin, alde batetikan, hasierako kredituak, gehitutako kredituak, eta gero egindako ordainketak bai partida guzitan. Bai pertsonalean, bai gasto korrente eta zerbitzutan, eta baita transferentzi arruntetan eta kapital inbertsioetan ere bai. Eta kopuru alde batetikan hasierako aurrekontua 22.000 gehituta badago beste 10 milioi eurokin, obligazioak, hau da, betebeharrak ia 11 milioikoa dira, eta ordaindutakoak ia 12 milioikoak ia. Eta berrirore bukaieran kuadratu behar du, naiz eta hola izan, hori dela ez dela gauzatuko, baina programak ala dio, eta nik uste dut zuek ere lehendikan azalpenak eman direla, eta inolago arazori gabe eman behar diren azalpen guziak emango dira. Noski baietz eskerrik asko. Barkatu, galdera txiki bat erantzuteko geratzen zaidana. Estimazio hauek, hirugarren hiruileko gauzatzen mailarekin, estimazio hauek eta bizidun krisi, osasun eta ekonomi krisi honetan, Hondarribiko udalak 2020 urtean superabita izatea aurre ikusten du berriro? Mikrofono, Juan Mari. Mikrofono, favorez. Bai, barkatu, eskerrik asko Igor eta Txomin. Bai, kasu hontan, puntu honetan gaude, hirugarren hiruhilabeteko gastu eta sarreren berri ematea, eta noski gauzatzen ari direla. Dena jakin badakigu aurten egoera berezi hontan ze zailtasunak egondu diren egunerokotasuneko espediente guziak aurrera ateratzera, eta jakin badakigu ez dela gauzatuko bat alde batetikan zenbait sarrera, eta bai beste alde batetikan gastu batzuek ez direla egingo, hori jakina, eta urte bukaieran bukatzen denean dokumentazio hori izango dezute, eta dena den programan ejekuzioa ere hor dago partida guzian ejekuzioa, eta jakina erantzuna galdetu duzunari badakizu erantzuna, eta berriro izango diot. Ez dugu gauzatuko aurrekontutan jarritako gastu guziak. Eskerrik asko. Bai, beraz, gai honi buruzko berri ematea zen gure egitekoa, eta berri eman da. Hurrengo gai hartuko dugu. Bueno, bada beste interbentziorik? Bueno, nik dana dela, honei buruz, ez, bakarrikan azpimarratu, bueno, nik uste dute, está dentro de lo normal, ¿no? Yo creo que es claramente, yo creo que a nadie nos engaña nada, ¿no? Yo creo que también este año seguramente no. Yo creo que con las cifras de alguna forma que se han planteado, el remanente de tesorería del año 2020 pues va a ser también muy importante. Yo creo que eso de alguna forma va a quedar muy claro. De todas formas, pues es evidente. Yo creo que eso no hay que
no hemos descubierto la pólvora. Yo creo que la cosa va a ser así y simplemente decir que, bueno, que así será. Punto. Mil esker, Josu. Beste norbaitek? Orduan, aipatu dudan bezala, lehen udala batzordetik datorren gaia dugu hurrengoa, eta lehen laugarren gai modura geneukan, orain, bosgarren gai modura formulatzen ari garena. Eta da 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeari buruzko proposamena. Eta eskatuko diot, oraingoan ere Juan Mariri, azaltzea zer den ekartzen den proposamena eta zein ingurunetan egiten den. Bai, eskerrik asko Txomin. Azken finean ekartzen den dokumentua aurrekontuarekin batera onartu behar dena, bai edo bai, eta batzordean diktaminatu genuen bezala 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzeari buruzko proposamena. Alde batetik dokumentazioan badugu udal batzordearen diktamena, baita 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda egindako zenbait egokitzapenekin, eta baita ere agertzen den dokumentazioan ikusten dugun bezala, bat karrerako plantilla organikoa, karrerako funtzionarioak funtzionarientzat gordetako plazak, plazaren izenak, kopuruak, taldea, egoera, eta baita ere, hemen agertzen da, behin-behineko langileengotzat gordetako plazak eta pertsonal laboralentzat gordetako plazak. Kasu honetan, udaletxean dauden langile guztien zerrenda hor agertzen da, eta kasu honetan konkretuan argi utzi behar dugu, gure gaur egun indarrean dagoen plantilla, karrerako funtzionarioak 37 funtzionario daudela, behin-behineko bitarteko funtzionarioak plazak 17, behin-behineko langileak 2, mugagabe esfinkoak 4 euskaltegian, bitarteko funtzionarioak eta ordezkapenak 9 daudela, behin-behineko langileak 4, eta aldi baterako egitarauak, hau da, programak 38. Programa hoetan zehaztuta urtean zehar informazio eman den bezala, programatan idazkaritzan 2 pertsona daude, gizarte zerbitzuetan 5 pertsona gehitu dira, ogasunian 2 pertsona, zerbitzu teknikoetan 2 pertsona, kulturan pertsona bat, kontratazioan 3 pertsona, udaltzaingoan agente zibikoak 5 pertsona, brigadan elektrizitate zerbitzua 3 pertsona, eta udaltzaingo laguntzaileak 15 pertsona guztira 38 horiek egiten dituztena. Hau da, momentu honetan 122 pertsona ditugu gaur egun lanian udaletxean. Eta honi gehitu behar diogu, bai edo bai, beste 19 langile urtea bukatu baino lehen hasi beharrekoa. Bai, enpleo sustapen programa, lanbide eta enpleo sustapen programan sinatutako hitzarmena berri emana dagola, 17 orokorrean 17 pertsona eta gaztentzat enplegu sustapen programa 2 pertsona gehiago. Denetara, 19 pertsona urte bukaierarako lanean hasiko direnak eta guzti honek koste hau eragin badaka ja kontutan hartuko dela ja sinatutako hitzarmenean, udalarentzat 510.000 euroko gasto bat. Hau da, 19 pertsona langabezian zeudenak, kasu honetan, herriko ekonomia bultzatzeko beste programa bat da hau, eta hau da langilegoaren egungo egoera eta bozkatzeren ematen dena 2021ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda. Eskerrik asko. Bai, esku hartzeak, hitzartzeak, bai, Igor. Bai, eskerrik asko. Ez dakit, hemen adierazitako azalpena eta jaso dugun dokumentazioen artean ez dute bat egiten, baina hala ere eskertzen da erakusten baitute udal honetan daukagun langilegoaren edo estruktura bat. Eta ikusten dena da, eta emandako azalpenaren arabera ikusten dena da,
daukagun lanpostuen zerrendak ez duela bat egiten adierazten zaigun langilegoaren estrukturarekin, gabezia handiak ditugula. Eta urte luzetan ari gera gai berdinataz gora eta bera konponbiderik edo ezin lortu. Espero deu, eta gure aldetik behintzat inalak egingo ditugu, hartzen diren neurri berriekin nolabait, epe laburrean urratsak edo fruituak ematen hasiko ote den langilegoaren egoera honi iraultzeko lanketak. Gogoratu beharra daukagu, eta ezinbestean gogoratu beharra daukagu, azken urteetako langilegoa kontratatzeko deialdi publikoak ez direla gauzatu. Alde batetik, eta nabarmena da horrek ondorio dituen guzti honetan dauzkan ondorioak. Lanpostu asko dira publiko egin direnak eta boletinean publikatu direnak eta kontratazioa gauzatu ez dena. Aldiz, programen bitartez eta aldi baterakotasuna bultzatuz egin diren kontratazioak ugariak dira. 38, ez banago oker, aipatu du Mari Altunak jaunak. Zer esan? Jaso dugun informazio honetan aipatu da udal plantilla organikoan 54 lanpostu hutsik bezala azaltzen direla. Horietatik 19 aldi baterako edo interinitate kontratuekin kontratatuta, baina beste 25 hutsak daude. Programa batzun bitartez kontratatzen dira, baina ez daude horiek lanpostuen zerrendan, ez da plantilla organikoan, aldi baterako lanak egiteko dira programak. Ez lanpostu estrukturalak betetzeko. Eta Hondarribian tamalez, aldi baterakotasunaren sistema erabiltzen da maiz estrukturalak diren lanak burutzeko. Bai legediak, baina baita gure egitasmoek ere adierazten dute aldi baterakotasuna 8% iritsi behar duela gehienez jota. Eta hau 60%tik gorako tartean gaude, langileen aldi baterakotasuna. Bizi proiektuak eman behar dizkiegu langileei, ez aldi baterako proiektuak, bizi proiektuak. Eta horretan lanean jardungo dugu, egoera ezegokia dugu, nik uste dut behin baina gehiagotan konpartitu izan dugula langilegoen inguruko kezka eta egoera ezegoki hau, baina urratsak eman behar dira. Eta beti aipatzen zaigu urratsak emateko asmoa badagoela, eta espero duguna da urratsak ematen hastea, eta plangintza, ahotsan hitzu daltaldeak eskatu duen lehenengo gauza izan da, plangintza bat egin dadila 2021 urteko lehen hiruhilabetekoan albalitz, datozen urteetan nola burutuko dugun aldi baterakotasun tasa hori jaistearen lanketa eta lanpostu zerrenda berri eta eguneratua 21. mendeari erantzungo diona, eta ez gaur egun duguna bezala 20. mendeko lanpostuen zerrenda bat, 21. mendeko beharrei erantzungo dion lanpostuen zerrenda bat burutzea. Eta hori burututa noski, lehen aipatu dudan plangintza, nola gauzatuko dugun lanpostuen zerrenda hori kontratazio publiko eta egonkorren bitartez. Mila esker. Bai, zuri Igor. Xabier Isasi, hitzartu nahi du? Bai.
gai honetan nik aldera batzuk badauzkat. Igorrek bota du aldi baterakotasun, nik egia esan datuak batzutan bildu ditudan dokumentutan aldaketak ikusi izan ditut. Hori galdetu nahi nuen, nola zaegoeratan dagoen aldi bateko lanpostu horiek zenba diren eta zaegoeratan dagoen. Bestetik beste galdera bat badaukat hizkuntza eskakizunei buruz. Ibili naiz, claro, hori begiratzeko lanpostu edo ez dakit langile ote den. Pentsatu nahi dut hizkuntza eskakizunak agertzen direnean lanpostuei dagozkienak diren. Jakin nahiko nuken betetzen maila zenbatekoa den. Nik kalkulatutakoan ikusi izan dut oraindik badagoela lehenengo eskakizun mailan 11 edo gehiago direla, eta jakin nahi nuke zegoeratan eta helburua jartzen dituen tokiko gobernuak hizkuntza eskakizunei dagokienez. Bestetik, goi mailako teknikarietan eta banaketa aztertzerakoan ikusi dut badagoela idazkaritzan 15 lanpostu, kulturan 12, kontuhartzailetzan badirela 6, hirigintza obrak 19, 22, baina ia posible ote den datu horiek eta lehen txisunek aipatutakoa guri helaraztea hobeto ulertzeko gure udal langileriaren egoera. Galdera zehatza batez ere interes berezia daukaguna da hizkuntza eskakizunei dagokionez, ze betetze maila dago lanpostu eta langileen artean, ia bat datozen, langile bakoitzak duen hizkuntza gaitasuna parkatu. Ote dagokio lanpostuaren hizkuntza eskakizunari eta ze helburuak jartzen diren horretarako. Eskerrik asko. Bai, galderak egin direnez erantzuteko. Bai, eskerrik asko Txomin. Xavier, zurekin hasiko naiz, gero Igorrekin bukatzeko. Alde batetikan, hor daude 2021ko lanpostuen zerrenda, hor dago zerrendatuta izenekin, lanpostuen izenekin, noski ez langileen izenekin, eta egindako bigarren galdera bat. Hizkuntza eskakizuna perfil linguistikoa den hori, hor agertzen da lehenengo idazkari handerengatik, laugarren mailagatik, hirugarren maila bitarte, bigarrena eta aipatutako esandako zenbait langilegoa lehenengo hizkuntza eskakizuna. Denborakin arauak aldatzen joeten dire eta baita ere zenbait langile urte asko dituzte eta bere garaian eskatutako euskara eskakizun maila orokorrean ni dakitenez eguneko egunak hilabetetzen du, baten bat agian egon daiteke, baina azterketa egiterako orduan, oposizio hitzerako orduan, lanpostua duten langile guztiak euskara eskakizun maila perceptiboa izan behar du aurretikan. Beste galdera, bigarren aurretikan egindako galdera, zerrenda alde batetikan 2021ko plantilla organikoa lanpostuen zerrenda hor dago, eta baitare egindako bai batzordean dagon langilegoa alde batetikan hemen agertzen da, karrerako funtzionarioak hor bai lanpostu zerrendan agertzen da, bitarteko plazak ere bai, behin-behineko langileak 2 pertsona daudela esan den bezala hori ere bai, mugagabe esfinkoak 4 pertsona, euskaltegikoak hau dira mugagabe esfinkoak, eta ordezkapenak behin-behineko langileak egoera berezi batien behin-behineko langileak 4 pertsona eta programatan 38. Baina nesken 38 guzti hauek bere momentuan bai batzordean bileratan aipatzen den bezala eta noski lanpostu hauetan lanean hasteko izendapena egiten dena da, alkatean almena eta eskumena denez, dekreto bitartez eta dekreto liburuan jarraipena egunetik egunera hor dituzue egunero egiten diren urten ia pasata daude 2008 dekreto eta hori dokumentazio guzti hori eskuragarri dago guztientzat.
Espero dut, erantzun izatia, Xabier, eta beste alde batetikan, bai Igor, eskerrik asko egoera hau da dagona, alde batetikan, zuek eskatutako azken bilerako planan, hau da, langileen txostena deitzen dioguna, ni gehien bat, baina berez, razionalizazioko plana den dokumentua martxan dagoeneko, teknikariak lantzen ari dira, eta bai, azkeneko batzordean aipatu zenuten eta aipatu genuen bezala, dokumentu hori martxan dago, aste honetan ere koordinazio tekniko politikoko bileran, egindako bileran aipatu da gaia, eta udalbatzan azalpenak emango ditut, baina bai edo bai, datorren gure bozeramaile bileran aipatuko da, dokumento bat banatuko da, baita ere, langile ordezkariekin, komitekin ere bai egon beharko dugu, eta gero gai hori denborakin egingo dugu esan bezala razionalizazio plan hori landu eta onartu hala bada, eta jakiteko dena razionalizazio plana, azken finean, zer da plan hau? Langileguan plana, giza baliabideak arrazionalizatzeko plana, administrazioa planifikatzeko tresna bada noski, eta bere zerbitzura dauden langileen esparruan antolaketa plan estrategikoa kudeatzea eta garatzea albidetzea du. Horrela, plantillaren antolaketari eta egituraketari eragiten dieten alderdietan jarraitu beharreko neurriak edo gidalerroak denborari dagokienez ezartzeko aukera ematen du. Eta gidalerro guziak izango dire aurreikusitako erretiroak, kontratazioak, dauden plaza, plantillan aldatzea edo onditzea, langile mugikortasuna, edo erretiroendako primak ere. Eta kasu honetan, bai, argi dago, nik uste du gai honetan nahiko adostasuna dagola, dena nahi dugula proiektu hau gauzatzea, interinitate maila hori da legeak dion bezala eguneko 8 iritsi behar gera ja, baina hori argi dakagu denak ez guk, ez foro aldundiak, Eusko Jaurlaritza dagoen interinitate tasakin ez dela beteko eta gu bezala udal asko guri tokatzen zaigu gure dalan nahi egitea, eta noski denak ni lehenengoa hobetu behar dugula eta hobetu nahi dugula hortan gaude, eta bukatzeko eskerrak eman zuen laguntzangatik, eskerrik asko. Barkatu, Juan Mari, bai Igorrek hitzartu du, bai Xabierrek hitzartu du, nik ez dakit PSE-tik hitzartu nahi zen. Ez dakit. Ni gero konturatu naiz. Sí, yo quería intervenir. Sí, Noemi, muy perdón, brevemente. porque Juan Mari ha pedido permiso para la intervención, pero tras 2 comparecencias por las preguntas concretas, ¿no? Sí, adelante. Sí, perdona, es que no sabía si me habías dado paso. Nada, desde el Partido Socialista simplemente pensamos que hay que resolver cuanto antes los problemas de interinidad de los trabajadores y a poder ser hacerlo con contratos fijos que les dé más estabilidad laboral. Hay que sacar cuanto antes las plazas del estacionamiento de la OTA y consideramos que hay que ajustar las plantillas a las necesidades reales del ayuntamiento para un buen funcionamiento del mismo. Eskerrik asko, Noemí. Totalmente de acuerdo. Creo que estamos todos de acuerdo. Muchas gracias. Bai. Orduan ondo iduritzen baldin bazaizue, bozketari ekingo diogu, eta kasu honetan, onara ekartzen dena da, urtero egin behar dena. Eta urtero egitea da, hurrengo urterako plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda onartzea. Eta kasu honetan, zerrenda onartzeari buruzko proposamen hau bozkatuko dugu. Beraz, Udal idazkari Andreak du hitza. Hasten dugu bozketa. Txomin Zagartzazu. Barkatu, bai aldeko botoa. Juan Mari Altuna. Aldeko botoa. María Serrano. Aldeko botoa. Gotzone Larrarte. Bai, aldeko botoa. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel.
Alde. Igor Enparan, Egoera zuzenduko delako esperantzan, abstentzioa. Lupe Keiruga, Bai, abstentzioa. Estitz Urtiz Berea, Abstentzioa. Aitzola Arroyo, Abstentzioa. Josu Álvarez, Abstentzioa. Noemí Odriozola, Abstención. Xavier Isasi, Abstentzioa. Xavier Bengoechea, Abstentzioa. Bederatzi alde, kontra inor eta 8 abstentzio. Onartua geratzen da. Eskerrik asko, beraz, onartua. Ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik ekarritako 3 gai ditugu hurrengoan, segidan. Hirugarrena da aurrekontuen 2021 baterako aurrekontuen gaia. Aurretik batugu beste 2 gai, hain zuzen ere batzorde horretan landutakoak. Kasu honetan, lehenengo gai horietakoa da, 2/2020 kredituen judizioz kanpoko aitorpena onartzeko proposamena. Eskatuko diot Ogasun Zinegotziari azaltzea zein den gaia eta ze proposamen egiten den. Hau azkarra azaldu dena badakigu urteko 2. dela kreditu judizioz kanpoko aitorpena onartzeko proposamena, eta hau azkenian. Udal kontu hartzaileak emandako datuen arabera, kontabilitatean 527,56 euroko faktura batzuek daude zuzenian zehaztuta 5 faktura desberdin, eta faktura hauek dire beste urtetako ekitalditakoak, aurten iritsitakoak, eta bai edo bai, aurtengo aurrekontuan gehitu behar dire, eta horretarako batzordetik diktaminatu, eta udal batzara pasa behar dira, bai edo bai, eta kasu honetan, ordainketa egin baino lehen, obligazioen aitorpena egin behar da, eta kredituen judizioz kanpoko aitorpena, eta azken finean, udal batzatik pasa behar dute faktura hauen, 5 faktura hauen onarpena guztira 527,56 zentimokoa. Eskerrik asko. Bai, interbentziorik egin nahi da, bai, Igor? Bai, ahotsan Udal taldearen aldetik, beste behin ere, beti gai honen inguruan aipatzen dugun gauza bera aipatuko dugu. Ulergaitza egiten zaigu, nola adibidez, Sociedad General de Autores y Editores delako, SGAE delako elkarte honek, 2018ko zerbitzuko fakturak 2020ko datarekin bidaltzen dituen. Ulergaitza egiten zaigu, Hondarribiko udalak ere ontzat ematea faktura hauek. Izan ere, bizitu ditugu egoera deseroso batzuk, guztiontzat deserosoak izango ziren egoera deseroso batzuk bizitu ditugu, diru laguntzen zuriketetan aditzera eman direnak eta honekin lotura zuzena dutenak. Ez ditugu ontzat eman, edo udalak ez ditugu ontzat eman, aurreko ekitaldietako fakturak jaso izan dituztenean elkarteek, adibidez, SGAE delako honek, aurkeztutako faktura ez ditu ontzat eman Hondarribiko udalak diru laguntza zuritzerako garaian. Aldiz gure buruari ezartzen dizkiogun obligazioak ezberdinak dira. Ekartzen dugu modu ezoiko honetan, onartzera, ekartzen ditugu onartzera. Barkatu Igor, eten egin da pixka bat zure hitza eta irudia eta horregatik, Bai, hori esan nahi nizun. Bale, orain. Ez dugula ulertzen ahotsan Udal taldean, nola gure buruari ezartzen dizkiogun obligazioak lausotu egiten ditugun beste elkartei diru laguntza zuritzerakoan jartzen dizkiegun
baldintzen gainetik. Gaina modu ezoikoan, judizioz kanpoko aitorpen bat eginez, eta gure buruari ez diogun estutzen, bestei estutzen digun bezain beste. Honengatik, gure bozka, ez da lehenengo aldia gai berdina eztabaidatzen dugunean, baina gure bozka kontrakoa izango da. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Beste norbaitek hitz hartu nahi luke? Ez? Orduan, bozket. Bai, Txumin, bai, aipatu, argi utzi azalpen honetan, lehen esan den bezala eta bestetan urtero gertatzen dena, ohikoa da bat, alde batetikan, urtia bukatu ondoren, abenduak 21 ekitaldia izten da, zenbait faktura aurretiko baimena dutena, eta disponiblea direnak hor gelditzen dire lanak bukatu arte, eta kasu honetan haue dire, bai edo bai, iristen diren fakturak urtia bukatuta gero, kasu honetan bai 18 eta 19koak agertzen den bezala espedientian, eta hor agertzen da, erregistro data, bai, azaro urriak 27tik aurrera, azaroak 16 bitarte, eta oniritzi data, oniritzia, nork ematen du oniritzia, bai edo zein faktura ordaintzeko bat, lanketa bat dago, teknikari baten bitartez txosten bat egiten da, lan batzuk onartzen dira, eta teknikariek emandako oniritziakin edo baimenakin kontu hartzailetzara, juten da, eta gero ordaintzen da. Kasu hontan, kredito extrajudizialak direnez, bai edo bai udal batzatak pasabiar dire, eta alde batetik handire enpresek egindako lanen fakturak, teknikarian oniritzia nahi eta eseskoa da faktura horiek ordaintzeko, eta beste gauz bada diru laguntza. Diru laguntzan arautegia oso desberdina da, eta ez du esan ikusteko egindako lanak faktura batzuekin, diru laguntzak zuritzeko erakin. Orduan, eskertuko nuke gaia ez naztia, guk ere ados gaude zenbait gauzatan elkarteekin eta gertatzen dena, baina diru laguntza arautegia gauz bada, eta kredito extrajudizial hauek beste gauz bada. Eta ordaintzen dire, teknikariak gauzatu dutelako, ziurtatzen dutelako, lan horiek egin direla, eskerrik asko. Nik eskertuko nuke Juan etorriko partiduan ez hasitzea. Igor, nahi baduzu erreplika labur bat? Soilik, aipatu denez teknikarien txostenak, soilik irakurriko dut, egile gastuei buruzko fakturak nola adierazten den txostenean, jaso dugun txostenean, teknikari txostenean. Gastu hauetarako etzen gasturik konprometitu, sortu ziren ekitaldietan, eta ez zuten baimendutako kreditu egokia eta nahikoa. Hori da, aipatzen duena teknikariak irakurtzen dugun txostenean, eta udalbatzaren eskumena dela hau onartzea edo ez onartzea. Nik horrela bakarrik utziko dut. Eskerrik asko, beraz, bozketari ekingo diogu, Lidazkari Andrea. Hasten gea. Txomi Sagarzazu. Bai, aldeko botoa. Juan Mari Altuna. Bai, aldeko botoa. Maria Serrano. Aldeko botoa. Gotzone Larrarte. Aldeko botoa. Juan Luis Ilanes. Alde. Gonzalo Carrión. Aldeko botoa. Edurne Etxeburu. Aldeko botoa. Arantza Zurrojo. Aldeko botoa. Silvia Mazabel. Bai. Igor Enparan. Kontrakoa. Lupe Keiruga. Kontrako botoa. Estitz Urtiz Berea. Kontra. Aitzola Arroyo. Kontra. Josu Álvarez. Alde. Noemi Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa. Bederatzi boto alde, 4 aurka, barkatu, 11 boto alde, 4 aurka eta 2 abstentzioa. Eskerrik asko, beraz, onartua. Urrengo gaia,
lehen hiru gai aipatu ditut ogasun ondare eta kontuetarako batzorde berezitik datozenak, eta bigarrena, batzorde horretatik datozenen artean da, diru sarreren arazketa onartzeko proposamena. Arazketa edo depurazioa izango dena, eta horretarako egiten den proposamena, eta orduan berriz ere ogasun zinegotziak emango ditutitza. Bai, eskerrik asko Txomin. Hor, espedientian agertzen den bezala, bai azaroa 5 diruzaintzan txostena, baitare alkatetzaren erabakia, eta diruzaintzan proposamen txostena, batzordeko diktamena ere hor dago egindako batzordean, gai hau jorratuta dago, eta gertatzen den bezala aurrek urtetan eta lehendako urte askotan ere bai, azken finean antzeman da badaudela kobratzeko agertzen diren eskubide batzuek, preskribatuak direla, iritziz daitezkenak, eta horrek ekarri du haiek araztu behar izatea. Bai edo bai, horrela, udal aurrekontua, kontabilitateak eta diru bilketak udalaren errealitate ekonomiko-finantzieroaren eta aurrekontu errealitatearen irudi fidela emateko. Zer gertatzen da, hemen, garai batian urtetik urtera agertzen zenean, uztailean egiten genunean kontu orokorran onarketa, hor agertzen ziren zenbait, 1,5 milioi, 2 milioiko zenbait sarrerak gauzatu gabe urtetan eta urtetan eta urtetan. Orain ja aspaldiontan zer egiten da urtetan pilatu biharrean espedientea ekartzen da, hau da, espedienteri azere ematen da, proposatzen da, alkatean erabakia, bai batzordean proposatu bezala eta udal batzan bozkatzeko, eta udal kontabilitateak eta diru bilketan kobratzeko ageri diren eskubideak arazteko. Eta egin daitezela, egin beharreko txosten guziak. Eta horretarako ekartzen da bozkatzera udal batzara. Eta kasu hontan dokumentazioan agertzen den bezala, bai lehenengo eranskinean preskribitutako zergak urtetan eta urtetan azkenekoa edo lehen esate baterako 1997-tik 2016 bitarte, hor daude zenbait espedientea, eta kopurua da alde batetik lehenengo eranskinean preskribatutako zergak 254.000 eurokoa, eta bigarren eranskinean preskribatutako isunak 22.000 eurora borobilduta, baina dena osotasunean 277, 279, kakots, 89 eurokoak. Eta hau, bai edo bai, saiakera guziak egin dira udalatik, diruzaintzatik, kontu hartzailetzatik, diru haue jasotzeko, eta azkenian urtetan batzu pilatu dira, eta hau dela eta arazketa onartzeko proposamen hau. Eskerrik asko. Bai, hitzartu nahi dute, bai, Igor? Bai, mi esker azalpenagatik, ahotsan itzu taldeak ia 500.000 euro, 1,5 milioi euro ia galdutzat emateak eskandalutzat dauka, nolabait. Ikustea bereziki badaudela 11 enpresa errepikatzen direna beraien espedienteak 10 aldiz mingarria egite zaigu, eta kopuru handiak izanik, hainbat eta mingarriagoa. Proposamen bat egin genuen batzordean, eta bereziki zentratu gara hirigintza arloari dagozkion zerga ordainketei dagokionean. Enpresak badaude ez dutenak likidaziorik ordaintzen. Eta gure proposamena izan zen horrek ezin duela izan. Eta neurriak hartu behar direla hori gerta ez dadin. Eta ideia bat bota genuen ere. Ez dadila inolako baimenik eman, bai lehen erabilera baimena edo enpresa martxan jartzeko baimenik eman, aurrez ordaindu beharreko likidazioak ordaintzen ez badituzte. Eman zitzaigun azalpena izan zen, badaudela enpresak eraikin bat egin adibidez,
eta enpresa bera likidatu egiten dutela zergak ordaindu aurretik. Hombre, hemen badaude egon daiteke kasuren bat horrela gertatu denik, baina badaude beste pila bat enpresak gaur egun oraindikan indarrean daudenak, edo behintzat likidatuak ez daudenak, eta zulo itzela utzi dutela Hondarribiko udal funtsan edo udal funtsan. 1.000.000 euro gu ez gaude ados ez zaigu gustatzen eta kontra bozkatuko dugu, baina bereziki alde bozkatuko genuke neurriak ezarriko balira eta neurriak proposatuko balira udalbatza honetan egoera hauek gerta ez daitezen ehundaka espediente mahai gainera ekarri behar izazteko nolabaiteko zorra kitatuz edo barkatuz. Mila esker. Josu. Josu. Bueno, nosotros en la reunión, en la comisión de Hacienda, cuando se planteó este tema, en principio, bueno, decir que pues, es lamentable, ¿no? De que haya medio millón de euros que de alguna forma se les escape a las arcas municipales y sobre todo dirigido al 2008 y 2009. Es lamentable en el sentido de que, bueno, son dineros que vienen de un no pago de IBIs y plusvalías fundamentalmente y que se centran sobre todo en el 2008-2009 y dirigido fundamentalmente por, bueno, pues unas actuaciones de sociedades anónimas, incluso de personas que en un momento determinado hacen una construcción y luego desaparecen. Nosotros la pregunta que le hicimos en ese momento a la persona que lleva el tema de Hacienda es si de alguna forma posteriormente, cuando se inician las actividades a posteriori, tanto a nivel de empresas o de construcción, si había una vigilancia, una vigilancia en el sentido de que a las personas que de alguna forma tenían sus cantidades pendientes, no se les permitiera en Hondarribia poder acceder a ningún tipo de negocio, ningún tipo de trabajo. Bueno, se contestó que no era un tema fácil porque al fin y al cabo las empresas, las sociedades anónimas personales luego desaparecen y las responsabilidades de la sociedad desaparecen como tal, pero sí de alguna forma aparecen unas personas que ahí están. Nosotros a esa pregunta no nos pareció que se le respondiera adecuadamente y nosotros lo único que la propuesta que hacemos es que de alguna forma, en fin, que la pregunta además fue si en el 2000, por ejemplo, y en el 2020 hay personas que sin pagar las plusvalías y sobre todo los IVAs y las plusvalías de ciertas casas estaban trabajando. No se supo contestar. Pero en cualquier caso, solamente decir que nos parece fundamental que exista una vigilancia, no una vigilancia pasiva, no, activa. Y cuando digo activa, de alguna forma, cuando se dé contrataciones a sociedades o a personas, hagamos un rastreo de su situación anterior y que, en todo caso, no permitamos que nos vuelvan a hacer. Y yo creo que esa es un poco la cuestión. Y digo, pues, una vigilancia activa. Eso es lo que de alguna forma exigimos. Nuestro voto va a ser la abstención, porque, al fin y al cabo, bueno, es un hecho que está la abstención. Pero sí, de alguna forma queremos que activamente el ayuntamiento haga un rastreo y bueno, si de alguna forma hay que reforzarlo con personal en ese sentido, pues que se refuerce, sin más. Eskerrik asko, beste norbaitek hitza hartu nahi du, bai Xabier Bengoetxea. Guk atzordean esan bezala, uste dut gu garela botere legislatiboa eta guk ikusten duguna da baldintza jarri behar direla. Kontratu horiek edo baimen horiek esleitzerakoan baldintza jarri behar direla eta atzordean esan bezala nik uste dut hori aztertu egin behar dela eta hori horrela ez den bitartean guk kontra bozkatuko dugu. Barkatu, ondo ulertu baldin badut. Esaten duzu, udalak egiten dituen kontratuetan edo udalak ematen dituen baimenetan? Bai, baimenak
Nik uste dut baldintzak jarri behar ditugula. Batetik ikusi behar direla zergatik gertatzen diren horrelako ingenieria horiek, eta aipatu genuen batzordean ere, ona izango litzatekeela kontrastatzea baita ere aldundiarekin. Zeren ulertzen dugu gai komplikatua dela, baina uste dugu esku hartu behar dela eta aldugun kasuetan neurriak hartu eta baldintzak jarri. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bai, aipatu Xavier. Foru aldundiakin batera hasiko naiz atzetik aurrera, noski harremana daudela eta saiatzen gerela. Ingenieria esan duzu. Azken finean ingenieri fiskal hori iruzurra fiskala da. Botere legislatiboa gerenez baldintzan jarri, noski jartzen direla baldintzak. Jartzen dire baldintzak. Josu, has comentado lamentable, claro que es lamentable, y que es fundamental la vigilancia, pero activa, no pasiva. Prefiero entender que no has querido decir que desde los diferentes departamentos ni políticamente no se hace todo lo posible para ingresar esos dineros. Beti iruzurra hobetu daiteke, noski baietz, urtetik urterata. Has comentado, Josu, un expediente, aipatu duzu, 2008, expediente Potolona 2006-tik hasi zen. El proyecto de reparcelación de Xaindu a 38.1 desde el... Y esto terminó en el contencioso, en los juzgados. No nos dieron la razón. Por otra parte, estos mismos tenían otra deuda de 120.000 euros que la hemos podido cobrar el año pasado. Se ha podido cobrar después de mucho trabajo y con muchas horas de activa intervención, tanto de diferentes departamentos como con reuniones políticas para sacar adelante. Existe la debida coordinación tanto con Diputación como con el Ayuntamiento desde Hacienda. Luego, Igor, noski, niri ere eskandaloa eta mingarria iruditzen zait. Zaigu, guri ere bai. Neurriak hartu noski hartzen direla eta saiatzen gerela gehiago hartzen, baina badira espedienteak batzuek, potologoak beste batzuek isun bat 30 eurokoa, 40 eurokoa, lehen esan bezala espedientean 1987-tik, eta hau gertatzen da. Eta hor badaude bai aprobetxamentu irigintzatan, bai IAE aktibidadian ere bai, urtero berdinak errepikatzen dira, agian ez dute lanek egiten, baina enpresa horiek, baino oraindikan alta emanda daude. Foru aldunditik gestionatzen, da padroi hori, ez dago guri esku, eta saiatzen gera, zuritzen eta hori dena egiten. Ibi ezin gaineko zerbare badaude batzuek, sarrak direna, 10 urte baino gehiokoak. Izio, tasak, bide publikoan okupazio ere badago esan beste, ibiren kitapena likidazioak ere bai, zenbait gain balioak ere bai, eta badaude alde batetik, bai sententziak, bai foru gasuniak, bidaliak haiek kobratzeko saiatzen gera alegin guziak egiten, eta zeintzu hortan, bai bukatzeko labur-labur, iruzurra fiskala beti existitu da. Eta ezinezkoa da, naiz eta baliabide guztiak jarri, eskatzen den bezala badaudela, ezinezkoa da dena kontrolatzea, eta hau lehen gertatu da, orain gertatzen da, eta gerore gertatuko da. Noski neurri gehiago eta jartzen ari gera, gehoz eta neurri gehiago. Ezinezkoa da, bai posible da, zuek horrela esaten dezute eskandalo hitz erabiliz, vigilantzia no pasiba, aktiba, eta nik uste dut hori azkin finean bai langileguak eta bai politikoki aginduak argi zehatza direla eta saiatu behar gerela noski nola ez, gure herriari tokatzen zaion sarrera guziak gauzatzea, diru horiek gero gure zerbitzuak hobetzeko eta herritarrei zerbitzu hobiak eskaintzeko. Baina beti iruzurra fiskala existitu da. Ez Hondarribian bakarrik, baizik eta leku guztietan, eskerrik asko. Ondo iduritzen baldin bazaizue bozketari ekingo diogu. Beraz, diru sarreren arazketa onartzeko proposamen honi bozketa honi ekingo diogu. Udal idazkari Andrea. Hasten gara bozketarekin. Txomin Zagartzazu. Bai, proposamenari bai. Juan Mari Altuna. Bai, aldeko botoa. Maria Serrano.
Bai, alde. Gotzone Larrarte, Bai, aldeko botoa. Juan Luis Silanes, Alde. Gonzalo Carrión, Aldeko botoa. Edurne Etxeburu, Aldeko botoa. Arantxa Zurrojo, Aldeko botoa. Silvia Mazabel, Alde. Igor Enparan, Kontrakoa. Lupe Queiruga, Kontrako botoa. Estitx Urtiz Berea, Kontra. Aitzol Arroyo, Kontra. Josu Álvarez, Abstentzio. Noemí Odrezola, Abstención. Xavier Isasi, Aurka. Xavier Bengoetxea, Kontra. Behatzi boto alde, 6 kontra eta 2 abstentzio. Majoria onartua. Eskerrik asko. Proposamen bat egin nahi dizuet. Orain 10 terdiak dire, ordu terdi emaki dugu iseita. Denok. 5 minutu emango dizkiogu gure buruari pixka bat altxatzeko eta norbait komunera joan behar balin badu joateko edo nahi duna egiteko. Eta 5 minuturen buruan berriz jarraituko dugu, ze hurrengo gaia dugu aurrekontuen gaia. Eta honek denbora eskatuko digu, arretare eskatuko digu, eta ondo iruditzen balin bazaizue, 5 minutu emango dizkiogu gure buruei, eta jarraituko dugu. Ados? Bai.
Egunon berriz ere. Bueno, hankak pixka luzatzeko aukera, izatea beti da hobia, ez? No sé por qué razón, ez dakit, dakat inabilak ezin dut piztu bideoa. Bideo, ahotsa bai entzuten zaizu, eh? Bai, horregatik, ez dakit, ematen dunez Josemak kendula, o ez dakit. Ez gaitu konbiatzen, nik uste alde egin dezakegula arantza. Bale, bueno, Xabier, bakizu, gu bilok alde. Josemak ez dakit baimenik emango izuen, nik ez duintza. Orain ematen dio jostadatzeko bai. Bai. Listo. Bai. Xabier, ez dugu ikusten, Xabierrek ere arazo bera zuen? Ni ere arazoa daukat, Bai, ni ere, ez? A ber, ematen dunez berriro ere aktibatu behar dela, Listo, orain bai. Listo. Listo. Bai, Josema? Sí, tienen que ir dándole uno a uno, activar la cámara. Nik uste Silanes jaunak aktibatu behar dula. Eskerrik asko. Bai, udalidazkaria hor dago. Beste guztiak prest daude, orduan? Bai, ez dago kontrakorik. Beraz jarraitu egingo dugu. Gaurko puntu nagusia, aztergai zerrenda honetan, aurrekontu orokorra 2021eko aurrekontu orokorra onartzeko proposamena da. Eta gaia jorratzen hasi minolen, azaldu nahi dut nola finkatu dugun gaia, gaiaren prozedura, gaiari buruzko prozedura. 9 puntutan banatu dugu, eman beharreko pausoak saiatu gera 9 puntutan jartzen, eta denborak ere horren arabera finkatu ditugu. Lehenengo puntu izango da, ogasun batzordean diktaminatutako proposamenaren azalpena egitea, 21 minutu. Bigarrena, osoko zuzenketa badagoenez, Agotxanitzek osoko zuzenketa aurkeztu duenez, osoko zuzenketa aurkeztea eta horretarako beste 21 minutu. Hirugarren pausoa izango da, osoko zuzenketa modura aurkeztutako proposamenari buruz taldeek egingo duten balorazioa, eta balorazio hori horrela egingo dugu, haunditik txikira, eta balorazio egiteko 5 minutu taldeko. Laugarren puntua izango da, osoko zuzenketa bozkatzea, eta bozkatze horren emaitzaren arabera, jarraitzen baldin badugu, 5. puntua izango da, zuzenketa partzialak aurkeztea erregistroan sartutako ordenaren arabera, eta horretarako taldeko 21 minutu finkatu dugu. Zuzenketa, 6. pausoa, zuzenketa partzialak baloratzea, eta udal talde guztiek baloratzea, haunditik txikira berriz ere, eta taldeko 5 minutuz. 7. egitekoa izango da, zuzenketa partzialak multzoka bozkatzea, lehen aipatu den bezala erregistroan sartutako ordenaren arabera,
zortzigarren pausua izango da udal talden balorazioa aurkeztuko den aurrekontu proposamenari buruz, eta hemen ere haunditik txikira, eta 10 minutu taldeko, eta azkenik 9. pausua aurrekontu proposamena bozkatzea. Kontatzea bera luze xamarra da, eta egiteare ala izango da, baina badugu beste urtetako esperientzia, eta saiatu gara, nolabait, argitzen, pauso horiek nola egin behar ditugun, eta pauso horietan zehazten egin beharrekoak. Norbaitek galderaren bat edo zalantzaren bat balin badu eta orain galdetu nahiko balu, argituko genuke, bestela hasingo gara. Bai, hasingo gara hortaz, eta orduan alde horretatik aipatu dugun bezala, 2021ko aurrekontu orokorra onartzeko proposamen gisara, bai EAJaren udal gobernuak egin duen proposamena ogasun batzordetik pasa dena, han diktaminatu dena eta ekartzen da udal batza honetara, eta hori dela eta horren azalpena egiteari ekingo diot nik. Barkatu pixka bat. Beraz, 2021ko aurrekontu proposamena aurkezteko zenbait puntutan banatu dut nire azalpena, eta lehenengo anaita ezkoa da, horrela, eta urten bereziki, eskerra ematea, ez? Eskerra ematea eta balorazio nagusi batekin hasi nahi nuke. Eskerrak eman nahi dizkiet, aurrekontuen proposamen hau lantzen aritu diren guztiei, udal langile eta zinegotziei, eta bereziki gaiaren ardura politikoa duen Juan Mari Altunari. Aurtengo, pandemiaren eraginak herritarren eta udalaren bizitzan etengabeko aldaketa mordua ekarri dituenez, prozesu honetan ere hainbat berrikuntza ekarri baitigu. Besteak beste, finkatua genuen egutegia berrantolatu eta egoera berrira egokitzea. Eta sekula baino ahalegin handiago egitea, tokatu zaigu herritarren zerbitzurako aurrekontu onenak izateko. Aurtengo negoziazio prozesuaz hitz egin nahi nituzke. Azaroaren 20an banatu genuen aurrekontu proposamena. Zenbait saio egin ditugu, gure gehiengoaz gain, beste udal talden babesa lortzeko. Aurtengo egoerara egokitzeko ahalegina egin dugu. Inon ez dirudi adostasunera iritsiko garenik. Paradogikoa dirudi, egoera bereziena izan dugun urtean, egoerak gehien eskatu digunean, ez dirudi aurreko urtetako adostasun mailara iritsiko garenik. Demokraziaren kontuak edo politikaren kontuak direla esango luke baten batek. Talaxi izango da, nonbait. Gure irakurketa politikoaren arabera, pisu handiegia izan du azaroaren 25ean beste 3 taldek egindako prentsaurrekoan agertutako jarrerak. Eta lotuta bezala ikusi ditugu zenbait zinegotzi negoziazio saiotan. Nolabait, gobernuaren proposamenarekin adostasunera iristeak, baino, ajola handiagoa duelakoan, ezezkoaren taldean kokatzeak. Pentsatzen jarrita, udalaz eta udalerriaz gaindiko beste diskurso politiko batzuekin, lerrokatuago ikusten dugu jarrera hori. Repetiré lo que acabo de mencionar. Me gustaría hablar brevemente del proceso de negociación de este año. El 20 de noviembre repartimos la propuesta de presupuesto. Hemos hecho varias sesiones para conseguir, además de nuestra mayoría, el apoyo de otros grupos municipales. Hemos hecho el esfuerzo de adecuarnos a la situación, pero no parece que vayamos a llegar a acuerdos. Puede parecer paradójico. En el año en el que hemos tenido una situación más singular, cuando la situación nos ha requerido más, no parece que vayamos a llegar al nivel de consenso de años anteriores. Alguno diría que son cuestiones de democracia o de política. Supongo que sí. Según nuestra lectura política, ha pesado demasiado la postura manifestada en la rueda de prensa celebrada el 25 de noviembre por los otros 3 grupos municipales. Y hemos visto como encorsetados algunos concejales en las sesiones de negociación, porque tal vez consideran que es más importante situarse en el grupo del no a que se llegue a un consenso con la propuesta del gobierno. Puestos a pensar, vemos esta actitud más alineada con otros discursos políticos
supramunicipales. Aurrekontu proposamenaren inguruan, inguruneaz hitz batzuk egin nahi ditut, gero aurrekontu proposamena azaltzeko. Azaroaren 10. foru dekretuak jasotzen ditu udalei aplikaziokoak diren ezohiko eta presazko finantza neurriak. COVID-19 sortutako pandemiak aurrekaririk gabeko astindu ekonomikoa, shock ekonomikoa eragin du, eta gertuki ekonomikoa goitik bera aldatu du. Finantza publikoen Euskal Kontseiluak joan den urriaren 15ean 3 foru aldundien aurrekontu egonkortasuneko helburuak adostu ditu 2020 eta 2021 epealdirako. Arrisku partekatuaren printzipioa da itun ekonomikoak baliabideak banatzeko duen ereduaren ezaugarria. Eta hori dela eta foru aldundiei dagokie finantza tutoretzaren eskumena eta horren ondorioz foru aldundiak finkatu du entitateak zorpetzeko araubidea. Gainera, Espainiako gobernuak 2020 eta 2021 urtetarako arau fiskalak eteteko erabaki hartu du, COVID-19 kontrako borrokan malgutasuna izateko. Horrek esan nahi du, bat, aurrekontu egonkortasunaren eta zor publikoren helburuak eraginik gabe utzi direla, eta gastu araua ez dela aplikatuko urte horietan. Gipuzkoako foru aldundiak udalentzat defizit globaleko helburuak finkatzeaz gain, banakako defiziteko helburua zehaztu duela. Hondarribiko udalaren defizit helburua 1,8 milioikoa da. Udalaren finantza egoeraz ere, zenbait kontu aipatu nahi nituzke. Orain arte, egoera ekonomiko ona izan du Hondarribiko udalak, eta 2021 urterako diru sarrera gutxiago izango ditugula badakigu foru funtsean egin den aurreikuspenean ia 1 milioi bat gutxiago izango ditugulako. Alegia, 11 milioi eta 300.000 euro jasoko ditu aurreikuspenetan. Hala ere, esan berri dituguna kontuan hartuta egonkortasun helburuak etenda egoteak beste aukera batzuk ekarri dizkigunez, horietan sakontzeko erabaki hartu dugu. Arestian aipatutako defizit helburua aintzat hartu eta aurrekontuan sartu dugu. Orain arte diru sarreretan hainbat partidatan ez ditugu aurreko urtetako diru kopuruak agertu zuhurtzia printzipioari jarraituz, aurtengoan aldiz gure aurrekontua orekatu ahal izateko agertuko zaizkigu. Gure aurreikuspenetan hirigintza aprobetxamenduetan handitzea jarri dugu ondo bidean Hondarribiko udalak diru kopuru sarrera garrantzitsua izango duelakoan. Helburu argia da beraz, egoera berezi honi modu berezian erantzun nahi dugu. Eta badugu 2020 urtearen likidazioa egindakoan 2021ko apirilean altxortegi gerakina erabiltzeko asmoa. Baina gerakin hori ezin da aurrekontuan hasieratik erabili. Bestela esaten duena, espektatiba faltsuak sortzen ari da. Hau guztia kontuan hartuta, inbertsioen atala handitu ingo dugu aurreko urteotako proposamenekin konparatuta. 2 milioi euro pasatxo. Eta horrek, 2 onura ekarriko dizkigu. Bat, hilabete gehiago izatea inbertsio horiek gauzatzeko, eta 2, gauzatzeak enplegu aukerak urteko lehenengo hilabetetatik ekarriko ditu bertako ekonomia sustatzen laguntzeko. Ingurune honetan, 3. atal nagusia da pandemiaren ondorioetara egokitzea eta beste batzuk. Arestian aipatu den moduan, pandemiak hankaz gora bota ditu gure hainbat aurreikuspen. Eta besteak beste, 2020ko lehenengo hiruhilekoaren bukaerarako EAJaren udal gobernu taldeak finkatutako agintaldi plana. Ez jakintasun egoeran gaudenez, etorkizun hurbilean zer eskatuko digun, zenbait erabaki hartu behar izan ditugu ahalik eta hobekien erantzuteko honako beharroi. Eta hori dela eta lehentasun handiagoa eman diegu 2020 urtean zehar, pertsonak eta familiak, jarduera ekonomikoa suspertzea, eta zerbitzuak itxi edo eremu seguran eskaini behar izan ditugu eta halaxe eskaintzen ari gara. Argi dago, agintaldi honen plantamentuan nahitaezkoa dugu ardatz horien bidez gure herritarren beharrei erantzutea. Eta hori kontuan hartuta aurkezten dugu 2021ko aurrekontuen proposamena. Eta aldaketo kontuan hartuta moldatu dugu 2021an aurkeztuko dugun agintaldi planaren eguneratzea. Bestetik, zelen esan dut ondoritara egokitzea eta beste batzuk,
Hirigintza plantamentuan eta ondorioz kudeaketa eta garapenean, hirigintza plan orokorraren kontrako sententziak, hirigintza plantamendu tresna nagusia kolokan jarri digu. Eta berehala erantzun behar izan diogu egoerari kasazio rekursoaren bidez eta tramitazio berria abian jarriz. Honek hirigintza arloko lehentasunak berriro zehaztea ekarri du. Aurrekontu proposamen honi herritarrak ardatz izena jarri diogu. Eta hain zuzen ere, 4 multzo nagusitan, estrategikotan banatu dugu gure proposamena. Lehenbizikoa da pertsonak eta familiak, hortik herritarrak ardatz, hori da gure aldarria, pertsonak erdigunean nahi ditugu. Bigarrena, Hondarribiko ekonomia suspertzea, pandemiaren eraginera aurre egiten lagundu eta ekonomia eragileen bide lagun izan nahi dugu. Hirugarrena, udalerria, mugikortasun jasangarria hirigintza eta garapen iraunkorra, eta laugarrena, udala, administrazioa hobetzea eta herritarren zerbitzuko izatea. 2021 urterako aurrekontu handiagoa proposatu dugu. Ia 110% igoera dakargu gaur osoko bilkurara. Ia 110% igo da. Igo dugu. 24.600.000 euro. Gastu soziala, esan ohi duguna, esate baterako, ia 8 milioi euroko izango da. Aurrekontuaren 132,4. Bertan ditugu gizarte zerbitzuak, 3.200.000 eurotik gora, prebentzio komunitarioa, 329.000 euro, hezkuntza, ia 1 milioi bat, gazteria, 356.000, euskara, 760.000, eta kultura, tartean liburutegia, kirolak eta bar, 2.600.000 euro. Gastu soziala esan ohi den horren barrenen, guretzat, lehen aipatu dugun bezala, ardatz importantena pertsonak eta familiak ardatza da. Herritarrak oro har, eta batez ere pertsona kalteberenak babestea eta haien bide lagun izatea gogoan hartu nahi dugu. Eta bereziki COVID-19 eraginari erantzuteko neurriei eman diegu lehentasuna. Gizarte zerbitzuetan aipatu dut, 3.294.000 euro hoietatik, AES edo gizarte larrialdietarako laguntzetarako proposatzen dugu 385.000 euro. Familiei laguntzak emateko 150.000, energi progresiaren kontrako laguntzetarako 50.000, inklusioaren aldeko partida 150.000, etxez etxeko laguntza 856.000, eta babesik gabeko arriskuari aurre egiteko programari 186.000. Diru partidak dire, inon horretaz gain eta aurrekontuaz gain, gizarte zerbitzuen departamento indartzeko hainbat neurri hartu ditugu. Pertsona gehiago kontratatu eta antolakuntza hobetzeko pausoak ematen ari gera. Departamentoren egoitza berria muliaten egiteko proiektua aurrekontuetan sartu dugu. Eta batez ere, edozein momentutan sor daitezken premiei erantzuteko gaitasuna dugu kreditu globalaren bidez. 380.000 euroko partidatik. Garbi dago udalak bakarrik ez duela honetan lan egingo. Eta zentzu horretan, Hondarbian, badire hainbat herritar eta hainbat elkarte gizarte alorrean bikain ari direnak. Eta orduan haiekiko lankidetza bultzatzeko aurreikusiak ditugu zenbait partida diru laguntza modura. Hondarribiko Karitasentzat 16.000 euro, Gurutze Gorriarentzat 10.000 euro, Nagusilanentzat 2.500 euro, Odole Mailen elkartearentzat 1.000 euro, eta oztoporik gabe konbainu programarako 4.000 euro. Gizon emakumeen arteko berdintasuna sustatzeko ekintzei eskainitako partidak berdintasun plana garatu ala haundituko badira ere jaso ditugu 82.000 euroko partidatik abiatuta. Eta noski horretan ezinbestekoa da emeki elkartearekiko lankidetza eta lana. 7.000 euroko partida proposatu dugu. Nazioarteko kooperaziorako ere aurreikusi ditugu hainbat partida. Eta egia da,
2021 jaso dugula gobernuzkanpoko erakundentzako deialdia, eta horregatik aurrekontuetan beste urtetako kopuruak bikoiztu egin direla. Diru laguntzen deialdi horretan 257.000 euro. Horretaz gain, badire beste eragile batzuek, Euskal Fondoari diru laguntza 5.000, Hondarribiak atxikaz 6.000 eta Oporrak bakean programa 4.200. Gizartearen ikuspegitik guretzat ere oso garrantzitsua da urteko kultur jardueren kalitatezko programazioa herritarrei eskaintzen jarraitzeko partidak ere izatea. Murrizketarik gabe, norberaren bizitzarako eta herri bizitzarako ezinbesteko osagaia delakoan bai gaude. Hori bai, aurten horren ondo bete ditugun segurtasun eta prebentzio neurri guztiak errespetatuz. Euskarari dagokionez berriz, hainbat departamentutatik programatutako urteroko jarduera sortaz gain, Bordariz atarka literatur lehiaketari eta txiste grafikon lehiaketari buruzko gogoeta egin eta hainbat proposamen berri egingo ditugu Euskararen gizarte erabilera bultzatzeko, eta udalari barrenera begira, Euskararen erabilera planari bultzaldi emateko programa bidezko kontratazio bat egingo dugu Euskara udaletxean zerbitzu hizkuntza izatearekin batera lan hizkuntza izateko pauso gehiago eman ditzagun. Ondarearen lanketa batez ere Armaplazaren bidez egingo dugu urteko ekintza plana garatuz, baina bereziki aipatu nahi nuke Arantzadi Zientzia Elkartearekin azkeneko urteetan abian dugun lankidetza aurten proiektu berritzaile baten bidez gauzatuko dugula. Jaizkibeleko errotarri arrobien inguruko azterlan interesgarria zenbait ikertzaile Hondarribiarren eskutik. Bigarren ardatza Hondarribiko ekonomia suspertzea da. Eta hiriko ekonomia egoerak bizi duen egoera okor honetan, Hondarribiko udalak 1,5 milioi partida aurreikusi du abenduko aurrekontuan. Eta ez du zalantzarik urtearen likidazioan martxan egindakoan kreditu aldaketara eramango ditugula hainbat partida berri. Enplegu eta garapena sustatzeko Hondarribia abian programaren bidez 463.000 euro, enplegu eta eskualdeko ekonomia sustatzeko Bidasoa Bizirik agentziaren bidez 382.000 euro, merkataritza eta azokarako 138.000 euro eta turismorako 474.000 euro. Aurten indarrean jarritako zenbait ekimenek ere jarraipena izango dute datorren urtean. Hiriko kontsuma sustatzeko bono kanpainak, horretarako 200.000 euro finkatu ditugu, itxeki diru laguntza zuzenak autonomo eta enpresa txikientzat 272.000 euro jarri ditugu, eta ekintzailetza eta enpresa lehiakortasuna hobetzeko diru laguntzak 60.000 euro. Nion hemen ere, ezinbestekoa da hiriko elkarteunarekin lankidetzan jarraitzea. Eta horregatik, merkataritza eta ostalaritza elkarteentzat oro har 50.000 euroko diru laguntzak ematea jaso da gure proposamenean. Ostalaritza elkarteari 16.600, Kirolkaiko ostalarien Kaitim elkarteari berdin, eta Muitz merkatarien elkarteari beste hainbeste. Fiskalitateari begira gainera, hartu daitezken neurrien artean nabarmendu nahi nuke Foru Aldundiak abendu hasieran baimendu berri duenez, 2020an egin dugun bezala, 2021erako terrazek hartzen duten eremu publikoagatik kobratzen den zergan, urte osorako 100% obarila egitea proposatuko dugula. Gutxi gora bera, 180.000 euro. Hirugarren ardatza udalerria da, eta bertan jaso ditugu hirigintza etxebizitza mugikortasuna garapena eta ingurumena, ia 6,5 milioi. Hirigintza eta etxebizitzan 1,100.000 gora, ingurumena 318.000 eta zerbitzuak eta obrak 4 milioitik gora. Hirigintza eta etxebizitzan 200.000 euroko partida proposatu dugu plan orokorraren tramitazio berrirako, 370.000 San Nicolas Zubia eraberritzeko, udaletxeko obra bukatzeko beste hainbeste, Santiago kalea 121 eta Arrantzale auzoko proiektuak egiteko 155.000 euro, etxe bizitzak alokatzeko diru laguntzetarako 60.000 euro, Amuteko espaloi berria, espaloi zati berria egiteko 200.000 euro, eta arresietarako 100.000 euro. Bereziki aipatu nahi nuke, etxebizitza publikoaren sustatzeari dagokionez, presa biko etxebizitza sozialen eta bereziki gaztentzako alokairuzko etxebizitzen prozesua aurrera doala. Xehetasun azterketaren proposamen aztertzen ari baita udala une honetan, eta presa baterako bisesak
hitzartutakoa bete ezin duenez, negoziatzen ari gera irten bide bat. Bihar bertan dugu lakuan bilera bizezarekin. Damarreri dagokionez berriz, partzelaren izaera juridikoa argitu bezain laster, ekingo zaie negoziazioei. Ingurumena babestu eta hobetzeko atalean berriz, ingurumenari buruzko ekintzetan ia 80.000 euro jarri ditugu, klima aldaketaren aurkako planean 18.000 eta Guadalupeko esien kontserbazioan ere beste hainbeste. Hemen tokiko 20-30 agenda onartuko dugu datorren urtean, eta hortik datorkigun ekintza plana garatzeko pausoak emango ditugu. Mugikortasunari dagokionez berriz, mugikortasun planaren araberako zenbait ekintza gauzatuko ditugu, hala nola abiatutako Vitoriano Juristikalearen oinezkoentzako irabaztea, talai-alai proiektua, Bidasoa etorbideko eta portuko proiektuak, eta Irungo Puianatik Gaitzubiko biribilguneraino datorren bide gorreia. Ez naiz xetasun handitan sartuko, minon, uste dut komeni dela jakiti argiteri publikorako ila 700.000 euro. Parke eta lorategitarako 700.000 eurotik gora. Kale garbiketarako milioitik gora. Hilerrirako 120.000 euro. Hondartzarako 360.000 euro. Bide publikoen konservaziorako 150.000 euro. Eta hiri altzarien mantenua eta ekipamendurako 80.000 euro. Laugarren eta azken ardatza, udala da, eta bereziki udal administrazioari dagokiona, gehi bestetik udalak eskaini behar duen zerbitzu nagusi bat, segurtasunari dagokiona ere hortxe kokatu dugu. Beraz denetara 8,8 milioi euroko partida. Urtearen likidazioa egiten denerako baditugu zenbait inbertsio proposamen. Zerrenda oso luzia da. Bakarrik aipatuko ditut, nire ustez, nabarmenak diren batzuk. Talaia biterin, inbertsioetarako 40.000 euro. Zainduko gaztelekuko lanetarako 500.000 eurotik gora. Aldezarreko plan berezirako 110.000 euro. Mendeluz Kapatxuloko plan berezirako 120.000 euro. Arategi Zatarka kaleak iritartzeko 500.000 euro. Jaizkibelko dorreak eraberritzeko 200.000 euro. Bide publikoetan inbertsioak egiteko 2 milioi eta ia 600.000 euro. Eta komun publikoetarako 400.000 euro. Aurrekontuen inguruko herritarrek parte hartzeko programa bat ere abiarazi nahi dugu 2021 urtean zehar. Pandemiak aukera ematen digun neurrian, udal eskumeneko hainbat proiektu identifikatu, aztertu eta lehenesteko prozesua abian jarriko dugu aurrekontuen proposamenean sartzeko. Azalpena bukatzeko, azken hitzak, 2020 urterako horixe da gure egitasmoa hondarbitarrekeri eskaintzeko. Garai zaila da, behin gehiagotan aipatu dugu hankaz gora bota dizkigula pandemia honek gure planak eta asmoak. Eta gainera egun batetik bestera aldatu ditu egoerak hilabetez pentsatutako ekimenak. EAJ-ko udal gobernu taldetik, zintzo, kementsu, talde lanean ari gera hondarbilari gure onena emateko. Eta modu berean eskaintzen diegu beste udal taldei aurrekontu hau. Jakinta, egoera berri honek ez duela urtebete bakarrik iraungo. Eta lankidetza izan beharko dugula ezinbesteko tresna nagusia aurrera begira. Eta azken ohar bat, guk horrela ikusten dugu, herritarrek fokua gure buruari jartzea ez digute eskatzen. Eskerrik asko. Orduan orain, bigarren puntu modura, ipatu dugun bezala, Abotsan hitzek osoko zuzenketa aurkeztu du, eta beraz, osoko zuzenketa hori aurkezteko txanda. Igor, nahi duzunean. Eskerrik asko, Txomin. Beno, aipatu udal gobernu taldeak behartu gaituela osoko emendakina aurkeztera. Abotsan hitz udal taldeak eginiko 116 proposamenak baztertu egin ditu bere osotasunean, eta inolako azalpenik eman gabe. Abotsan hitzek herritarrei erantzunez egin dizkio ekarpenak PNV-ren proposamenari.
eta proposamen hau akordatzeko eskaintza egin dio Agotxanitzek udal gobernu taldeari. 2 baldintza jarriz. Bat, proposamen batzuk beraien aurrekontuan txertatzea, eta posible zela esan genien, eta bestea, talde politiko eta teknikarien arteko jarraipen maila sortzea, aurrekontuaren gauzatzea bermatzeko. Aurrekontuaren gauzatze maila eskaxa da Hondarribian dugun arazo nagusietako bat. Ezetz esan diozue guztiari. Ezetz esateaz gain, erronka ezarri zigun Juan Mari Altuna jaunak batzordean. Ezin zirela proposamen guztiak aurrekontuan txertatu. Bada erronkari heldu diogu, lanketa sakona egin dugu, eta aurrekontu proposamen bat loratu da. Hementxe mahai gainean jartzen dugun aurrekontu proposamena. Orekatua eta bizitzaz beteta. Aurrekontua politikan baten mesedetan aritzen den tresna bat da. Aurrekontuei buruz oso gutxi dakiena ere jabetzen da udalak dituen baliabideak mugatuak direla. Naiz eta Hondarribiaren kasuan muga hori zabala izan, mugatua da. Eta muga horrek beharrak lehenestera eramaten du kudeatzailea. Hortxe dago erabaki politikoa. Urteetan entzun dugu udal gobernua kudeatzaile ona izan dela. Urtero soberakina handitu delako. Arro egotekoa izango litzateke soberakin hori baldin eta hondarbitar guztien, haur, heldu, adindun, gizon zein emakume, bertako zein migrante, beharrak asetuta daudela bermatuko bagenu. Baina ez da horrela. Behar handiak dituzten pertsonak daude, eta laguntza integral bat behar duten auzoak ere daude. Gaur aurkezten dugun alternatiba honekin, beste Hondarribia bat posible dela erakusten dugu. Hauek dira Agotxanitzek irudikatzen duen hiri eredu berri horren ezaugarri nagusiak. Bertan bizi. Hondarribian bizitzeko eskubidea dugu hondarribitarrok. Dagoeneko badira zenbait belaunaldi hondarbitar askok ez dutena bermatuta beraien bizi proiektua Hondarribian egiteko aukera. Horretarako, aurrekontu honek jasotzen dituen babes ofizialeko 86 etxe bizitza egitea, pertsona helduentzako bizitza tutelatuak burutzea, eta alokairuan bizi direnentzako laguntzak, baina laguntza errealak. Bertan, lan egitea bermatuko duen hiria. Gaur egun dugun ehun ekonomikoa mantentzeko laguntzak eskaini behar dizkiegu merkatari, ostealari eta enpresa txikiei. Baina epe luzerako begirada bat ere beharrezkoa dugu. Hondarribiak arlo ekonomikoari dagokionean etorkizunera begirako garapen estrategikoa behar du. Sektore ekonomikoen arteko oreka bat ezinbestekoa da, eta horretarako bigarren sektorearen garapena beharrezkoa dugu. Hirugarrena, hondarbitar guztien beharrak kontutan hartuko dituen hiria nahi dugu. Gizarte zerbitzuek plan estrategiko bat behar dute. Baina aurrez, beharren azterketa bat egin beharra dago. Irisgarritasun gabezia da gaur egun dugun arazo handietako bat, eta horretarako departamentua Muliateko udalokeletara eramateko proposamena egin dugu. Gobernu taldeak, aipatu duenez alkate jaunak, proposamen bera du, baina ez aurtendik, baizik lehenagotik ere, eta gauden egoera berdinean gaude gaur egun ere. Gu gauzatuko genuke. Herritar guztiek zerbitzua ezagutu behar dute eta pertsonen beharretara egokitua behar du. Berdintasun plana garatu ahal izateko ezinbestekoa da departamentu bat sortzea eta horretarako langilego propioaren
kontratazioa lehenesten dugu. Garapen bidean dauden proiektuak finantzatzeko, gobernuz kanpoko erakundeei urtero aurrekontuaren 0,7% bideratzea proposatzen dugu. Urtero. Laugarren ardatza Barkatu, ez dakit beste. ingurumena zainduko duen hiria. Barkatu Igor, Nazioartean ditugun hirien Barkatu Igor, izoztu bezala egin da, pixka bat irudia eta hotza, horregatik esaten dizut. Barkatu non edo noiz, ni ez naiz konturatuta. Bai, orain hasi duzun azalpenean, oraintxe bertan, Ingurumena, Igor. Ados, laugarren ardatza ingurumena zainduko duen hiria nahi dugu. Hondarribia jasangarriago bat izatea nahi dugu. Nazioartean ditugun hirien garapenerako irizpide guztiek norabide horretan jartzen gaituzte. Agenda 2030 hartzen dugu oinarri. COVID-19 ondorioz, nabarmen ikusi da naturarekin harremana estuagoa duten herriak behar ditugula. Gure osasuna bermatzeko eta bizigaren munduarekiko harreman osasungarriagoa izateko. Europako Batasunak jakinarazi dituen diru laguntzek ildo honen garapenean dute oinarria. Badaguk ere, hondarbitarrok ere, norabide horretan egin behar ditugu urratsak. Eraikin publikoetan eguzki plakak jartzeko asmoa adierazten dugu, eta energia berriztagarriak sortzeko ikerketak egitea planteatzen dugu. Bestalde, mugikortasunaren ikuspegitik ere, bilakaera jasangarrirako proposamenak jasotzen ditugu aurrekontu honetan. Azkenik, hainbat proposamen heziketa jasangarriarekin lotuta daude. Oso garrantzitsua dela deritzogu heziketaren ikuspegia ere. Eta bosgarren eta azken ardatza, euskaraz hitz egingo duen hiria. Euskaldunok adierazgarria dugu gure hizkuntza, baina hondarbitarrok ezagutza maila handia dugun arren, erabilera eskasa dugu erronka nagusia. Honengatik, erabilera sustatzeko proposamenak egin ditugu. Hezkuntzan, kulturan, gizartean eta bar erabilera sustatzeko. Aurkezten ari garen proposamena guztiz egingarria da. Finantzatzeko udalak aurrikus ditzaken diru sarrera guztiak aintzat hartzen ditu. Adibidez, etxebizitza publikoak egiteko, Madalenaren kuboagatik eta montaineneagatik, udalbatza honek onartuta dituen jasoko dituela 4,5 milioi euroak barneratzen ditugu. Udalbatzan onartuta daude. Aldiz EAJaren proposamenak horrelakorik ez du egiten. 2 milioira ez da iristen. Azken urtetako likidazioak ere kontutan hartuz, diru sarrera estimazio bat egiten dugu. Guztiak kontutan hartuta 28,8 milioi euroko aurrekontua. Udal gobernuaren proposamena baina 4 milioi euro inguru gehiago. Gastuei dagokionean ere, azken urteetako likidazioak sakonki aztertu ondoren urtero errepikatzen diren eta ukitu ere egiten ez diren edo soberakin handia duten hainbat eta hainbat partida aurkitu ditugu. Gaurko udalbatzan hitz egiten aritu gara ejekuzioaz eta bertan nabarmen ikusi da ejekuzioan daudela arazo handiak. Beraz, bihotza duen aurrekontu gorputza osatu dugu. Egiteko ez, osatu ditugu edukirik gabeko edo erabilera baxua duten hainbat eta hainbat partida. Herritarren eskariari leku egiten zaio, eta talde politiko guztiek egindako proposamenak barne hartzen ditu. Guztienak. Gureak eta beste udaltaldeenak ere.
EAJ-renak, PSE-renak eta EH Bildurenak. Herritarrak ardatz dituen aurrekontu bat aurkezten duzuela diozu ezuek. Baina nola izango ditu ardatz ez bazarete beraiekin elkartu? Ez badituzue entzun. Herritarrentzat, herritarrek gabe. Demokraziaren oinarrietara eramaten gaitu baieztapen honek. Egia da, mendeetan zehar, sakonki eztabaidatu dela demokraziaren esanahia. Eta baita nola eraman daitekeen praktikara ere. Teoria politiko apur bat bakarrik nahikoa da, gobernu mota ezberdinak ezberdintzeko. Montesquiek, gobernu popularren artean bi mota ezberdintzen ditu. Herriak bere osotasunean erabakitzeko boterea duenean, edo herriaren zati txiki batek erabakitzeko eskubidea duenean. Lehenengoari demokrazia deitzen zaio, bigarrenari aristokrazia. Guk argi dugu zein den Hondarribiko gobernu mota. Esango duzue ez dela egia. Ordezkaritza lortu duzuela, eta herriak horrela erabaki duela. Teoria politikoan beste apurtxo bat sakontzen badugu, segituan topatuko dugu demokrazia ordezkatzailea eta demokrazia parte hartzailearen arteko desberdintasuna. Herritarrak ardatz, baina haien ordezkaritzak ematen dizuen boterearekin ari zarete. Argia azaltzen zuen eta azaltzen du gaur ere Txomin Sagartzazuk webgunean irakurri genuen testu batean. Herritarren partaidetza sustatzeko gure asmoa aurrekontuaren likidazioa egiten denean, datorren urteko lehen hiruhilekoan proposamen bat egitea da. Handik onartzen dena teknikoki eta ekonomikoki bideragarria bada kreditu aldaketara eramateko. Inguruan ditugun herri guztietan jasotzen den partaidetzarako ekarpena ahotsan aurrekontu proposamenak jasotzen du. EAJ-renak intentzioa besterik ez. Demokrazia partehartzailearen lanabes nagusia herri batzarrak dira, eta aurrekontu parte hartzaileak behar bada, bere adierazpenik aipagarriena. Ahotsan hitzen aldetik, eredu honi bide ematen saiatu gara, eta bide beretik ekiten jarraituko dugu. Baina bueltatu gaitezen aurrekontuetara. Gure herriaren errealitatera. Dugun arazo nabarmenetako bat proiektuaren gauzatze eza da. Urtez urte proiektu berak ditugu mahai gainean, gaur entzun ditugunak ere. Zuhurtziaz egindako aurrekontu batek urte osoan egingo diren ekimen eta proiektuak proiektatzera behartzen gaitu. Tresna honen beharra nabarmena da. Planifikazioa behar dugu. Denbora lerroa ezarri eta garaian garaikoak burutzeko planifikazioa. Adibide bat ezarriz, planifikatze ariketa hori Hondarribiko udalaren aurrekontua gauzatzeko udalarauean aurrez urteko kontratazio plana aurkeztera behartzen du. Honela dio 29. artikuluak. Sektore publikoko kontratuei buruzko azaroaren 8ko 9/2017 legearen 28.4 artikuluak xedaturikoaren arabera, sektore publikoko erakundeek aurrekontu ekitaldi batean edo hainbat aurrekontu denboraldietan garatuko duen kontratazio publikoko jarduera programatuko du eta aurrez eramango dute beren kontratazio plana ezagutzera. Aurretiko informazioa iragarki baten bidez. Erregulazio harmonizatua bete behar duten kontratuak gutxienez jasoko dira bertan. Guk hemen aurkeztu zaigun edo gobernu taldeak aurkezten digun honetan ez dugu horrelakorik topatu. Guzti honengatik, ahotsan hitz udal taldeak aurrekontuaren gauzatzea bermatuko duen organo bat eratzea proposatzen du. Ezinbestekoa da tresna bat izatea, zeinak
hilean hileko aurrekontuaren plangintza bat egingo duen, eta gauzapen maila aztertuko duena. Maila horretan talde politiko guztiok eduki beharko genuke lekua, teknikariarekin batera noski. Gaur, inoiz baino gehiago, osasun krisi larrialdi batean murgilduta gauden honetan, Hondarribiko gizartea eta ehun ekonomikoa babesterako neurriak jasotzen dira aurrekontu proposamen honetan. 2021 urteari begira herriaren eta herritarren osasuna zaintzeko neurriak jaso behar dira aurrekontuan. Baina ezin da etorkizunerako begirada alde batera utzi. Krisialdien ondotik, orain bizi dugun osasun eta ekonomi krisiaren ondotik, garapenerako aukerak sortzen dira. Baina aukerak ez dira bakarrik sortzen. Etorkizunera begirako estrategia burutu beharra dago. Etorkizunerako ikuspegia ere badu gu gaur proposatzen dugun udal aurrekontu honetan. Alde batetik, gizarte babesaren etorkizuneko ikuspegia jasotzen du. Gizartearen batazbesteko adina igotzen dijoan heinean errealitate horri erantzunak emateko asmoz adibidez. Beste ikuspuntu bat ekonomiari dagokionean, balio gehigarria eta sinergiak sor ditzazkeen sektoreen garapenean oinarriak ezartzen ditugu. Eta hirugarrena, eta zer esanik ez, hiri jasangarria helburu dituen oinarriak ere proposatzen dira bertan. 2021 urtea aukeren urtea izango dela deritzogu. Eta aukera hori ez baliatzeko aurretiazko lanketa egitea ezinbestekoa da. Bestela, COVID-19 gaixotasunarekin gertatu bezala, aukeren olatua gainetik pasako zaigu konturatu ere egin gabe. Ahots anitz udal taldearen aurrekontu proposamenak jaso ditu egun bizi dugun egoerari erantzuteko baliabideak eta aukerak zabaltzen dizkie etorkizunean estrategikoak izango diren arloei ere. Bukatzeko, guk ere eskerrak eman nahi dizkiogu, bai lanketa honetan parte hartu duten teknikari guztiei, lanketa honetan parte hartzen ari garen zinegotzi guztiei, eta bereziki gure lanketa egiten lagundu diguten herritar guztiei ere. Mila esker. Mila esker zuri, Igor. Orduan, orain osoko zuzenketa azaldu eta gero, osoko zuzenketa horri buruzko balorazioa egin dezakegu beste udal taldeok, bakoitzak 5 minutuko epearekin. Orduan, alde horretatik gure balorazio egingo dugu, eta bai esango dudala, hombre, demokrazia zer den klase modura jasotzea udal batza batean, zen eduzu, esate, Igor. Ondo gelditzen da, Montesquieu aipatzea, eta zerrendare egin dezakegu minon. Hombre, egizko demokrazia zein den, esatia, eta herri batzarra izatea egizko demokraziaren oinarria, hombre, hori zuen etxia. Asko, baldin bazate, herri guztia. Minon hori, munduko demokrazietan, ez da horrela. Ez da horrela. Bueno, gaurkoan ja beste titulu bat dugu, aristokrata gara. Joño. Nik zuei parian jartzeko, esango nizuke, jupiak. Gu aristokrata baldin bagera. Eta gutxenez espero nuen despota ilustratu izatea, ez aristokrata. Espero nuen, esaten zenarekin. Hombre, beste Hondarribik jupi bat posible da, hori oso ondo dago. Zuentzat. Hondarribitarrentzat beste Hondarribik jupi bat posible da? Hombre, esatia herriarentzat, baina herririk gabe ari garela, entzun baldin baduzu, diru laguntzen partidak aipatu ditudanean, ez da diruagatik. Da parte hartzea
gertatzen dena da, parte hartze A modua dagoela, eta gero beste parte hartze motak. Eta orduan, zuek erabakitzen duzue zein den parte hartze ofiziala. Ez dira zukatuko, gizarte eragileekin ari garela. Ez dira zukatuko. Ekonomia eragileekin ari garela. Ez dira zukatuko. Agotxanitz jaio aurretik egiten ziren lanketak, ez ziren parte hartzaileak. Bueno, agian ez modu batekoak. Eta parte hartze mota desberdinak daudela ere badakigu. Hombre, horren domina zuek duzuela esatia, eta gainera zuek banatzea gero tituluak, gogor zehamarra egiten da. Proposamena entzun baldin bada, herri eragile asko aipatu ditugu. Horretarako ere badago esplikazio gaizto bat, eta esan daiteke, klientelismoa. Hombre, uste dut 2021 urtean, herri mailan ez dut uste, hortaz ari garenik, ez? Benetan, txundituta, gelditu naiz. Eta gero badago beste gauza bat. Zorionez, kointziditu iten dugu hainbat kontutan. Kointziditze hori ez da zuek zuen proposamenean sartu duzialako eta gero bururatu zaigulako. Hombre, ez dut, apaltasun pixka bat ere behar dugula denok, ez? Eta momentu jakin batean beste batzuek proposatutakoarekin bat baldin bazatoz eta egoki ikusten baldin baduzu proposamen bat, egoki ikusten duzu. Igual ez zaizu beti zuri bururatu, edo zuri ez zaizu bururatu lehenengo, edo agian bat gatoz, bide batez guk programan jarria duguna da, espreski gizarte zerbitzuen departamentua leku irisgarriago batera eramatea. Zergatik, gure artean presa baten kokatzea aurre ikusten genulako. Eta gero muliate zegoen. Eta martxa ikusita muliaterako bidea planteatu dugu. Dena den. Nik eskertu iten dut egindako alegina, eskertu iten dut egindako azterketa, ez zait horrekatu iduritzen 27,69ko igoera planteatzen duen aurrekontu bat. 10% txiki gelditzen da, gu beti, beste edozein tokitan, konparatuta esaten duzu, egia zenbatek egitzen duten 100x. Gu beti txiki, zuen aldia. Gu beti txiki. Eta diru sarreretan, paradojak, diru sarreretan kontatzen duzia, legezkoa esten, omen, diru kopuru batekin. Eta horrek harritu iten gaitu. Ez naiz hasiko esaten, hombre, zuen lehentasunak batzuk direla, eta orduan, normala denez, beste partida batzutatik, murriztu egin behar izan duziala. Normala da. Hori, guk egin bagenu, murrizketa, esango zitzaio. Zok eginta, ez. Igor, barkatu ginen, bai. Partida batzutan, bai. Horrela da. Ez gero, dena ezin da jarri. Eta hori zetan da. Hala ere, gauza bat, zuek aurrekontu proposamena prestatu duzia, minon, 44 ordu lehenago guri pasa eta talde guztio ondo aztertu eta gero zuen aldeko botua ematia proposatzea, hombre, ez da gitu oso serio, Nik esango nuke erreskerian erortzea dela. Ez egindako lanean, baizik eta gero bestentzat, edo oso azkarra gera beste guztiak, edo bez irakurtzea, ez. Eta ondorio nagusi bat. Horrengo gaurko udalbatza honetan, osoko zuzenketa. Egun zuzenketatik goiti. Zein da dirazten diguzuen mezua? Hombre, gurekin batera aritzia, ez dela posible, zuentzat. Hori da jasotzen duguna. Eta jasotzen duguna da, etengabeko hauteskunde kanpainan zabiltzatela, eta ordezkaritza zizketan, ordezkaritza maila bat duziala, eta gu beste maila bat dugula. Eta hori da, eta desgaztean ari zatela. Zilegia da. Baita pandemia garaian ere, zilegia da. Hori,
Ezker Abertzalearen jokabide zaharra da. Agotxani sortu aurrekoa. Eta dirudienez, agotxanitzekin indartuko dena. Beraz, gure aldetik ezezkoa emango diogu zuen osoko zuzenketari. Orain, bai, PSE taldea. Mikrofonoa favorez. Mikrofono gixajo hau, ontsi, balde. Ez, guk ez dugu komentarioak egingo. Informe. EH Bildu? Bueno, gure aldetik alkateak Ezker Abertzalearen jokabidea aipatzea zaigu iruditzen. Tenorea, eztabaida honetan egokia denik, baina, bueno, berak alkate jauna jakingo du zergatik aipatzen duen Ezker Abertzalea behintzat gu EH Bilduren marrenean ordezkatzen den hori gure ondare politikoa ere bada, baina, bueno, olako ñabardurak aparte utzita, guk muinari helduta, iruditzen zaigu sekulako lan egin duela agotxanitze egokitzeko, baina zalantza bat daukagu osoko zuzenketa eztabaidatzen ari garen edo aurrekontu alternatiboa eztabaidatzen ari garen. Guretzat prozedura aldetik eta gero bozka eta eztabaidatuko dugu irizpen txostena eta tokiko gobernuak aurkeztutako proiektuaz eta horren gainean erabakiko dugu. Orain, osoko zuzenketari dagokionez guk ez dugu parte hartu aurrekontu proposamen berri edo alternatibo horietan. Eta ikuspegi horretatik iruditzen zaigu lan eta gauza asko interesgarri egon badaitezkere prozedura honetan osoko zuzenketai ezezko ez diegu emango. Abstentzioa joko dugu, pentsatzen dugulako prozesua parte hartzailea beharko luken eta alternatiba egiterakoan ez talde bateko proposamena edo alderdi bateko proposamena zabalagoa beharko luke ere. Nola nahi ere, eskertu nahi dugu egindako lana, iruditzen zaigu zenbait proposamen interesgarria agertzen direla, baina tokiko gobernuak aurkeztutako aurrekontuen gainean adieraziko dugu gure jarrera izan. Gure posizioa beraz abstentzioa izango da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Orduan, besterik ez badugu, 3. pausoa bete dugu eta 4. pausora da, osoko zuzenketa bozkatzea. Udal idazkari Andreari emango digu hitza, mikrofonoarekin favorez. Marisa, barkatu, mikrofonoa aktibatu behar duzu mesedez. Hasiko gara, Txomin Zabarzazu. Ez entzun, Txomin. Barkatu, beste esan eta ni aukerrago. Osoko zuzenketari ez. Juan Mari Altuna. Ez. María Serrano. Ez. Gotzone Larrarte. Ez. Juan Luis Silanes. Ez. Gonzalo Carrión. Ez. Edurne Etxeburu. Ez. Arantza Zurrojo. Ez. Silvia Mazabel. Ez. Igor Renparan. Aldekoa. Lupe Queiruga. Aldekoa. Estitxu Ortiz Berea. Aldekoa. Aitzola Arroyo. Bai. Josu Álvarez. Abstentzioa. Noemí Odriozola. Xavier Isasi. Abstentzioa. Xavier Bengoetxea. Abstentzioa.
9 kontra, 4 alde eta 4 abstentzio. Berez, ez da onartzen. Orduan, orain, 4. pauso eman da, 5. pausoa egiteko aukera dugu, eta da, zuzenketa partzialak aurkeztea, registroan sartutako ordenaren arabera. Eta horrek esan nahi du... Nosotros los primeros. Bai, que primero será el Partido Socialista, posteriormente Abotxanitz y luego EH Bildu. Bai? Hiru proposamen horiek ordena horretan sartu direnez registroan. Eta horretarako talde bakoitzak erabilditzake 20 minutu. Ese. Muy bien. Hace unos meses, con los presupuestos del año 2020 aprobados y con la puesta en ejecución de los mismos, nos encontramos con una grave situación a nivel mundial. Estamos hablando de la pandemia que ha afectado a la población tanto a nivel de salud como a nivel económico. Desde las distintas administraciones, tanto desde España, desde Euskadi y también desde este ayuntamiento, se han ido llevando a cabo pues diferentes medidas con la intención de paliar la situación. Desde el ayuntamiento se ha trabajado también contrarreloj, somos conscientes, aunque consideramos que los resultados son bastante desiguales. Entre nuestras propuestas, nuestras enmiendas parciales para estos presupuestos de 2021, teníamos las siguientes. En materia de ayudas sociales, nuestra propuesta era de 550.000 euros para el año 2021 para las ayudas de emergencia social, las ayudas a familias y los gastos de energía. Una partida que considerábamos que podía ser susceptible de modificarse y por lo tanto de aumentarse a posteriori, más adelantado el 2021, en la modificación de créditos. También pedíamos reservar una partida para las ayudas al pago del alquiler de vivienda y nos referimos para aquellas viviendas que están dentro del mercado libre. Planteábamos que en ese apartado se redactara un reglamento y que abordara de forma concreta las bases para la concesión de esas ayudas para ayudas al alquiler, en función pues, de los ingresos de la unidad familiar, de los gastos de comunidad, del precio de la vivienda, etcétera. Y para ello proponíamos una partida de 365.000 euros. En el capítulo de regeneración de vivienda pública y de vivienda no pública, apostábamos por regenerar en Mendelu con una partida de 150.000 euros dentro del plan especial y de 200.000 euros para regenerar las viviendas de Mendelu. Aquí nos referíamos a lo que todos conocemos como Mugondo. Otro apartado, reforzar la gestión de Hondarribia-Lantzen con una partida de 75.000 euros y para el proyecto de Presa 1 una partida de 500.000 euros. Para el plan especial de regeneración del barrio de Costa planteábamos 50.000 euros y en relación a las ayudas a los sectores de la hostelería y el comercio apostamos desde el Partido Socialista por unas ayudas directas para lo que vienen a ser pues, gastos por el cierre, gastos de alquiler, todo ello habíamos reservado 400.000 euros. Sigo. Para promover el consumo de la emisión, los bonos al consumo y para emitir esos bonos al consumo reservábamos 300.000 euros y queríamos además que esos bonos al consumo fueran un poquito más allá de lo que es la hostelería y el comercio y que se abriera a otros sectores que también han sufrido afecciones debido a la crisis y la pandemia del COVID. Ante el gasto que supone en los hogares la compra de mascarillas, habíamos propuesto una partida de 150.000 euros porque queríamos que los ciudadanos pudieran tener mascarillas de forma gratuita durante todo el tiempo que dure la obligatoriedad de llevar la mascarilla. Y habíamos propuesto instalar en diferentes puntos de Hondarribia máquinas expendedoras. Además, que es una iniciativa que había tenido éxito en otros municipios. Proponíamos una partida de 50.000 euros para dotar al municipio de wifi gratis. Hay mucha gente que no tiene conexión a internet, consideramos que era necesario y asimismo a nivel de comunicaciones hemos notado últimamente que había problemas con las operadoras de telefonía móvil porque entran las francesas con mucha fuerza y queríamos que se abordara también dentro de esa partida que se podía hacer en nuestra ciudad para que las comunicaciones fueran pues, óptimas a poder ser.
En cuanto al SAC, para reforzar un servicio que le cuesta al ayuntamiento en torno a los 189.000 euros, 189.000 euros al año, consideramos que es una cantidad insuficiente para el servicio que se está dando actualmente desde la Oficina de Atención al Ciudadano y que las necesidades reales pues son mayores. Por lo tanto, habíamos planteado 100.000 euros para la posible contratación de 2 personas más en el SAC y a su vez que estas personas pudieran ayudar a los ciudadanos a realizar muchos de los trámites que hay que realizar a través de Internet, a través de online, muchos trámites con la administración a la que mucha gente le supone mucha dificultad realizarlos y bueno, pues muchos no tienen quien les ayude y consideramos que sería un servicio esencial e importante ahora y de cara al futuro. También consideramos que hay que reforzar determinados servicios públicos. Bueno, ya ha hablado el alcalde que van a reservar una partida para la instalación de cuartos de baño. Nosotros habíamos previsto 150.000 euros, sobre todo para instalar cuartos de baño en las zonas más concurridas, porque no solo los ciudadanos, sino los choferes de los autobuses tienen problemas porque no tienen dónde ir al baño. La gente que trabaja para servicios de Txingudi y que viene a primera hora de la mañana al municipio no encuentra dónde poder ir al servicio a primera hora de la mañana, más cuando todos los bares estaban cerrados y especialmente algunos de los bares que abren muy pronto por la mañana. Entonces, pues bueno, consideramos que esto ya urge. Y además, bueno, otra de las cosas que creemos que urge a nivel de servicio para toda la ciudadanía es la puesta en marcha del servicio de autobús urbano. Ya sabemos que hay que municipalizar el servicio, pero consideramos que no hay que dejarlo de lado este proyecto. Y bueno, estas propuestas están más que nada orientadas a cubrir y a solventar las necesidades más imperiosas que se están dando en este momento. Lo trasladamos en su momento al equipo de gobierno. Sabíamos que la partida era muy voluminosa en cuanto a la cuantía que establecíamos en la suma de todas estas partidas, pero bueno, no hemos tenido una respuesta negativa y la duda de si esa respuesta negativa que tenemos es si ha sido porque no están de acuerdo con las partidas que proponíamos o simplemente había una falta de capacidad para poder llevar a cabo algunos de los proyectos que aquí planteamos. Muchas gracias. Gracias a ti, Noemi. Orain agutxan hitzek du zuzenketa partzialen proposamena egiteko aukera. Bai, mi esker Txomin. Bueno, ja, tenorenetan ez dakit eguerdion o zer esan, baina bueno. Bueno, hitz egin dugu, ahotsan hitzek 116 proposamen aurkeztu dituela. Nolabait badirudi eraso bezala hartu dela, baina inondik inora ez da hori izan ahotsan hitzen borondatea. Baizik eta udal gobernuak aurkeztutako proposamena borobiltzea. Eta kontutan hartuta ere, aurrekontuek oreka bat bilatu behar dutela, Igorrek pixka bat aurreratu duen bezala, diru sarreretan ere zuzenketa batzuk egin ditugu, guzti hau egingarria dela adierazteko bai. Egia esateko ez da ahotsan hitzek bakarrik egin duen lanketa bat, aurreratu dizuegu ere bai, herritarrek egindako proposamenak direla, auzoka dinamika ezagutzen duzue denok, eta lanketa horretatik eratorritako proposamenak dira asko. Beraz, ziur aski, auzotar eta herritar asko orain pendiente egongo dira ea zer gertatzen den emendakin hauekin. Naiz eta ziur aski ez diren onartuak izango, badakigu, gu konprometitzen gara agenda politikora hori 12 hilabete hauetan ekartzera. Ez naiz hasiko 116 emendakinak banan aurkezten, ez merezi ez dutelako, baizik eta denboraz mugatuta gaudelako, eta Igorrek lehen azaldu duen bezala, eta Txominak ere paradogikoki dirudien arren, gutxi gora bera, hildo berdinetan oinarritu gara, emendakin hauek eraikitzeko. Lehenengo kasuan, komentatu nahi dugu, herri zoragarria dela Hondarribi, eta normala dela bertako seme-alabak bertan bizi nahi izatea, eta ez hori bakarrik, baizik eta kanpoko jendeak ere bertan bizi nahi izatea, normala da. Zoritxarrez, azken hamarkadetan daramagun etxebizitza politikak azken hauek lehenetsi ditu eta ikusi dugu nola herritar asko kanpora joan behar izan diren bizitzera
ez direlako etxe bizitza publikoak egin, eta bestalde alokairuak ere oso askorentzat oso zaila delako alokairui aurre egitea. 600 eurotik berako alokairuak topatzea benetan zaila delako. Gainera, konturatzen gara etxe bizitza politika honen atzean familia eredu konkretu bat dagoela. Hau da, familia nuklearra edo zehatzago esan da, posizio ekonomiko erdi altua, bikote heterosexual eta seme-alabak dituena da lehenesten den eredua, eta eredu hortatik kanpora dauden beste familia askok zailtasunak dituzte. Hau da, gazteek, familia monoparentalek, alargun edo dibortziatuek, bakarrik bizi diren 3. adineko jendeak, hauek denak zailtasunak dituzte. Beraz, egoera zail hau amortibatzeko aurkezten ditugun proposamenak hauek dira. Lehenengoa, Damarrein babes ofizialeko 86 etxe bizitza eraikitzea, 4.300.000 euroko partida batekin. Bigarrena, Mendeluko etxe bizitzen diagnostikoa eta ekintza plana egitea 100.000 eurorekin. Hirugarrena, Muliateko udal jabetzako partzelan helduentzako pisu tutelatuak eraikitzeko proiektua idaztea 100.000 eurorekin. Laugarrena, 600-900 euro arteko alokairuentzako 60.000 euroko diru laguntza linea berri bat sortzen. Honez gain, herrian hobe bizitzeko proposamenak ere egin ditugu eta arlo asko hartzen ditu irisgarritasuna, mugikortasuna, mantenua. Esan behar dugu, auzokako bilera horietan, aparkalekuek izan dutela bere biziko protagonismoa. Hori herritarrei benetan kezkatzen dien gai bada. Eta beraz, hau kontutan hartuta, lehenetsi ditugu 2 emendakin. Lehenengoa izango zen, Zezen plazako lurrazpiko aparkalekuaren proiektua idaztea, 60.000 euroko partida batekin. Eta bigarrena, Arrantzaia auzoko eta Kostakaleko iregintza proiektuak idaztea, bakoitzari 60.000 euroko partida bat emanez. Lan egiteko herrian nahi dugu, askok, kanpora atera behar dugu lan egitera egunero, eta honek eragiten du ciudad dormitorio edo kontzepturi askotan entzun dugu. Gainera honek herri bizitzan eta ekonomian eragiten du, ze kanpoan lan egiten duen jende askok bertan egiten ditu erosketak, bertan egiten du bizitzaren zati handi bat. Eta guk nolabait energia guzti hori berriro ekarri behar dugu herrira. Beraz, hau lortzeko, bertan lanpostak sortuko dituzten enpresak egonkortzeko eta bertan ekoitzi dezagun, hauek dira gure proposamenak. Lehenengoa, Bidasoa Oarzoko industrialdea erakundearekin bat egitea eta lehen urte honetan 2 milioi euroko balioa jarriko genioke proiektu honi. Bigarrena, COVID laguntzak enpresa guztiei zabaltzea, prozedura hobetzea, kantitatea handitzea eta kontsumorako bono laguntza propioak kaleratzea. Eta 3. Proposamen bezala, azokarentzako estalperako parte hartze prozesu bat burutzea. Honi 5.000 euroko partida emango genioke. Nahi dugun herri horren bigarren ardatza da hondarribitar guztien beharrak kontutan hartuko dituen herria. Eta badakigu herritarren beharrak anitzak direla eta Maslowen teorian oinarrituta nolabait mailakatu egin ditugu behar horiek. Beraz, lehenengo mailan egongo lirateke behar biologikoak eta azkeneko maila batean egongo lirateke autoerrealizazioarekin zerikusitako beharrak. Tartean daude, segurtasuna, txikimendua, onespena. Beraz, lehenengo maila hau bermatzeko edo behar biologiko hauek bermatzeko gure proposamena lehenengoa izango zen gizarte zerbitzuetako departamentuko beharren diagnostikoa egitea eta honi 10.000 euroko partida jarriko genioke. Bigarrena, kaleko komunak, Damarrein, Europa pasealekuan, portuan eta pertsona helduen paseoetan 240.000 euroko partida batekin. Bigarren mailako beharretan aurkitzen dugu segurtasunarekin lotuta dauden beharrak eta hemen sartuko genituzke lehenengoa berdintasun saila sortu eta berdintasun teknikaria kontratatzea 60.000 euroko partida batekin. Bigarrena, autobusa beharrezko zerbitzua izendatzea eta hau martxan jartzeko urratsak ematea 100.000 euroko kreditu aldaketan.
Hirugarren proposamena izango zen, kasino zaharreko kanpoaldean ibilbide irisgarria sortu eta ariketetarako aparatuak jartzea, 30.000 euroko partida batekin, eta laugarren lekuan, Talaia Satarka eskolako patioan aterpea eraikitzea, 18.000 eurokin. Esan dugu, hirugarren maila batean, atxikimenduaren maila daukagu, laguntasunarekin, afektuarekin, intimidadearekin lotutako beharrak dira, eta kasu honetan nerabeak ikusi ditugu egoera okerrenean. Beraz, hemen planteatzen genuen proposamena zan zaindua gaztelekuko obra burutzea, 5.000 euroko partida batekin. Azkeneko mailan topatzen dugu errekonozimendua eta autoerrealizazioa. Hemen kultura da ardatza. Eta beraz, kulturakin zerikusia dituzten proposamenak planteatzen ditugu. Lehenengoa, nerabe eta gazteentzako kultur programazio zabala sortzea, zinea, antzerkia, kontzertuak eta guzti hau 50.000 euroko partida batekin. Bigarrena, Alde Zaharreko eraikin bat erostea artearen etxea bilakatzeko, 350.000 euroko balio batekin. Hirugarrena, formatu txikiko blues jaialdi bat antolatzea eta bide batez gatazka hori konpontzeko urratsak ematen hasten garen, honi 50.000 euroko partida bat jarriko genioke. Laugarrena, kultura pizteko ekitaldiak antolatzea eragileekin eta auzoetan zentratuz, 150.000 euro. Eta azkenik, herritarrak erabakitzea zertan inbertitu beste 500.000 euro. Ingurumena zainduko duen herria nahi dugu, denok nahi dugu. Eta egia esan, urratsak ematen hasia gara horretan. Hondarribia glifosatorik erabiliko ez duen herria da. Eta oso ondo dago, baina ez da nahikoa. Urratsak ematen jarraitu behar dugu. Alde batetik, oraindik eguneroko bizitzan aldaketak behar ditugu. Adibidez, oraindik ere indarrean daukagun mugikortasun ereduak kutsadura asko eramaten du herri barrura, bai? Oraindik trafiko handia dago eta zarata, keak eta bar. Eta horrelako ereduak aldatzen joan behar gara. Bestalde, argi dago, Europatik datozen ildo berrietan, energia berriztagarrietan sartzen diren proiektuek, diru laguntzak eta jasotzen dituztela. Eta orduan, bi aldagaia kontutan hartuta, bi emendakin batez ere dakartzagu. Lehenengoa izango zen, eguzki plakak eraikin publikoetan jartzeko azterketa egitea, 15.000 euroko partida batekin. Eta bigarrena, Amuteko aparkaleku disuasoriorako proiektua idaztea, 6.000 euroko partida batekin. Euskalduna gara. Tradizioz gainera, euskaran hitzak ditugu, ez da berdina portuar batek egiten duen euskara, ala Arkoia edo Jaizubian egiten duguna. Eta benetan, aberatsa da alde hortatik Hondarribiko euskara. Egia da aldiz, konturatu gara, nerabe zaroa izaten dela euskararekiko harreman hori apurtzen den adina, batez ere beraien erreferenteak erdaliztunak direlako. Eta orduan, lortu behar dugu gazteen erreferente horiek euskaliztunak bihurtzen. Beraz, fokoa berriro ere gazte eta nerabeetan jarrita, bi emendakin dakartzagu. Lehenengoa izango zen, nerabentzako euskarazko jarduera soziokulturalak antolatzea, 50.000 eurotan. Eta bigarrena, hezkuntza zentroetan euskarazko errefortzu programa sortzea, 18.000 euroko partida batekin. Hauek, 25, edo guk lehenetsi ditugun, 25 proposamenak, bestela 31 ditugu, baina, bueno, ez ditut aipatuko, danak dire garrantzitsuak, eta logikoa den bezala, hasieran komentatu dugun bezala, diru sarreretan ere igoera bat eskatzen zuten zuzenketak dira. Hauek dira, azkeneko urteetako emaitzen arabera ikusi dugunak, edo nondik atera genezaken igoera hori. Beraz, diru sarreretan, lehenengo kapituluan, zuzeneko zergetan, hiri ondasunen zerga, 75.000 euro gehiago igotzea lortuko genuke, trakzio mekaniko duen ibilgailuen gaineko zergan 20.000 euro gehiago, hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergan 220.000 euro gehiago, iharduera ekonomikoen gaineko zergan 50.000 euro gehiago, bigarren kapituluan, zerkako zergetan, eraikuntza eta obren gaineko zergan 60.000 euro gehiago, hirugarren kapituluan, tasa eta bestelako zergetan, etxez etxeko zerbitzu erabiltzaileen ekarpenean 17.000 euro,
autotaxi baimenetan 5.000 €, obren lizentzien tasak eta lehen baimenetan 20.000 € gehiago, ibilgailuen aparkamenduan 50.000 € gehiago, herrielak, zutoiak, kableak 15.000 € gehiago, isunetan 150.000 € gehiago, telefonikako sarrerak 6.000 € gehiago, eta isun espedientetan 10.000 € gehiago. Laugarren kapituluan, emergentzi planean, 100.000 € gehiago, eta bukatzeko, seigarren kapituluan, hirigintza aprobetxamenduan eta kontutan hartuta urte berezia izango zela hau, 3.350.000 € gehiago. Guztira, 4.150.000 € gehiago jasotzea proposatzen dugu. Mila esker. Mila esker zuri, momentu jakin batean ez dakit moztu ote den, edo neri bakarrik gertatu zaidan. Beste kondo jarritu duzue? Motxa izan du da, ez ditxu, ez da izan nien bazpadar esaten dut. Eskerrik asko ez ditxu, egindako ekarpenen gatik, eta orain EH Bilduren txanda da. Eskerrik asko, Txominik hasi baino lehen, snapeta txiki bat edo prozedurari begira, egiten ari horren prozeduraren inguruan. Buke zuzenketak orain alderdi guztiak zeratzea, aurkeztea eta ondoren valorazioak egitea, ezakit, PSeko ezakit zer, eta gero bozketak prozedura aldetik iruditzen zait pixkat aldrebesa, esan nahi dut, egokiena izango litzateke lehenengo aurkeztu, ondoren baloratu talde bakoitzarena, bozkatu, eta hurrengo alderdira pasa, ez? Hori aipamen bezala. Baina, bueno, azkena garen ez eta total, ez dugunez gauza hundirik aldatuko gu bakarrik horrela eginda eta ez gara horren atzetik ibiliko, ekingo diot. Gure zuzenketak aztertzerako orduan ikusiko duzuenez, zuzenketa gutxi aurkeztu ditugu eta esplikatu nahiko genuke eta horrekin hasi nahiko genuke esplikatzen horren zergatia. Orduan, tokiko gobernuaren proposamen itxia aurkeztu zaigu, aurrekontuak horrela iritsi zaizkigu, eta horrekin eragotzi egiten da negoziaketa. Ez dago aurrekontuen espiritua ukitzerik. Ezin da proposamen bideragarrik egin, gauza zehatzak ezin ditugu negoziatu, eta bakarrik diruaren inguruan hitz egin nahi dute, baina guk behar izanez hitz egin nahi dugu. Euskararen inguruan, musika eta dantza eskola duin baten inguruan, eduki zehatzez. Adibidez, gizarte zerbitzuak gainezka daude. Antolaketa prekarioa dute eta baliabide gutxi dagozkien lana egiteko. Personal aldetik, diru laguntzak kudeatzeko eta bar. Tokiko gobernu honekin ezin da edukien inguruko egitasmorik adostu. Musika eskolaren inguruko eraikinaren lagapen ituna proposatzen dugu, txosten juridikoa egitea eta musika eta dantza alorreko zerbitzuen karta egitea. Proposamen zehatzak dira hauek, baina ez dute onartuko. Udal honetarako aurrekontuek exekuzio arazo larria dute. Herritarre jartzen dugun dirua ez da osorik herrira bueltatzen. Eta zuzenketak aurkezterakoan berdin gertatzen zaigu. Dirua onartzen da, baina ondoren oposiziotik egiten diren hobekuntzak ez dira gauzatzen. Ez dugu aukerarik izan partidak negoziatzeko, proposamenak eztabaidatzeko, onartzeko eta are gutxiago gauzatzeko. Aurrekontuetan bi hutsune nabarmen atzeman ditugu. Eta 21. mendeko udala izateko minimoak direla uste dugu. Bata, euskara lan tresna izateko ahalegina da. Eta bestea, berdintasun politika edo politika feminista. Aurreko udalbatzan, euskararen lan tresna bilakatzeko mozioa onartu zuen udalbatza honek. Eta egun gutxira, espainol gutxian landutako txosten bat bializitza egun. 2016ko erabilera plana indartzeko asmoarekin onartu zen mozioa, baina ondoren ez da tresnik aurreikusten erronka horri aurre egiteko. Lan horretan, jarduteko eta euskara lan tresna bilakatzeko euskara teknikari berri baten kontsolidazioa proposatzen dugu gure
zuzenketetan. Berdintasunaren alorrean lehengo lipotiburua. Asmoak bikainak. 2008ko martxoan berdintasun plana onartu genuen. Txostena errapasatuz gero konturatuko gara hau egikaritzen hasi ere ez garela egin. Eta 9 hilabete luze joan zaizkigu plana erditu genuenetik. Guk ozen diogu, udaletxe honek 21. mendean sartu nahi badu, berdintasun saila behar du. Eta sail guztiekin modu transversalean lan egingo duen udal berdintasun teknikari bat, beste edozein udaletxeek duen bezalatxu. Eta hori da dena. Nabarmena bestalde, zuzenketak aurkezteko 20 minutu ditugula, eta aurrekontuen inguruko analisia egiteko 10 minutu bakarrik. Erdia. Hor nahi gaitu tokiko gobernuak. Olentzerori karta idazten, eta ez haien aurrekontu monolitikoak aldatzen. Guk aurrekontu parte hartzaileagoak nahi ditugu. Oposizioa ere badelako nor bere dirua nola bideratu erabakitzeko. Eta herritarrak zer esanik ez. Ez dute inolako biderik aurrekontu hauek zuzentzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Xabier. Bueno, aipatu dugun prozedura jarraituz, 5. puntuari 6. jarraitzen dio, eta zuzenketa partzialak baloratzea. Eta horretarako, udaltalde guztiek, 5 minutuko denbora dute. Gu hasiko gara, eta Xabierri, atzetik aurrera hasiko naiz, Xabierri prozedurari buruzko oharrak. Etorbedi zuzentzeko asmoa eta jasotzen dugu. Minon, bi bozeramaile bileratan ailegatu gera formulazio honetara. Hobetu daiteke, zalantzarik gabe. Ideia gehiagore baditugu? Bai. Minon, hauxe da, joan den ostiralean eta aurreko asteartean finkatutakoa. Hobekuntza izango du, minon, bazpadare esaten dizut, ez delako izan alkatiak manu militari jarri duen zerbait. Nion, esaten dut, hobekuntza, nik ere ikusten dizkiot hobekuntza asmoak, adibidez, gobernu taldetik 5 minututan zuzenketa partzial guzti erantzutea, karo, suposatzen delako ogasun batzordean landu egin direla. Beraz, nik egin beharreko ohar nagusiak dire, eta zentzu horretan, guri adierazten zaigu, ez dugula doztasuneako asmorik izan, eta guk ere hori sumatu dugu. Eta hori sumatu dugu bereziki azaroaren 25 eskioztik. Diskursoa, modu batekoa, eta gero praktikan beste bat. Ja, azaroaren 25eko espiritua izena jarri diogu horri. Oda, prentsaurreko hartan gure jarrera eta gure hainbat akats gizarteratu zen dituztenetik, susmoa sartu zitzaigun. Eta esan genuen, egingo diren zuzenketa proposamen eta egingo den aurrekontu, saioak egin dire, saioak egin dire. Beste taldekin eta hitz egin da. Eta egingo den bideo horrek nora joko du. Pixka bat, kezka hori bagenun. Galdera bat egin dugu, behin minogoi hautan, eta aldeko botoa emateko zer eskaintzen du talde bakoitzak, edo zer nahi du, hobeto esan, eta nola iritsi gaitezke horretara. Claro, pues aldeko botoa emateko gure aurrekontua 140an igotzia baldin bazen modua, hau da 34 milioitik gora, ezinezko gertatzen zaigu. Guk hor aurrekontu horrekatzeko alegin egin dugu, denok bizala, hori ikusi dugu alde batetik. Beraz, zentzu horretan, espreski galdetu du kasu batzutan, adostasunera iritsi gaitezke, ez, eta abstentziora, eta kasuren batean ez ezko jaso dugu. Eta esan dugu, zer ringo digu, aurten ez da tokatzen. Hori da jaso duguna, ez?
Ahotsan itzi dagokionez ez ditu gauza bat ez dakit eraso modura hartu dugun, ez dakit horrela ulertu den. Hombre, bineon ezezko borobila jaso dugula, ez da bukatzerik. Osoko zuzenketa bat, eta ehundik gora zuzenketa partzial egiten baldin badire, hombre, ez da erasoa, ez da erasoa, bai. Ezezko borobila, eta behintzat kontrakoa dirudi bestelakorik esatia. Eta alde horretatik nik benetan esaten dut, eta benetan hitzak horrela hartu. Agendan sartzeko alegina egiten ari gera denak. Eta agendan sartze hori batzutan da urtebeteko epearekin begiratzen ditugula gauzak, eta beste batzutan urte luzeago, eta urte gehiago hartzen ditugula. Eta zentzu horretan nik bai ikusten dudala partekatu ditugula zenbait gauza. Paradogiko izen ondo erabili dut, zuk ere erabili duzu, igual ez gara horrena arraruak, ez batzuk eta ez besteak. Binen bai, gauza bat, etxe bizitza politikarekin arazo bat badugu, binen etxe bizitza publikoak egin dire ondarbilan, eta bada mordoska bat, ez nahikoa, ados, bada mordoska bat, azkeneko markadetan, ez da 0, ez da 1000. Binen, hori, PSeri dagokionez, la verdad, nosotros pensamos que se encendía una, no sé, alguna vela, alguna luz. No nos ha parecido que eran las luces largas de Josu, pero pensábamos que se encendía alguna luz respecto a la negociación. Y la verdad es que primero nos llamó la atención, ya me vais a perdonar, pero la forma en la que propusisteis las enmiendas parciales. O sea, hemos leído en Facebook y estaban mejor explicadas, ¿no?, que las que se presentaron en el ayuntamiento. Entonces, hemos entendido mejor algunas, ¿no? Pero claro, cuando llegó el momento de decir, bueno, y si integramos todas estas en la propuesta, ¿qué quitamos? Claro, la respuesta fue, bueno, ese es vuestro problema, ¿no? Hombre, no me parece que es una actitud constructiva, ¿no? O por lo menos, no sé, hasta qué punto se buscaba llegar a cierto acuerdo, ¿no? Y claro, y otra vez nos viene, dices, ¿coincidir con el equipo de gobierno igual no es rentable? Bueno, pues uno se puede hacer esa pregunta, porque, claro, vuelvo a decir, el famoso espíritu del 25 de noviembre, Claro, es 3 semanas antes, si tú dices que la actitud política del gobierno es tal, luego dices, pues ¿cómo vamos a aparecer con ciertos acuerdos, ¿no? Pues la verdad es que nos ha extrañado. De todas maneras, yo quiero pensar que va a ser una cosa puntual. Eta gero EH Bilduren aldetik hori da, prozedurari buruz aipatu dut, eduki zehatzez ere hitz egiten dugu, eduki zehatzez, claro, aurrekontuak batez ere diru partidak suposatzen dituzte. Eta, bueno, alegin batzuk egin direla ere, uste dut, begien bistakoa dela, egin direla, eta bai zuen aldetik, eta bai gure aldetik, aurtengoan, pues ez nahikoak, ez? Kontua da, zentzu horretan, bai Miri aipatu diodan bezala, nik uste dudala, egoerak eskatuko digula, eta herritarrek eskatzen digutela, momentuan dugun, minon adostasun handiagoa izatea, ez? Eta aipamentxo bat, Xabier, nik, Xabier Isasi, Ezkerra Abertzalearen jokabide zaharra esan dudanean, sentitzen dut, Xabier, minon, zaharra esan dut. Ezkerra Abertzalearen ni ezin naiz hor, egile eskubidetan eta jabetza eskubidetan sartu, uste dut zabala dela, ez? Eta Ezkerra Abertzalean kokatuta zegoen Agotxanitz, edo ez. Hori ja, zuen kontua da, ez da neria, nik uste dut jokabide zahar hori onartu daitekela kritikarako. Ados, egon gabe, klaro. Gure aldetik horixe genuen. Kasu honetan, Agotxanitz,
Bai, markatu. Bueno, guk uste dugu bitaldeen aportazioak hobekuntzak planteatzen dituztela eta berez aldeko botoa emango digu. Mila esker. Zuri. Bai, PSE? Bai, bueno, guk entzuten da ondo? Ezken nire nago ez dut ondo entzun, estitxu oso baju edo ez dakit. Baina, bueno, gura aldetikan, guk baloratzen dugu, abotzan hitz egin duen, agertze ditun zenbait puntu, bueno, oso interesante dire, guretzako positibo dire, eta bar, ez? Gure aldetikan orokorki hartuta guk asko botoa emango diogu. Eta Bilduren proposamenari baita ere, jake globalki boto izango botako dugun, guk ere alde botako dugu. Baina gauz bat azpimarratu nahi nun. Guk oraindikan daukagu zalantza hori edo behar bezala ez dugu onartuko, baina, bueno, aztertu nahiko genduke berri bere 12.000 euroko Asturiagako asuntoeni buruz, hor daukagu zalantza bat, eta, bueno, hor ez gaude ados, baina, hala eta ere, jake propuesta globalki botako dugun alde izango da. Orduan guraletikan izango dugu bai abotzan hitzen propuesta, eta baita ere Bildu propuestari adostasuna botako dugu. Eta gureari, zezanik ez noski. Ondo, Bildu? Bueno, orokorrean nik uste gaur alkateak ez du oso fin hitz egin parte hartzearen alde. Nik uste ez dakit parte hartzea aurrera begira ere eragotzi nahi duela, edo bere mindura azaldu. Baina bere interbentzioa ez dira oso aldekoa da, kexu eta hori, baina horri buruz aurrerantzean hitz egingo dugu. Nik uste hor problema badago. Ez dakit azaroaren 25ko agerraldia horren besterako izango zen, baina problema badago udal honetan. Aurkeztutako zuzenketei buruz, arreta eman dit, jarritako dokumentazioan ibili naiz begiratzen eta EAJ taldeen aldetik ere bazeuden, baina antza denez ez daude erroldatuta. Aurkeztutako bai ahotsan hitzen aldetik eta sozialisten aldetik interesgarria, aldeko botoa emango dugu, iruditzen zaigu ekarpen oso interesgarria direla. Lehen Xabierrek azaldu gu zergatik ez dugu horren beste zuzenketarik aurkeztu, eta horrez zer ikusirik badu ere parte hartze prozedurarekin nola egiten den, eta agian hor hobetu daiteke datozen urteotan, hau da, proiektu itxia aurkeztu beharrean, eta gero zuzenketak egin, eta zuzenketak dira negoziatu egiten dena. Guk ustean negoziazioa eta parte hartze prozesuetan bere osotasunean planteatu beharko litzateke. Eta aldez aurretik, hemen problema badago parte hartzeari begira, eta da azeratik guk birritan eskatu izan dugu nun dago legealdi plana. Ja pasadira hauek izango dira bigarren aurrekontuak eztabaidatzen ari garenak, eta oraindik ez daukagu webunean, oraintxe bertan badezpade begiratu dut, eta legealdi gobernu planik ez dago. Horrek adierazten du, ze zailtasuna badazkagun parte hartzearen ikuspegitik aurrekontuak zehaztu behar dugunien. Egia da, eta honi buruz geroago hitz egingo dugu ere, egoera berezian ari garela, eta hori kontuan hartu izan genuen ere gure proposamena egiterakoan. Aldaketa kualitatiboen alde planteatu beharko genuke. Baina, harira etorrita aldeko botoa emango diegu aurkeztutako zuzenketa guztiei. Ahotsan hitzek aurkeztutakoari, sozialistek aurkeztutakoari, eta jakina gure zuzenketei ere. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri, Xabier. Eta beraz, orain,
Zazpigarren pauso modura, zuzenketa partzialak multzoka bozkatzeko proposamena egingo dugu, eta lehenengo. O sea, si te quiero decir que si es de segunda mano... Barkatuen, norbaiti entzuten ari gera. Agian gure gaiarekin zerikusirik ez duen interbentzioaren bat. Esaten ari nintzen lehenengo PSeren proposamen sorta bozkatuko dugu, gero abotsan hitzena eta hirugarrenik EH Bildurena. Bai, orduan, Udal idazkari Andrea, zurea da hitza. Alkatearen baimenarekin nola denbora arrestearren. Ja, iragarri ditugu talde guztiek gure boto asmoa zein izango den eta proposatuko nuken danak batera bozkatzea. Ze, okarrez banago, dan bat gatoz, iragarri dugu ze bozkatuko dugun, eta 3 bozketa egin beharreen, aurkeztutako zuzenketak danak batera bozkatzea proposatuko nuken. Eskerrik asko, aldela. Ez dakit, udal idazkariak zer esango digun. Marisa, barkatu, mikrofonoa niri lehen gertatu zaidan bezala, orain zuri gertatu zaizu. Uste dut mikrofonoa aktibatu behar duzula. A ber, nik gero jasortzerakoan, uste dut obedela talde bakoitzarena blokeka egitea. Ondo jasotzeko, badakigu zein izango den bakoitzaren botoa, ikusten da. Baina denak batera, edo nahi badezue, bozkatzen dezue dena batera, baina nik aktan jasotzerakoan banatuko ditut EAJak, zuek EH Bilduk aurkeztutakoak, PSE aurkeztutakoak eta Botxanitz aurkeztutakoak. Oso ideia ona iruditzen zait, idazkariak esandakoa. Ondo iduritzen baldin bazaizue, orduan egingo dugu bozketa bakarrean. Hori da. 3 erantzun, eta aktan jasoko da. Eta zentzu horretan... Proposamenetan. Bai. Eta nik aktan jasoko dut, bozketa egiten dela batean dena, baina jasotzen dela bakoitzarentzat beria. Hori da. Ados, eskerrik asko Xabier, eta eskerrik asko Marisa. Beraz, zuzenketa partzialei buruzko bozketari ekingo diogu. Marisa, zuk izendatuko gaituzu. Bai. Txomin Zagartzazu. Zuzenketa partzialei ez. Juan Mari Altuna. Zuzenketa partzialei ez. Gotzone Larrarte. Ez. María Serrano. Ez. Juan Luis Silanes. Ez. Gonzalo Carrión. Ez. Edurne Etxeburu. Ez. Arantza Zurrojo. Ez. Silvia Mazabel. Ez. Igor Enparan. Zuzenketen aldekoa. Lupe Keiruga. Zuzenketa partzialei bai. Estitz Urtiz Berea. Alde. Aitzol Arroyo. Bai. Josu Álvarez. Bai. Noemí Odriozola. Sí. Xavier Isasi. Bai. Xavier Bengoetxea. Alde. 9 aurka eta 8 alde. Berez, emendakinak ez dira geratzen onartuak. Bozketa bakoitzarena jasoko da bakoitzaren emendakinekin. Eta orain... A ber... Denbora pixka bat emango dizugu jasotzeko, Marisa. Bai, gero nik moldatuko naiz. Itxoingo dugu pixka bat, horrengo... Bai, momentu bat, Bai.
Listo. Bai, beraz, 8. puntuari ekingo diogu, eta 8. puntua da, udal taldeen balorazioa egiten den aurrekontu proposamenari buruz. Haunditik ikira jarria dugu ordena, eta zentzu horretan, taldeko 10 minutu aurre ikusia dugu. Barkatu. Alde horretatik gainera zoriondu behar zaituztet, egia esan denboraren kudeaketa oso ona izaten ari dela, eta beraz horrek ere lagundu ingo digu. Beraz, guri dagokigunez, AJaren udal gobernuaren barkatu pixka bat, Silvia, barkatu baino kanpo soinuak entzun egiten ditugu, eskerrik asko. Orduan, esaten nahi nintzen, aurkezten dugun aurrekontu proposamen honi baiezko emateko guk 10 arrazoi ikusten ditugu. 10 arrazoi. Lehenengoa da, herritarrei mezu argila helarazi nahi digula. Eta da, hain zuzen, herritarrak ardatz, gure aldarri eta gida lerro nagusia. Bigarrena da, pandemia egoerari modu berezian erantzun nahi digula. Eta erantzun nahi dugu modu berezian nola? 110% igoerarekin. 3, aldi berean, aurrekontu orekatuarekin egin nahi dugu aurre egoerari. Eta iduritzen zaigu, oraingo egoerari erantzutea oso garrantzizkoa dela, minonera berian udalaren aurrera begirako plantamenduak ere aukeran izan behar direla. Eta beraz, bilek batera uztartuta joan behar dutela. 4. arrazoia, pandemiaren ondorioz, behin eta berriz aipatu dugu, 4 ardatz nagusi ditugu, eta hori erantzuten saiatu behar dugu. Pertsonak eta familiak, ekonomia suspertzea, udalerria eta udala. 5. arrazoia, pertsonen eta familien arretaren bidez eta gizarte eragileekin batera, herritar guztien bide lagun izan nahi du Hondarribiko udalak. 6. arrazoia, Hondarribiko ekonomia suspertzeko bultzatzaile izango delako Hondarribiko udala. Krisiak gehien jasaten ari diren enpresari txiki eta handiagoen bide lagun eta haiekin lankidetzan. 7. arrazoia, kalitatezko gure kultur programazioaren bidez, herritarrei kultur bizi eta esperientzia aberatsak eskaintzen jarraitu nahi dugulako eta gure ondarea gizarteratzeko eragile izaten jarraitu nahi dugulako. 8. arrazoia, Hondarribiko udalak euskararen ezagura zabaldu eta euskara erabiliz gure herria euskaldunago izan dadin nahi dugulako. 9. hirigintzaren eta garapen iraunkorraren bidez, herrian bizi eta lan egiteko aukera gehiago eman nahi ditugulako. Eta mugikortasun jasangarriaren aldeko pauso geldiezinen bidez aurrera egin nahi dugulako. Eta azkeneko arrazoia, Hondarribiko udalak eskaintzen dituen zerbitzuak hobetzaren aldeko lanean ari garelako. Arrazoi horiengatik ekartzen dugu eta proposatzen dugu aurrekontu proposamen honen aldeko botoa. Orain agotxan itzen. Eskerrik asko. Eta aurrekontu proposamenaren balorazioa egin aurretik, zenbait gauza ulertzen ditugula ere adierazi nahi dut. Hemen behin eta berriro alkate jaunak adierazi duna da, jarrerak azaroan 25ean oposizioko taldeek eginiko kritika eraikitzaile baten ondorio direla. Kritika politiko eraikitzaile baten ondorio dira gaur EAJak aurrekontu proposamen honekin adierazitako jarreraren ondorio. Ez dut ulertzen hainbesteko espiritua edo larritasunik duenik, eraikitzailea den kritika politiko batek, Txomin. Beste alde batetik esan nahi dut, ezker abertzalea ez dela zarra. Ezker abertzalea gaztea dela, espiritu gaztekoa dela. Zuk intentzio politiko guztiz esaten duzu ezker abertzalearen estrategia zarra darabilkigula abotsanitz udal taldean. Eta nik uste dut Pepek egiten zuenaren antzerako zerbait egiten duzutela. Todo eseta ari zera esaten.
todo eseta edo estrategia politiko eta militarra darabilkigula ahots anitzen esaten ari zara, edo hori utzi nahi duzu nolabait ondo horretan zure adierazpenekin. Eta ez da horrela. Eta uste dut gai hau hitz egin beharko dugula, Txomin. Zeren beste lanketa asko ere baldintzatzen dituen gai badela iruditzen zait. Eta hori esan nahi baduzu, uste dut hitz egin beharko ditugula beste maila batzuetan egiten ari zaren adierazpen horiei buruz. Sartuko naiz, udal EAJak aurkeztu duen 2021eko udal aurrekontu orokorrerako proiektuaren balorazioan. Eta balorazioa da bihotza falta zaiola. 2020 urtea COVID-19 virusak kolpatutako urtea izan da. Gizartea krisi sakon batean murgildu duen urtea izan da. Osasun krisiak norbanakoak kolpatu ditu, eta honen eraginez motor ekonomiko ere eten egin behar izan dugu. Herritar eta erakunde guztiok jasaten ari gara gaixotasun honen eragina, eta guztion arteko ekarpenez egin behar diogu aurre 2021 urteari, baita gertuko etorkizunari ere. PNV-ek aldiz, alde bakarrez erabakitako aurrekontu proposamena jarri du mahai gainean. Hau, dagoen bezala onartu, bai ala bai. Hori izan da, guri behintzat eskaini diguzuena. Imintzi horik ere ez duzu egin, ahotsan hitzu taldeak egindako hobekuntza ekarpenak aintzat hartzeko. Zure hitzetan, dagoena onartu bai ala bai. Eta dagoenak ez du bihotzik. Pandemiak agerian utzi du udalak eskaintzen ez dituen zerbitzu publiko horien beharra. Gure kaleetan nekez aurki dezakegu komun publikorik. Urtero jartzen da aurrekontuetan komun publikoak jartzeko diru partida. Baita 2021erako ere, baina ez da inoiz gauzatzen. Gaur hemen atera da ere 2018an presa bat eta presa 2 etxebizitza publikoak egiteko hitzarmena aditzera eman zuen alkateak. Gaur aritu da horretaz ere. 2018an, baina babestutako etxerik ez dugu ikusten. Ez gazteentzat, ez da familientzat ere. Udaletik etxe bizitzen alokairuarentzako laguntzak ezartzen dituela adierazten da urtero. Gaur ere, alkateak egin duen irakurketan aipatu du. Baina adierezetako 110% ere ez da helarazten herritarrei. Ezarritako baldintzak ezinezko egiten baitute laguntza hauek hondarbitarrengana iristea. Obrei dagokienean edo inbertsioi dagokienean zer esanik ez. Asko dira urtetik urtera aurrekontuan azaltzen zaizkigun obrak eta burutzen ez direnak. Aurten, beste behin, San Nikolas ubia proposatzen zaigu aurrekontuan. Baina gogora ekarri nahi ditut, Kasino Zarraren egoera, Arrantzale auzoko eta Aldezarreko hiritartzeak, Zaindua gaztelekua, Goikorre eta eraikina, Udal artxiboa lekuz aldatzea, eta abar luze bat ere jarri genezaken mahai gainean. Herritarrok dugun aparkatzeko arazoari inolako konponbiderik ez zaio eskaintzen. Urteetan aipatu izan dira parkalekuen inguruko azterketak, Donosti kalekoa batez ere. Baina parkaleku proiektuak ez dute EAJaren hondarribian kabidarik. Herri barneko autobus zerbitzua onartuta zegoen aspaldi. Bidegorrien sarea osatzeko lanketak ere.
baina hiri mugikortasuna hobetzeko ekimenak, eskailera mekanikoak eta bidasoa kaleko ibilgailua bezala daude. Hautsita. Herritarrekin harturiko konpromisoak ez dira gauzatzen. Norabide berean daude Mendelu auzoa biziberritzeko proiektua, Alkartasuna elkarteko estalpea eta autokarabanen errealitateari erantzuteko zerbitzugunea eta ordenantza. Beste askoren artean. Aipamen berezia merezi dute Hondarribia Blues jaialdiaren desagertzeak, herriko ikur bilakatzetik gupidari gabe zapustua izatera pasatu dena. Edota Hondarribia musika eta dantza eskolaren arazoa. Noiz emango zaio behin betiko konponbidea? Puntu Iunen proiektua, futbol zelaiko obra, Kosta kalearen magaleko etxebizitzen azterketa, kultura ekipamenduen arautegia, Zumardirako ideia lehiaketa, langile taldearen osatzea, Zubietako konpatibilizazio plana, zerrenda luzea da oso. Ahotsanitz udaltaldeak eskaintza egin zizuen. Zuen proposamenari egokitzapen batzuk eginez gero, eta gauzatzea bermatzeko organo bat eratuz gero, alde bozkatzeko eskaintza egin genuen. Aurrekontu proposamena hobetzeko eta babesteko proposamena luzatu genuen. Baina EAJ-tik ezezkoa erantzun duzue. Ez duzue elkarren lanean lan egiteko asmorik, ez behintzat gurekin. Proposamena bere horretan defendatuko duzuela, ez duzuela ekarpenik nahi. Laburbilduz, udalbatza honetan duzuen gehiengo osoaren indarra baliatuko duzuela. Honela ezinezkoa da. Politika egiteko tresnak elkarrizketa, negoziazioa eta akordioak dira. Zuek aldiz, hobekuntzei uko egin eta alde bakarreko proposamen okerragoa da gaur proposatzen duzuena. Hori bai, eta bukatzen juteko. Propagandaren potentzialaz ondo jabetu zarete. 2021erako udal organoen publizitatearen partidak ia 140ko igoera izango du. Horri esker, jakin dute herritarrek portuko zuhaitzak kimatu egin direla, edo Santa Engrazian marra txuri batzuk margotu direla. Seguru oso eskertuta daudela. Udal gobernuak webunea bere mesederako erabili du. Beste behin 2020an. Eta ez dugu zalantzarik hurrengo urtean ere asmo hori duela. Adibide gisa, aurrekonturako udal proposamena irakur daiteke udal webgunean. Baina oposizioko taldeen udal proposamenak ez dira inon ageri. Oposiziorena ere bada udal webgunea. Gu ere Hondarribiko udala gara. Baina udal gobernuak bere mesedetarako erabiltzen ditu. Udal webgunea, udal prentsa zerbitzua eta udal aurrekontu propagandako partidak. Ez dakigu 2021an aurrekontuaren 140 edo 150 beteko ote den. Ez dakigu aurreikusitako proiektu eta inbertsioen 110 edo 115 gauzatuko ote diren. Gauza bat badakigu ziur. 2021an bizpahiru aldiz aldatuko direla Solbes pareko urrezko adokinak. Eta Txinako harresi handia eraiki izan bazenute bezala salduko duzuela. Honen guztiaren aurrean, Ahotsanitz udaltaldeak ezezkoa esan beste biderik ez du. Mila esker. Zuri hor. Orain PSren izenean, barkatu, ez dakit Josu edo Noemi. Barkatu. Ez que no, ez guke gure helburua hasieran aurrekontuei buruz, pues gure planteamendu izan zen, nahi indula presupuesto batzuk rekuperazioko presupuestoak, no?
Pero la realidad es que nos hemos encontrado con unos presupuestos sin acuerdo. Nuestra máxima ante situaciones excepcionales, medidas excepcionales. Por ello, en la modificación del año 2020 de los créditos, apoyamos una serie de ayudas con partidas excepcionales para empresas y familias. Aprobamos una partida de 2.398.000 euros. No podemos decir que la ejecución de estas cantidades fuera satisfactoria, cuando su autorización en ayudas a empresas, bonos y familias, a fecha 12 de noviembre, no habían pasado del 24%. Hoy abordamos los presupuestos del 2021, sin que los anteriores se hayan cumplido. Se presentó el proyecto para Mendelu, no hemos sabido nada. Se presentó el proyecto de traslado a las oficinas de servicios sociales a Muliate. Pues están como están. Quedan por completar las ayudas a los comercios y a la hostelería. No se han cumplido los presupuestos en el área de servicios sociales. No se ha intervenido en el puente de San Nicolás. Estamos a la espera de la dotación de más servicios públicos. El servicio de autobús urbano aún no se ha puesto en marcha. No hemos dotado al municipio de más espacios wifi gratuito, ni contamos con un estudio de atención a las personas mayores que viven solas. Algunos de los apartados son los incumplimientos de los compromisos adoptados por el equipo de gobierno con el Grupo Socialista. A nivel de ayuntamiento nos encontramos con una reiterada falta de personal y una alta interinidad. De esta situación se resiente el propio funcionamiento del ayuntamiento, así como la atención a la ciudadanía. En el Pleno, el día 23 de julio, por parte de la interventora, se presentó un informe en el que se recoge que 18 contratos realizados a lo largo del año 11 no cumplen con el principio de publicidad, mérito y capacidad. El 12 de noviembre, a nivel de gasto autorizado, era de 17.756.450 euros, de los 31.494.625 del presupuesto. Finaliza el año y solo el 56% de los presupuestos están comprometidos. Quedan fuera muchos de los compromisos del presupuesto para el 2020. Para el 2021 se presentan unos presupuestos de 24.646.860 euros. Son 2.215.000 más que el anterior ejercicio. Y se nos dice que a pesar de los recortes que la Diputación Foral ha realizado, es decir, que se nos permite un endeudamiento de 1.700.000. Queremos que se apliquen criterios más redistributivos, que primen políticas de gasto. Queremos unos presupuestos para la recuperación. He aquí el verdadero talón de Aquiles de este equipo de gobierno, al carecer de capacidad para ejecutar los presupuestos que aprueban y afrontan las medidas excepcionales aprobadas para el 2020. Desde nuestro punto de vista, estos presupuestos no responden a la situación real que vivimos, dada la crisis que está generando el COVID-19 entre los ciudadanos de Hondarribia. No vemos que junto a las partidas que se plantean para los servicios sociales se acompañe de propuestas excepcionales para situaciones excepcionales que atraviesan las familias. No vemos el establecimiento de una ayuda directa al alquiler para los meses mientras dura el estado de alarma. No vemos voluntad política de afrontar la falta de una atención más activa a los ciudadanos. No vemos voluntad de instalar el wifi gratuito para los ciudadanos. No vemos voluntad política para que los ciudadanos afronten el gasto de las mascarillas cuando el coste es importante para las familias. No vemos voluntad para apoyar a los comercios y a la hostelería buscando su complicidad. No vemos voluntad para generar Mendelu. No vemos voluntad de intervenir en vivienda pública, dotando a la ciudad de un amplio parque de pisos de alquiler. Y como prueba de ello, la no aceptación de la partida que hemos planteado para la gestión de la vivienda, que en su día votamos unánimemente para una persona para Hondarribia Lancha. No vemos voluntad en el equipo de gobierno para afrontar con resolución y decisión la presente crisis. No, por ello, el Grupo Socialista entiende que además del presupuesto hay que hablar de cómo ser efectivos para que los presupuestos se aprueben en su totalidad y así apoyar los problemas del día a día de los ciudadanos. Nos da la impresión de que el equipo de gobierno vive una situación muy cómoda en un ayuntamiento donde tiene mayoría absoluta. Las mayorías absolutas de grupo, y esto que lo dijo entre paréntesis, las mayorías absolutas de grupo en política
condiciona el subconsciente. Y de ahí quizás hay que hacer un análisis sobre esa fecha de 25 de noviembre tan emérita que ha planteado. Es un problema de subconsciente y problema de mayorías. No es un problema de la oposición, es un problema del equipo de gobierno. No entendemos cómo, ante una situación como la que estamos atravesando, con una crisis sanitaria, económica y social, no seamos capaces de llegar a un acuerdo presupuestario de cara al 2021, cuando además la ciudadanía nos está pidiendo tener altura de miras y buscar el consenso para salir unidos de la pandemia. Esta falta de receptividad para mejorar el presupuesto en temas como alquiler, ayudas a la regeneración de vivienda, la compra de mascarilla para los ciudadanos, la falta de concreción en la materia de ayudas sociales en situaciones especiales, la inconcreción a la hora de poner en marcha los bonos y las ayudas al comercio y la hostelería, y la falta de ampliar la información a los ciudadanos y apoyo a la hora de concertar con las instituciones. En definitiva, ante la negativa a plantear un presupuesto más pegado a la realidad de los problemas cotidianos del ciudadano, votaremos en contra del mismo. Y a título de reflexión, simplemente quiero decir lo siguiente. Nosotros, el Grupo Socialista, siempre hemos estado de acuerdo en llegar a acuerdos, pero también siempre hemos sido partidarios de pactar los desacuerdos. Esa es una de las cuestiones importantes en la política si lo queremos hacer. Y yo creo que para eso hace falta tener cierta voluntad y respeto, y no utilizar la descalificación para llegar a esas cuestiones. Nada más, eskerrik asko. Eskerrik asko, Josu. Orduan, denen interbentzioen ondoren, prozesu honetako azkeneko pausua. Igual, EH Bildu... Barkatu, Xabier. Barkatu. Bai. 3 aldiz barkatu. Lasai, ez da pekatu. Nik saiatuko naiz ez errepikatzen, oso nabarmena izaten da oposizioko udal talde guztiek antzerako gauzak esaten ditugula, eta hor, nik batzutan tokiko gobernua orain ikusten dut autopistan doan auto bat eta ikusten du parez pare etortzen dakiola auto bat eta beste bat, eta esaten du, kaguela, hemen guztiok dauden ere kontra. Eta esaten du, elitzateke hobe pentsatzea agian okerreko norabidean sartu dela tokiko gobernua. Nik uste borondatea badagoela, eta parte hartzeko hau da, entzuteko kasu honetan kontzertatuta gaudela oposizioko udaltalde guztiek tokiko gobernuari aurre egiteko, bueno, azkenean errealitatea bilakatu da kasu honetan, baina hobe da entzutea planteatzen dugunean zer dago hobetzerik gardentasuna alorrean, hau da, esaten genuenean, entzun eta agian barrura begira eta tokiko gobernuak zertan hobetu daiteken gardentasuna, zertan hobetu daiteken parte hartzea, zertan hobetu daiteke ausardia. Egoera berezian gaudela, eta hori egia da, baina Hondarribiko hiria oso egoera berezian da. Ez bakarrik pandemiagatik. Krisialdi ez da bakarrik osasun krisia, krisialdi ekonomikoa da, hori aipatu izan da, baina baita ere soziala. Eta garapen eredua, eta guk azpimarratu nahiko genukena, nahiko genuken aurrekontu berriak aldaketa kualitatiboak egiteko, ez horren beste kualitatiboa, ez da. Gure garapen eredua krisi gorrian dago. Hau da, turismo eredua, hemen daukagun turismo eredua, jendetza biltzearen eredu hori krisi gorrian dago. Datorren urtean, oraindik ikusteke dago, gure herriko jaiak ospatzerik izango ditugun, eta gure musika eta kultur alorreko ekitaldi jendetsuak egiterik izango dugun. Guk faltan somatu izan dugu ausardia aurrekontu hauetan. Digitalizazio alorrean, eta hemen aipatu izan da, guk uste beharko genukela honetan urratsak egin, hau da, 19. mendea pasatzen, 20.
eta 21. mendean, alegin handiagoak egiteko digitalizazioan, alegin handiagoak egiteko ingurumenaren zaintzan, eta batez ere turismoaren eredu berrian, eta oso momentu egokia da aldaketa sakon bat planteatzeko gure bizi iraupena tartean jokoan dagoelako, hau da, datorren urtean, urte berezia izango da, aditu guztiak esaten dute oraindik pandemiaren menpean bizi izan behar izango ditugula hilabete batzuk, emetik segurazko iaia urte osoa, eta zaintza jarri behar dugu erdigunean, pertsonen zaintza. Eta azpimarratu nahi genuken ere guk aipamen berezia egiten dugu berdintasun alorrean. Udal honek egin beharko lukeen politika feminista. Letra guztiekin feminista. Feminismoa berdintasuna delako. Bide horretatik iruditzen zaigu funtsezkoa dela. Berdintasunaren saila antolatzea eta goi-mailako teknikaria ahalik eta lastarren kontratatzea. Ez da onartzen udal teknikaria izatea, bueno, baina behingoagatik udal sail hori antolatu daiteken, bestea beste emakumeak sufritzen ari direlako pandemia hau modu berezian. Datu guztiek esaten dute, zaintza alorrean emakumeak gehien bat ibiltzen direlako, gaixotzeko arrisku handiagoa dauzkatela, sufritzeko, beraz, ondorioak, gaixotasunaren ondorioak arrisku gehiago. Eta hori kontuan hartu behar da. Ez dugu ikusten aurrekontu proiektu honetan ahalegin berezirik egiten denik eremu horretan. Euskara aipatu egiten da, baina egia esan guk ikusten dugu aurrekontu honetan ere aurkeztutako hainbat dokumentazioa erderaz eta Exceleko horria erdera utxean dago. Udal honek ez dauka, ez du euskara lan hizkuntza gisa erabiltzen. Ez du erabiltzen euskara zerbitzu hizkuntza gisa. Onartuko nioke agian komunikazio hizkuntza bai, baina lan hizkuntza ez da. Eta zerbitzu hizkuntza ere ez. Hemen produzio idatziz guztiak sortzen da erderaz. Momentua da hori aldatzeko. Euskararen erabilera ez da hobetuko, udalak ez badu planteatzen euskara badela baliagarria lan egiteko, zerbitzuak antolatzeko eta gero kultura zabaltzeko. Alegin berezia egin beharko luke udal honek bilakatzeko euskara udal zerbitzu guztien lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza. Eta hortan aurrekontuetan ez dago ikusten alegin berezirik. Gure bozka ezezkoa izango da, beste alkate jaunak nahi baldin badu ere, arrazoi politikoengatik, hau da, udaletik haragoko arrazoi politikoengatik. Uste du Euskal Herria eraikitzerakoan momentua dela aurrekontu bereziak izateko. Guk ez dugu katuko udaletik haragoko politika egiten dugunik, baina 180 gure arrazoiak ezezkoa emateko 180 da ez zaigula gustatzen aurkezten den aurrekontu proiektua, ausardiarik falta dela, parte hartze mailan gabezi nabarmenak dituela, eta aipatutako guk kezkatzen gaituzten ildo nagusi horietan ez dela aposturik egiten. Datorren urtean segurazko eta hori aurreikusita dago aurrekontuetan 200.000 euroko partida apo berria eztabaidatzeko. Datorren urtean aukera paregabea izango dugun, eztabaidatu ahal izateko, Biarritziko Hondarribian nolakoa nahi dugun. Nik uste tokiko gobernuak mamuak ikustetik harago bilatu beharko genukeen modu bat herri mailako proiektua abian jartzeko. Horren alde egongo garagu eta jakina adostearen alde. Ezker Abertzalearen
betiko hildoan, por cierto. Besterik gabe, eskerrik asko. Mila esker, Xabier. Orduan, talde bakoitzak bere valorazioa egin eta gero, orduan aurrekontu proposamena bozkatzea gelditzen zaigu eta egin behar dugu. Udal idazkariak esaten digunean, berea deitza. Hasiko gara. Txomin Sagarzazu. Bai, aurrekontu proposamen honen alde. Juan Mari Altuna. Bai. Maria Serrano. Bai. Gotzone Larrarte. Bai, aldeko botoa. Juan Luis Ilanes. Alde. Gonzalo Carrión. Aldeko botoa. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Aldeko botoa. Silvia Mazabel. Guerekin. Bai. Igorren Paran. Kontrakoa. Lupe Keiruga. Kontrakoa. Estitxu Urtiz Berea. Kontra. Aitzol Arroyo. Ez. Josu Álvarez. Ez. Noemí Odrozola. En contra. Xavier Isasi. Ez. Xavier Bengoetxea. Kontra. Behatzi alde eta 8 aurka. Berez, maioria onartua. Eskerrik asko, eta badugu datorren urterako aurrekontua. Gai luze hau pasata gero, gure udalbatzan urrengo puntua, hasieran aipatu dugun bezala, Sahararrekiko elkartasunaz aurkeztutako mozioen eztabaida eta bozkatzea. Dator. Alde horretatik, ez dakit, nik proposatzea izuet jarraitzia, aurrera egitea. Ez dakit, berriz besteten bat egiten balin badugu, igual luzatuko ote zaigun. Proposatuko nizueke jarraitzia. Bai. Orduan, berez, 8. puntua zena, orain 9. puntua dena, bai, Marisa, Sahararrekiko elkartasunaz aurkeztutako mozioak eztabaidatu eta bozkatzea. Le mandamos. Un pixkat, Bai. Listo. A ver. Bai, esaten ari nintzen, 9. gai modura dugula Sahararrekiko elkartasunaz aurkeztutako mozioak eztabaidatu eta bozkatzea. Lehenengo EH Bilduk eta EAJak adostutako mozioa eta bigarren PSek aurkeztutako mozioa. Orduan, ondo iduritzen balin bazaizue, proposatzaileek noski aurkeztu behar dute mozioa eta adostutako mozio horretatik abiatuko gera. Orduan, Xabier Arantxa zuena da hitza. Arantxaren baimenaekin, hasiko naiz pixka justifikatzeko zergatik aurkezten dugun mozio hasieran, mozio gisa, denok jakingo duzuenez, azaroaren 13an, hau da, izan ziren Maroko indar armatuek urratu egin zuten 1981tik indarrean zegoen Suetenaen akordioa. Gai hau bereziki Euskal Herriko eta gure ikuspegitik bereziki mingarria da, ezta?
hemen ikusten da, askotan esaten da politikaren bitartez dena lortu daitekena eta Saharako herriaren kasuan ikusten dugu nazio arte maila, nazio batasunen erakundea azteko eta Espainiako gobernua jarraitzeko eta gainerako erakundek kale egin dute eta abandonatu egin dute herri Sahara oso egoera prekarioan eta egoera gorrian. Gure proposamena ona ekartzerakoan nolabaiteko aldarria egin nahi dugu, ezta? Bakea eta askatasunaren aldeko aldarria egin nahi dugu. Egin genuen gure proposamena eta gerora EAJ taldearen aldetik proposatu zitzaigun adostea eta guk printzipioz irakurri genuenean batere eragozpenik ez daukago, iruditzen zaigu ondo biltzen dela muinean EH Bilduk defendatzen duen proposamena honetan, eta gero agian utziko dio eta Arantzari berak nahi baldin badu irakurtzeko zer adostu dugun, gure aldetik esatea pozik dagoela, zalantza badaukagu, nahiko genuken aho batez izatea, ezta? Azkenean hemen bakea eta herri askatasunaren aldeko aldarria da honen atzean dagoena eta iruditzen zaigu adostasuna erabatekoa oso importantea izango litzatekeela. Eta ikuspegi horretatik nahiko genuken sozialistek berpentsatzea eta adostea beste udalerrietan egin izan duten, ezta. Hori nahiko genuken, baina bakoitzaren arabera izaten da, eta gure aldetik gehiago ez dut hitz egingo Arantzari emango diot hitza. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier, eta bueno, pixka bat azaltzearren gauzak nola garatu dian. Bueno, ikusi genunen, EH Bilduk aurkeztezula ebazpen proposamena bat Sahari buruzkoa, bueno, egia esan, hain justu ez dakit batera edo egun bat lehenago edo ostean, egia esan ez dakit noiz izan zen, porque ez dakit, ez da, beraiek noiz erroldatu zuten beraiena, bueno, jaso genuen koordinadora Euskadi Saharako beraien proposamena, beraien testua eta eskaera batekin. Eskaera horretan, hori, esaten zuten, posible zen, bueno, pleno batera ematea, eta onartzea. Olako gaietan, ez dakit nola azaldu, baina, bueno, lo que trasciende el ayuntamiento, ni nahiago dut edo gustatzen zait, bueno, hau batez izatea, negoziatzea, eta, bueno, Xabierrak esan duen bezala, nahi gustatuko litzeak izatea, adierazpen instituzional bat. Holako gai potoloetan, pentsatzen denik, bueno, adieraztea batasun bat, bueno, egokia dela. Orduan, bueno, Xabierrekin jarri nintzen harremanetan, testua irakurri zuten beraiek, eta orduan, esate zuten, bueno, adosteko modukoa zela, eta orduan horregatikan ekarri dugu batera, bueno, Euskadi Sahara koordinadorarena. Bueno, ez dakit, bueno, zoek badu bere ebazpen proposamena, eta orduan ematen dunez, bi bosketa egongoia, eta pena bada. Xabierrek esan du, bueno, nahi izango banu, irakurtzea testoa, ez dakit beharrezkoa den, beharrezkoa ikusten baldin badezute irakurriko dut, uste dut denak dakazutela eskuen artean. Baina, bueno, ikusten baldin badezute beharrezkoa dela, irakurriko dut. Zuek esan. Beste norbaitek hitza hartu nahi du. Igor. Hemen eskertzen dut proposamena mailez partekatu izana gurekin. Aho batez, onartzeko asmoa eta nahia aditzera eman da. Nik ez dakit beste proposamen alternatiboa aurkeztu duen taldeak aho batez partekatzeko inolako lanketarik eskaini zaion, guk mailez jaso dugu, eta helburuekin
bat egiten dugu, baina gurekin ere, eta ez naiz kexatuko, gu bat egiten dugu eta alde bozkatuko dugu, baina aho batez onartzeko lanketan, iruditzen zait, lanketa ere partekatua izan behar duela, eta guri aurreko puntuan eskatu zaigun bezala, eta konturatu nahi zenez, egindako aurkezpenean, bai, gu denbora faltagatik, ostegunetik astearterako tartean, ez dugula gaitasunik eduki lanketa partekatzeko, baina, eta hola esan zaigunez, aitortu egiten dut, onartu egiten dut, eta saiakerak egingo ditugula ere esango dut, baina puntu honetan ere guri idatzia aurkeztu zaigu, eta uste dut ez banago oker, azken idatzia gainera, atzo arratsaldeko 7 inguruan. Pentsatu dut hori dela gaur hemen bozkatzera ekartzen den idatzia emailez jaso genuena, eta guk alde horretatik pegarik ez dugu jarriko. Orduan hitza emango diogu PSE-ri bere mozio proposamena aurkez dezan. Bai, bueno, motxean. Gure aldetikan, alderdi jeltzaleak eta EH Bildu presentatu duten mozioei buruz abstentzioa joango gara. Abstentzioa joango gara. Baina, guk, onartzen dugu gurea. Entonces, de alguna forma, comentaros que nosotros, a la posición mantenida por PNV Bildu, nos vamos a abstener, pero en cualquier caso nosotros vamos a defender nuestra moción. Nuestra moción, de alguna forma, que tiene, pues, en todo caso, 5 puntos. Y es la siguiente. Primero, manifestamos nuestro apoyo y solidaridad inequívoca con el pueblo saharaui de conformidad con los principios anunciados en la Carta de las Naciones Unidas y la resolución aprobada por la Asamblea General de las Naciones Unidas y el Consejo de Seguridad de la ONU. Tras ellas, la reciente resolución 2548 del 30 de octubre del 2020 del Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas, en las que se reafirma el compromiso de apoyar a las partes a alcanzar una solución política justa, duradera y mutuamente aceptable, de acuerdo con los principios y proposiciones a la Carta de Naciones Unidas y observación el papel y la responsabilidad de las partes en este sentido. Reiteramos la condena de la ruptura del alto del fuego y apelamos a la responsabilidad de las partes para respetar el acuerdo del alto del fuego y retomar el proceso negociador para encontrar una solución pacífica al conflicto que respete los derechos y libertades fundamentales del pueblo saharaui. Exhortamos al Comité Internacional de la Cruz Roja a que asuma sus responsabilidades por todo lo que acontece en el Sáhara Occidental, dado que las dos partes en conflicto son firmantes de las conversaciones de Ginebra. Instamos al gobierno español a apoyar la ampliación del mandato de la misión de las Naciones Unidas para el referéndum del Sáhara Occidental, MINURSO, de vital importancia para la vigilancia del alto del fuego de 1991. Asimismo, le imperamos a que solicite, sin más dilación, el nombramiento del nuevo representante especial de las Naciones Unidas para el Sáhara Occidental. Bosgarrena, 5. Solicitamos al gobierno español que incremente la acción humanitaria y la cooperación con la población saharaui, que resiste en condiciones infrahumanas en los campamentos de refugiados, para aliviar así las extremas condiciones de vida de sus habitantes y cubrir las necesidades alimentarias, educativas y de alojamiento de su población. Eskerrik asko. Bueno, ikusten danez, Josuk irakurri dunez, pues nik ere irakurriko dut. Orduan, bertan ikusiko dira, zeintzuk dira, ezberdintasunak eta zer da guk EH Bilduk eta guk txertatu nahi genuna, eta zergatikan mantentzen dugu gurea, eta ikusi danez, Josuk berea mantentzen du. Berresten dugu zalantzari gabeko elkartasuna diogula Saharar herriaren eta haren legezko ordezkari Fronte Polisarioaren borrokari. Bigarrena, Marokoko erresumari egozten diogu 1991 zu-etena apurtu izana eta sortu den eta Magrebeko eskualde osora zabal daiteken ezegonkortasunaren erantzunkizuna.
Hirugarrena, Minursori eta Nazio Batuei eremuan segurtasuna eta Sahararen giza eskubideen zaintza berma dezatela eskatzen diegu, eta besterik gabe autodeterminazioa erreferendumaren bidez, Mendebaldeko Saharako gatazkaren konponbide bidezkoa eta behin betikoa susta dezatela. Laugarrena, Gurutze Gorriaren nazioarteko batzordeari Mendebaldeko Saharan gertatzen den guztiarengatik dituen erantzunkizunak bere gain har ditzala eskatzen diogu. Izan ere, lurralde ez autonomoa da. Marokok legez kanpo okupatua, NBR-en agindupean eta gatazkan dauden bi aldeak Ginebrako hitzarmenaren sinatzaileak dira. Bosgarrena, Espainiako gobernuari Mendebaldeko Sahara de jure administratzen duen potentzia gisa duen erantzunkizuna bere gain har dezala exigitzen diogu, eta horren arabera joka dezala. Autodeterminazio erreferendumaren antolaketan eta Saharako biztanleria zibilaren babesean parte aktiboa izanik. Eta azkena, Sahara Euskadi mugimenduak fronte poliziarioaren ordezkaritzarekin batera, Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoa babesteko deitzen dituen mobilizazioetan parte hartzera gonbidatzen ditugu Euskal Herritarrak. Hori da gure proposamena eta, bueno, berez EH Bildutin adostutakoa. Orduan, ondo iduritzen baldin bazaizue, Udal idazkari Andreari emango diogu hitza, lehenengo bozkatuko dugu EH Bildu eta EAJak egindako mozio proposamena eta gero PSek egindakoa. Ados? Marisa, zurea da hitza. Hasiko gara. Lehendabizi, EH Bildu, EAJ eta Vox adostutakoa. Barkatu, Marisa. Barkatu. Aipatu dizute agotxan hitz dela taldeari. Bale. Eta gainera ez digutela aurkeztu, ez dut uste aurkeztu. Elkarrekin hau ez, lehenkoa bai, baina hau ez dut aurkeztu elkarrekin adosteko. Konforme. Alde gaude, baina. Bale. Azten naiz bosketarekin. Txomin Sagartzazu. Alde. Juan Mari Altuna. Alde. María Serrano. Alde. Gotzone Larrarte. Aldeko botoa. Juan Luis Silanes. Alde. Gonzalo Carrión. Alde. Edurne Etxeburu. Alde. Arantza Zurrojo. Alde. Silvia Mazabel. Alde. Igor Emparan. Aldekoa. Lupe Queiruga. Aldekoa. Estitz Urtiz Berea. Aldekoa. Aitzol Arroyo. Alde. Josu Álvarez. Abstentzioa. Noemí Odrezola. Abstención. Xavier Isasi. Alde. Xavier Bengoechea. Alde. Amairu alde. Ez, 15 alde eta 2 abstentzio. Geratzen da onartua. Ez ere aurkeztutakoa. Txomin Sagartzazu. Kontra. Juan Mari Altuna. Kontra. María Serrano. Kontra. Gotzone Larrarte. Kontra. Juan Luis Silanes. Kontra. Gonzalo Carrión. Kontra. Edurne Etxeburu. Kontra. Arantza Zurrojo. Kontra. Silvia Mazabel. Kontra. Igor Emparan. Kontrakoa. Lupe Queiruga. Kontrakoa. Estitz Urtiz Berea. Kontra. Aitzol Arroyo. Kontra. Josu Álvarez. Alde.
Noemí Odriozola. A favor. Xavier Isasi. Aurka. Xavier Bengoetxea. Kontra. 15 kontra eta 2 aurka. 2, barkatu. 15 kontra eta 2 alde. Geratzen da ez onartua. Eskerrik asko. Orain, gobernu organoen kontrola eta horretarako dugu 2020ko 2259 zenbakitik 2687 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematea, ez dakit baden hoien inguruko argibide eskaerarik edo? Bueno, bai, berriro ere azkeneko udalbatzan aipatu, barkatu, ez dut hitza eskatu, barkatu Txomi. Basai. Eskatu, abiatu naiz eta. Botako dut, aurreko udalbatzan adierazi bezala Montoika dekretu, dire hemen mahai gainean jartzen direnak, 250 bat dekretu ia. Juan Marik lehen aipatu du, egunero jarraipena egiteko aukera badugula dekretuei eta egiten dizkiegu. Baina, Ahotsan Itzu taldetik proposatu nahi dugu, datorren urtera, ja bertan dugun datorren urteari begira, gobernu taldearen kontrola egiteko sistema honi buelta bat ematea. Izan ere, zalantza sortzen dizkigun edo galdetu nahiko genituzke dekretu bakoitzeko tarte hartu behar bagenu hemen, denbora mugatzeko egin ditugun esfortzu guztiak eta udalbatza hau, baina hau bezala beste dozein udalbatza, orduetan ez luzatzeko helburuz, gai honi buelta bat eman behar diogu, zeren badaude 11 dekretu, 11 esaten dudanean, izan daitezke, 80 dekretu edo 80 dekretu, eta azten baldin bagara dekretu bakoitzari buruz banan-banan hemen galdetzen, zuen haserre aurpegiak ikusiko nituzke, gure nekea ere ikusiko litzake, eta ez dugu uste hau denik bidea. Posible da bota gobernu organoen kontrola egiteko 250 dekreturen zerrenda bat, edo 800 uste dut izan zirela azkenekoan, baina hau ez da bideragarria lanketa hau egiteko. Orduan, ez dakit proposatu nahi dut guztion artean, edo bozeramaile batzordean, edo beste batzorderen batean, gai honen inguruko eztabaida bat izan dezagun, bestela hurrengo urtean behartuta sentituko dugu gure burua, zalantzak ditugun eta mahai gainean biltzen ditugun dekretu guztien paperak, udalbatzara ekartzea eta zalantzak ditugun dekretu guztien inguruko galdeketa bat egitea. Ez dugu uste hori denik bidea, baina zuzentzen espaldin bada, neurri hori hartu beharrean aurkituko gara. Mila esker. Bueno, proposamena eginda dago, eta nik uste dut proposamen horreri baiezkoa eman behar digula. Hau da, bozeramaile okertzen garen. Bai, barkatu, utzirak erantzuten favorez. Proposamena egin denez, nire aldetik erantzuna lehen bailen. Hau da, nik uste dut badela bozeramaleo gure bileran jorratzeko gaia. Eta bai, egila da ekoizpena onditu indela, eta orduan zentzorretan, nik uste dut egokiena hori izango litzatekela, bozeramaleo bileran, gaia aztertzea eta ikustea nola bideratu dezakegun eta nola egin dezakegun modu orekatuan, ez? Esan nahi dut, oreka horretan sartzen dut informazio eskubidea eta bestetik, igorrek aipatu duen bezala, udalbatzaren funtzionamendu ohikoa. Bai, eta orduan, bilatu behar dugu formula hori. Josu, barkatu, hitz egin nahi duen. Bai, nik uste dut, hau ez da, Marisa, badakizu, nik asunto hau, este tema no es un tema nuevo, sino yo me acuerdo que hace años este tema ya se ha planteado 50.000 veces. Yo estoy de acuerdo, que yo creo que este es un tema que en su día se habló de que no se esperara a los plenos para que de alguna forma se diera la información final, sino que incluso periódicamente cada 15 días se pasara la información
de los decretos. Este puede ser una fórmula, cada 15 días o cada semana, se pasar de la información. Y luego hay otro tema. A la vez, yo me estoy de acuerdo en hablar de este asunto, pero también sería importante hablar un poco de las entradas que se hacen en el ayuntamiento, en el tema del VAS. Nos manda cada semana toda una retaila y yo creo que de alguna forma eso habría que especificarlo como se hacía antes, por departamentos. Es decir, que las entradas, servicios, todo lo que es la parte... Josu, barkatu, ez da moztiagatik eta oso interesgarri. bakarrik handeak, ya que el piso... a ver, y aprovechando del viaje... Bilera egin behar dugunez, zergatik zabaldu beharrean orain ez dugu egiten. Vale, pues bilera horretan. A ver, nahian gauzak aklaratu eta azpimarratu, bai sarrerak eta baita dekretok ere. Dana bate itzin behar degula, besterik ez. Bueno, hori da proposatzen. Sin más, vale. Sin más, besterik ez. Oso ondo. Beraz, ez abenduan, bai bozeramaleok, ondo irutzen bali mazaizue, hitz egingo dugu gaiari buruz eta bilatuko dugu modua. Nik erreguta galderetara pasatzen baldin bagera, nik informazio bat partekatu nahi dut, zuen baimenarekin, ze atzo publikoki esan dut eta publikoki esan duguna, perdón, Noemí, sí, perdón, Chomi, no quería interrumpirte, pero ¿no vamos a hablar de los decretos entonces? ¿No vamos a preguntar por los decretos? Perdón, teníais los que estaban en el listado entre... Vale, de acuerdo. Pensaba que ha habido... Perdón. O se va a abordar otro día, ¿no? No lo sé. No. Sí, que con esa propuesta de que lo trataremos el método, digamos, o el procedimiento en esa sesión de portavoces, pues pensaba que con eso. Pero bueno, si hay preguntas concretas... Sí, rápidamente. Es el momento, por supuesto. Vale, perfecto. Es en relación a un reparo suspensivo que se ha presentado por una de las facturas de la empresa CLECE, que es la que presta los servicios de atención domiciliaria para las personas mayores. Y bueno, porque hay una factura de 61.000 euros y era para saber qué idea tiene el ayuntamiento, bueno, el equipo de gobierno al respecto, qué es lo que va a hacer con la prestación de este servicio. Sí, la prestación es del servicio de ayuda a domicilio que ya se ha puesto en marcha el proceso de licitación y entonces una vez, o sea, durante ese proceso, si se van recibiendo facturas, por supuesto que las pagaremos, pero una vez que se termine el proceso, pues habrá una adjudicación a la empresa correspondiente y ya no habrá, digamos, que esos informes por parte de la interventora. No tengo el recuerdo, si alguien lo sabe en concreto, pues agradecería, pero el decreto de puesta en marcha tanto de los pliegos como el proceso de contratación ha sido hace varias semanas. Si Gotzone o Chisun igual tienen más detalle, pues lo agradecería, pero yo ya sé que he firmado el decreto. Recordar, Noemí, que es un concurso que salió hace un tiempo, hubo un recurso al OAR y en el arbitraje se ha tenido que volver a repetir el concurso, todo el proceso está en marcha y en este sentido, a la hora de preparar el pliego había una serie de dificultades. Una a grandes rasgos era el convenio a aplicar, hubo negociaciones tanto con las trabajadoras como con los sindicatos, como con la empresa que está llevando, pues que ganó el último concurso. Eso ya se ha solventado porque legalmente el convenio, no hay convenio provincial ni a nivel autonómico, el convenio es el estatal. Se llegó a un acuerdo porque no cumplían el convenio estatal, tenían otra serie de convenios y se ha hecho un convenio de centro aquí en Hondarribia y eso da que la partida de ayuda domiciliaria, veréis en el presupuesto que ha sufrido un aumento cuantitativo y deriva de eso y en estos momentos ya se está publicando y yo me imagino que ya en breve, en un mes, en mes y medio, pues ya una vez que sigan los plazos, acaben los plazos, se presenten las empresas, se dictaminará y habrá ya una nueva empresa ya que gane el concurso y en ese sentido ya no volverá a haber más reparos en ese tema. ¿Algún otro más? Sí. Sí, Noemí.
Sí, brevemente. Había otro decreto, el 2619, en relación con una factura de 9.960 euros en relación a la celebración de las 7ª jornadas gastronómicas del año de otoño del año 2020. Y he mirado un poco por las redes sociales, por las noticias y demás, no he encontrado nada al respecto. No sé si se ha celebrado o no se ha celebrado. Sí. A ver, María. Ahí, Barcado. Sobre la subvención a la Asociación de Hostelería. Joder. Barcato, Noemí, ¿me puedes repetir otra vez la pregunta? Es que... Ay, sí, perdona. Sobre 7ª jornadas gastronómicas de otoño del año 2020. Se le concede, hay una factura de 9.960 euros y no sé, que me extraña porque me suelo fijar mucho en los temas de gastronomía y demás y no he encontrado ninguna publicación al respecto, pero que igual no, que no la he encontrado yo. No sé ahora cuál es el decreto, pero supongo que es el convenio que se realiza con la subvención de hostelería que organiza todos los años las jornadas, las cenas gastronómicas. Ellos presentaron en un principio pues, un proyecto de programación para todo el año y en ellas estaba la organización de estas jornadas. Y parte de esa, sobre todo de la comunicación de esas jornadas es lo que se financia a través de la subvención que recibe la asociación. Creo que iban a ser en noviembre a principios, creo que pudieron realizar solo 2 y bueno, pues supongo que cuando ya puedan el año que viene liquidar toda la subvención, pues traerán los gastos relacionados con esa actividad, que probablemente no será todo lo que presupuestaron a principio de año. Gracias. Bai, Igor. Bueno, ni nire aldetik hitza hartzen dut, bai alkateak eta bai Juan Marik esandakoari ez ditugula ikusiko etorkizunean horrelako erreparoak. Badaude, Klezerenak bezala 11 erreparo hilabetero etortzen direnak dekretu bitartez, horregatik uste dut bide hau baino beste bide batzuk izan beharko ditugula horrelako gobernu organoen kontrolak aurrez hitz egiteko eta bueno, Klezerena bezala HZ gizekimenak edo 11 hornitzaile daude urtetik urtera errepikatzen direnak. Banago oker 2008an iraungitako kontratuak ere badaude horrela hilabetero dekretu bidez adierazten direnak ezakordioak edo ni berriro proposameno, bueno, heltzen dut hitzari ez ditugula etorkizunean ikusiko horrelako dekretuak, baina bereziki eskertzen dut horrelako lanketa hau, gobernu organoen kontrola egiteko lanketa hau beste modu batera bideratuko bagenu, uste duelako bestela gatazkak edo hemen mahai gainean jartzea baino aurrez bideratzea egokia dela. Igor, ulertzen dut ja 4 ordu terdi ondoren nekia, baina niri iruditzen zait argi esan dutela ari ginen gaiakin etxez etxeko laguntzakin eta prozedura horrekin gauzatzen denian eta esleitzen denian kontratua gai horrekin etzela reparo gehiago egongo, eskerrik asko. Bai, nik ere eskartzen dut erantzuna eta nekea bai, baina ni badakizu kontratuen inguruko eztabaida honetan oso nekatuta nago noski. Ez gaurko 4 orduengatik, baizik urte guzti hauetan behin eta berriro mahai gainean dugun arazo horri irtenbiderik emateko gauza eskerelako. Urtetik urtera mahai gainean daukagun arazo berdina da, kontratazioaren inguruko iraungita dauden 11 kontratu hori ez gain, hilabetetik hilabetera erreparoak ikusteko ohitura ere badugulako eta ez gaurkoan, ez atzokoan, ez aurreko urtekoan. Aspalditik urteak dira, behintzat urtean behin egiten dugun irregulartasun horien eztabaidan botatzen dugula udalbatzan gaia, baina eta orain hilabetetik hilabetera dekretuen bitartez dugun gai bat da. Nik ez Klezerena. Gai honi buruz ari gara kontratazioaren inguruan.
eta dekretu horri helduta, galdera egin den dekretu horri helduta, kontratazioaren inguruko arazoa da azalarazten dena. Zerbitzu prestazio kontratuen inguruko kontratazioari buruz. Pertsonalarena ere badauzkagu lehen Josuk ere aipatu duen bezala, eta horren inguruan ere hitz egiteko 11 arrazoi baditugu. Gaurko 4 orduen nekeaz gain, urte luze hauetako ibilbidearen nekea sarituko naiz ni. Mila esker. Bueno, ondo iruditzen bali mazaizue, dekretuei buruz esandakoak gogoan hartuko ditugu eta horrela martxan jarriko dugu. Eta erreguta galderetara, ematen du ja pasain garela, baina, bueno, erreguta galderetara pasa horretik bain ere aldetik, informazio bat, atzo bertan sinatu nuen dekretu pare bat, eta orduan horren berri eman egin nuen. Bereziki, Madalengainko eskailera mekanikoen atal baten konponketa adjudikazio dekretu atzo sinatu nuen, eta baita ere igogailuaren konponketa egiteko adjudikazio dekretua sinatu nuen. Luzegi izan da, eta hemen adierazten dut, bai bat eta bai bestea, teknikoki, bereziki lehenengoak teknikoki zailtasun batzuek ditu, bigarrenak ere bai, diru kopurutan oso desberdinak dire, batek 80.000 euro eta besteak 28.000 uste dut, eta kontua da zailtasun administratiboak izan ditugula, ustez prozedura bat jarraitu behar genuen eta uste horretan geundenez bide bat jarraitu dugu, eta etzen bide zuzena, eta zentzu horretan foru aldundiak zentralizatua duen eta guk foru aldundiarekin hitzartua dugun kontratuen zentralizazio prozesu horren barrenen ezin genuen hemendik, etxebarrendik, esaten zen moduan egin, alegia kasu horretan 80.000 euroko kontratazio egiteko lizitazio ireki bat. Kontraesana sortarazten zuen, mantenuaz arduratzen den enpresaren jardunarekin. Orduan, denborak pasa da, eta beraz, alde horregatik saiatu gara bai izandakoaren berri eta bai irten bidearen berri ematen ahal izan dugun bezain pronto, eta orduan kontua da, orain egin dela kontratu marko horren barrenen, foru aldundiak eta Hondarribiko udalak kontratu marko horren barrenen, kontratu deribatu bat. Eta kontratu deribatu horren bidez, bai eskailera mekanikoen mantenuaz arduratzen den enpresa eta bai igogailoz arduratzen den enpresak konponketak egin ahal izango dituzte. Eta orduan aurre ikusita dago egindako aurretik, egindako lan guztietatik abilatuta, orain ja adjudikazio dekretu horren bidez kontratua sinatu ahal izango dugula, konpontzeko pieza guztiak eskatzeko eskaileren kasuan 2 hilabete beharko direla, ondo informatu baldin banaute, eta konponketak 5 hilabete iraungo duela. Eta igogailuaren kasuan, badirudi konponketak dituen ezaugarriengatik beste 2 hilabete beharko direla. Orduan, atzo goizean sinatu nituen adjudikazio dekretuak, ez nizuen bozeramalei deitu hori esateko, eta egoeraz baliatu nahi dut, informazio eskuratzeko, edo zuen esku jartzeko, eta gero ja polikiago hitz egin nahi baldin bada hitz egiteko. Minon, hemen denei esan nahi dizuet, alaxe adirazi dugula, eta hortik atzoko komunikazioa, eta gaur hemen esatia. Ez dakit erreguta galderarik baute dagoen. Bai, Noemi. Sí, Noemi. Hola, buenas. A ver, tenemos el tema, se ha hecho un registro en relación con la urbanización Jaizkibel, lo que es la urbanización del Golf,
han hecho 2 registros para pedir información al ayuntamiento, a los técnicos de urbanismo, a la policía local y demás, en relación a unas obras que se están acometiendo, unas obras para la instalación de una barrera y también para la colocación de cámaras de videovigilancia. Entonces, no sé si estáis al tanto, se han hecho 2 registros en el SAC y quieren saber pues, si estas obras tienen permiso de realización y si se han presentado los correspondientes avales. No te puedo contestar porque no lo sé, lo tengo que consultar y te contestaré, porque Vale, yo por lo gracias. menos no lo sé. Ya lo siento. No pasa nada. Y luego queríamos saber, en relación a Zaldunborda, si se está procediendo ya al sellado. En relación a Zaldunborda, lo que hay es ¿cómo se dice? Una licencia para dicho sellado, pero a mí no me consta. De acuerdo. No tengo más información. Vale, muchas gracias. Gracias. Bueno, ondo iduritzen bali mazaizue, azken hitza hartu nahi nuke, bueno, gu bezala zinegotzi urtetan, kasu honetan izan zen pertsona bati gorazarre egiteko, eta bere bidez, udaletxe honetatik, herri ordezkari garen, eta izan garenen, bueno, omenezko hitzak, ez? Ze egila da, ez dela askotan gure egiteko hau, zoritxarrez gure gizartean, oso ondo ikusitako eginkizuna, minon zorionez beti badaude ondarbitarrak prest herriko ordezkaritza eta nagusia den, nik esango nuke horrela, udaletxean parte hartzeko, ez? Hemen gaur egun deno gauden bezala, lehen ere beste asko izan dira. Eta orduan, gogorarazi nahi nituzke pertsonaie guztiak eta bereziki aipatu nahi nuke Florentxo Arrieta, bain zuzen ere hil berria delako eta 20 urtez zinegotzi izan zelako. Iduritzen zait, hemen bakoitzak gure ondarralea ekartzen dugula eta jartzen dugula eta gure ekarpena egiten dugula eta gure aurretik egin dutenen artean, atzo hil berria denez, nik uste dut bere omenezko hitzok esatea egokia litzatekela, ez? Gainera, herri ordezkari izateaz gain, beraz, 20 urtez zinegotzi izateaz gain, justu kultur, gizarte, auzo, eragileak aipatzen ditugu, goratzen ditugu, eta uste dut denok oso ondo ezagutzen genula, zenba lan egin duen, bereziki gaitzubilaren alde, baita bertsolaritzaren alde, herri kirolen alde, eta bar. Orduan, eraldetik familiari gure doluminak adieraztea, eta berarentzat gure oroitzapena. Ez dakit norbaitek zerbait esan nahi duen. Bai, Alderdi Sozialistaren aldetik ere, gure dolumina familiari, egia da, gogoratu honi buruz, nik ezagutu nuen, azkenengo 4 urteetan, 2007-an, 2011-ako tarteotan zinegotzi izan zen, eta ezagutu nuen, eta gure Alderdi Sozialistaren doluminak gure izenean. Bai, guga hotxan hitzu dalta aldetik eskertuko nuke hitz hauek, alkateak guztion, udalkide guztion izenean esan balitu. Guk ere bat egiten dugu doluminarekin noski, familiari helarazten dugu dolumina, eta eskerrona adirazi nahi dugu Florentxok kasu honetan beste 11 pertsonak, herriko pertsonek herriarentzat egindako lanean edo jardundako lanean egindako esfortzua eta dedikazioa eskertuz kasu honetan ere. Baina hori ulertzen dut guztion izenean egiten dela adierazpen hau eta horrela izate eskertuko genuke behintzat. Bai. Gatoz, noski. Baltaik ez, doluminak ere. Bai, oso ondo, eskerrik asko, eta
itxeko lan batekin, beste lan batekin ere banijua. Ez dugu datorren urteko udal batzen egutegia finkatu. Gure bozeramale bileran, laizter, pandemiaz segitu beharko dugu, dirudienez, inon beste eginkizun batzuk hartu ditugu, eta horien artean badago hori. Nik uste dut osasungarria dela urte bukaeran hori finkatzea, oraingoan niri bentsat pasa etzait pasa, inon beste gaietan ibilinez, eta orduan proposatzea izuet, bozeramalei orain abenduan ez palin bada, urtarrilean finkatzea, eta horrela gure artean ere denek ere jakitea nola joango zaigun. Mila esker guztiei, zaintzen jarraitu, bai zuen burua eta bai zuen ingurukoak, eta espero eta opadizuet bentsat egun zoriontsuak posible den neurrian. Lasaiak ere bai, eta elkarrekin jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrak ere. Esker, Agur, aio. Bai, berdin. Agur.